Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia gaztean. Arratsaldeon 6ak puntuan eta hementxe gaude Bilbotik, Kobetamenditik, Bilbao BBK Liveen bigarren eguna gaur ostirala uztailaren 11 eta atzo bezala hementxe gaude 2 orduz, saio itzel bat egiteko, hemen gertatzen den guztia zuei kontatzeko, bai irrati bidez, hau Gaztea irratien entzun dezakezuelako, baina baita ikusi ere, eta horretarako sartu zaitezkete YouTubeen, Gazteako gure YouTubeko kontuan, edota gaztea.eus atarian hor ere, hemen gertatzen den guztia entzun eta ikusiko duzuelako. Alain Perez naiz, arratsaldeon, ez nago bakarrik ze atzoko konpainia bera daukat eta 10eko konpainia gainera. Alde batetik, Maite Garmendi, arratsaldeon. Arratsaldeon zuek. Zer moduz, Mai? Ondo, gogoz, bigarren eguna gaurkua. Aje pixka bat? Bape. Ezer. Igual pixkan nekatuta, baina ajia bape. Esan barra daukagu gu ez ginela berandu arte egon, gaur lan egitea egokitu zaigulako eta bihar ere bai, beraz, gu saiatuko gara hola, parranda pixkat egiten, kontzertua ikusten, baina era berean kontrolatzen, zuekin batera hemen arratsaldero modu, ez dakit ikusgarri batean egoteko. Zukatik itzein, Alain. Andrea Aramburu, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zu zer modu zaude? Oso ondo, oso gogotsu, energiaz beteta, guaindik energiak irauten dit, biharko. Aterako galako pixkat, jaldauko goitzeko ordu bitan, hori ikusi barko dugu. Berehala hitz egingo dugu gaurko egitarauaren inguruan, baino azkar goazen atzoko errepaso txiki bat egitera, ze gu atzo egon ginen hemen jaialdian ikusi genuen, osteguna izateko jende asko zegoela, ez dut imaginatu nahi gaur edo bihar ze jendetza bilduko den hemen Kobetamendin, baina esan barra dago atzo flipatu genuela bereziki Jude Line artistaren kontzertuarekin. Justu kartelburu ziren Pulp taldekoak estenatoki nagusian egon zirelako, baino Repsol estenatokian justo dela sarreran dagoen estenatokian Jude Linek jotzen zuen gutxi gora bera ordu berean, eta ikaragarri izan zen ze jendetza mugitu zen Repsol gunera. Gu bi estenatoken erdin geren afaltzen, eta ikusten genuen nola joaten zen jendetza juntzan Jude Line ikustea, eta esan dezagun Repsol estenatoki dela tamaina... Ertaina, ez da oso txikixa bez, baina... Ertaina, bai, tamaina eskasa dauket Jude Line bezalako artista bat hartzeko. Eta gelditzu zan pixkat, esan dakoa, eskas, eta ez ginen kabitzen. Urren urteako, estenatoki nagusien jo beharko do, nik uste izan handiko artista bat dela, eta... Urtetik urtera eskalatzen joango da, ez? Eta estenatokiz haunditzen, ze ikusten da baita, publikoak eskatzen duela bere zuzeneko bat. Eta atzoko beste punto garrantzitsuenetariko bat izan zen Catriel eta Paco Amoroson kontzertua, Jofen kontzertuakin batera solapatzen ziala, eta horregon ginen gure artean bebai debatitzen, ia argentinarrak ikustera joan, edo gure Jofe ikustera joan. Nik argin neuken, baina zuek ibilitzen jaten hor. Baina etzen errexaz, egia da, Jofe, behin baino gehiagotan ikusi dugula, Catriel eta Paco Amoroso, nik behintzat ez ditut ikusi. Aizkenen Jofe ikustea juginen. Eta egia da, jende asko juntzala Jofe ikustea. Jofe bea pozez zoratzen zeon, eta guaintxe esan digu bere lankide batek edo esango dugu anek, guaindikan daola ametxetan bezala ezin dola sinistu atzo hainbeste jende gerturatzea bere gana, sekulako boloa eskaini zigun. Eta asko pozten gara, ze gure Jofe txikia pozik ikusita, gu ere pozik geratzen gara. Hori hola da. Gaur ostirala, atzoko aia pasata dago, gaur beste egun bat, kontzertuz gainezka, second round, eta gaurkoaren, esango dugu, laburpen txikitxo bat egingo dizuegula, gaur horrelako kontzertuak ikusiko eta entzungo ditugulako. Britaniarra uneotako artistarik prestigiotsuenetarikoa da, 3 Grammietara izendatu berri, plazerra da gaur Euskal Herrian izatea. Yuka izango dugu gaur Repsol eszenatokian ordu bial orden gutxitan eta argitzeko geratzen zaigun gauza bakarra da, ea izaro ere ikusteko aukera izango dugun.
Beren emanaldia eszenatoki nagusian eta ez da nola nahiko aukera horraritzea. Gainera, zer moduz joan zaion galdetzeko aukera izango dugu hementxe ordu erdi barru. Australiarraren eta bere bandaren karismaz eszenatoki nagusian gozatu izango dugu gaur 9:05 gutxitan. Punk rockeroa nahi baduzu, bertaratu! Gaurko izen handia bera nafarra da eta badakigu ziur zerbait berezia ikusiko dugula. Jaialdietako birarekin dabil buru belarri eta beste behin hementxe izango da BBK Live jaialdian. No busques a Maya en internet. Bueno, entzun duzu, horra errepaso txiki bat, gaur ikusiko dugun hortatik lagintxo bat, kontzertu pila bat daude, oso interesgarriak denak, eta egunero bezala eta urtero bezala tokatuko zaigu aukeraketa bat egitea, eta solapeak beti daude, beraz ikusiko dugu, gaur adibidez, egia da, Rei eta Rusowski ordu berean direla gutxi gora bera. Baina, guk ikusi izan dugu bere soinu proba. Ez dala gauza bera, baina, bueno, jungo gara Rei ikustea, eta Rusowski erdi ikusi deula esan dezakegulako. Hori da, bueno, Rusowskiren soinu probak ikusi ditugu eta entzun ditugu, beraz, bueno, nik uste dut aukeraketa izango dela Reiren alde, bereziki ez delako askotan etortzen hemen Euskal Herrira. Oingoz dabadaban edo beste salaren batian joko da benik Raiek, beraz... Tokatzen da. Gaur Rei ikustera goaz, nagusi estenatokin izango delako 11:20etan. Eta kasorekin batera egindako doinu hauek taularatuko ditu artistak, hau bere Prada izenekoa. Fancy couch and I can't see straight, I'ma stay, 22, I'm in Paris, baby, got strippers' tits in my face, Roll up in a Bentley, I'm a Christian, I'm Fendi, I'm a Prada, I already make that paper, I don't need to chase no clout, I ain't easy paper, don't let hate run in your mouth, I already make that paper, I don't need to chase no clout, I ain't easy paper, don't let hate run in your mouth. Ladies out for years, new drip on the way, Rap niggas still sad and bricks, half a cake on the way, Take a flight, you wanna take a lift, on the Molly man, he's on the way, I might take it a shot, I might take it a risk, it don't matter, baby, I'm straight, Feel like I'm in Prince's house, purple paint all on the walls, Sitting down on this fancy couch and I can't see straight, I'ma stay, 22, I'm in Paris, baby, got strippers' tits in my face, Roll up in a Bentley, I'm a Christian, I'm Fendi, I'm a Prada. Gaztea, Bilbao BBK Live jaialdia. Hementxe gaude, Bilbao BBK Liveen bigarren eguna ostiral honetan, uztailaren 11 gaur eta artista pila bat ditugu. Artista bereziak hemen Euskal Herrian inoiz izan ez ditugun artistak baita ere, eta tartean gaur izango dira San Miguel estenatokian Polo Anpanekoak. Nik ez ditut inoiz ikusi, baina gure lankide den Ibon Fernandezek esan zidan, uste dut Sonarren egon zirela. Nik ere ikusi. Zuk ikusi dituzu? Bai, aurreko udan, abuztun juginen brantz jaialdia
Bartzelona, eta, bueno, junintzen Dibleiz ikustea, baino eurak jotzen zuen, eta arratsalde alden izan zen, zogoragarri, jendetza, horba izola jendetza. Jende asko. Igual, 35 gradu, zenbat pertsona, 35.000 pertsona, bueno, sekulako bera itxezan, baina oso ondo pasaken du. Entzuleok, zuek ez baldin badakizue poloan pan zer den, agian kanta hau tokiren batean entzungo zenuten, ze super ezaguna da, eta hau, nik uste dut, juerga askotan entzun dela, igual, hola, bapatean pintxadetan jendeak jartzen duela. Bai, baita ere, eta di da, 2000 eta ezagize urteetan, 21 edo abesti honekin hasten genuen. Abesti honekin hasten zenuten di da, Zazpitan puntutan hau jartzen genuen. Bueno, etxeko kanta esango dugu orduan baita, goizeko gure irratsaioaren soinu banda izan zelako, eta nik uste dut, hau, noizbait txokoren batean, parrandaren batean, pintxadaren batean entzun duzuela. Anikuni polo ampan. Bueno, Apolo Ampan zer da hau, ze proiektu da hau, berak kontatuko diguz, bitxikeri batzuk ekarri dizkigu, talde hau gertuagotik ezagutzeko, eta hori Andreak daki, Andrea, konta iguzu, pixka. Bai, kaixo arratsaldeon, azalduko izuet Polo Ampan proiektua zer den. 2010ean jaspaldi, duela 15 urte sortu zen Polo Ego Ampan bikote frantziarra. Osatzen dute Polok eta Panek. Hau ezien, euren... Bere emenetako izena da? Ez, DJ izenak, hau ezien euren DJ izenak elkartu baino lehen, orduan elkartu zienen, zu Polo tani pan, Poloan pan. Aurrea, claro. Ez, euren izena die Paul Arman eta Alexandre Gingspan, bueno, oso zai da oskatzen. Pan, daka, abizenean pan daka. Oida, eta elkarrekin sortu zuten, Poloan plan, dupla frantsesa, dupla esan nahi nuna plana, eta zain bida. Aurten argitaratu dute 22 izeneko albume, eta nahiko bitxie da zergatik erabaki duten izendatzea euren albume 22. Zuek idazten mezu, bueno da, ordu bezala, gaueko 10 eta 22 izango bali bezala idazten da, albuman izena 22, 2 puntuak eta 22. Eta eurak sinesten dute, zenbakiek duten numerologiak zientzia horre dauken magian. Nik esan bierra dakaut, barkatu Andrea, 22 egisa gure kuadrian bebai, ez dakiz pasatzen dan, baina behin baino gehiagotan mobila edo erlojuan begiratu izan dugunean, eta ikusi izan dugunean 22 dirala, askotan pasau jako eta guk bebai sinisten dugu alako zorginkeri bat edo dauala. Ez dela kasualitatea, zenbaki hori ikusi duzula. Bueno, zenbaki hori otxaite zaie zenbaki ispiluak edo ispilu efektua itzen duten zenbakik. Eta, bueno, haiek horren magian sinistegue, eta horregatik erakizuten 22 izendatzea albume, daukie 22 izeneko beste kanta bat, baina bueno, hortan ez geha sartuko xetasun hoitan. Eta gainera, ispiluaren teoria honi lotuta, The Mirror izeneko kanta dago album hontan. Baita ere, behi da, kasualitatea. Eurek kanta asko dituzte, kanta oso ezberdinak, eta hau entzungo dugu baita gaur gauean Kanopi, o Kanope. À un point précis. Latitude 500, longitude 36. Au cœur de la forêt, à cet interstice. Dans ta tenue d'air verdoyante. Neri honek iradokitzen ditola, ez dakit, belardi batean etzanda egoteak, lasai, eta justu ordua da 12:30, hau da, ja... Gauerdi partia. Euren estilo kalare bilakare bat izan du. Aurretik ateratako albumak zien oso alaiek, kumbia eta igual Brasilgo eta Afrikako soinutxoekin, hori juntze baten oso besti udatiarrak ziren. Baina, 22 album nontan pixkat ilunera jo dute. Ilunxagoa da, esan dute organikoki ala eta zaiela, naturalki, eta, bueno, pixkat soinu ilunago da. Hori normal irutzen zait askotan, zuke album bat egiten duzu, zure bizitzako etapa batean zaudelako, hola sentitzen zarelako, eta hori ateratzen zaizulako, baten bizitza aldatzen zaizu, denoi aldatzen zaigun bezala, eta zure gustuak aldatzen dira, hasten zara experimentatzen, beste rollo batean zaude, eta zure musikan ere horrek eragin izan dezake. Bai, eta nik uste baita ere zerikusi handia daukela, sortze prozesua pandemi beten indizanak. Polo y pandemia.
pandemia. Pan hortik dator, pandemiatik eta ez abizenetik, bale. 6:15 hontan iritsi da, arratsaldeko lehendabiziko txistea, zorionak Maite. Bueno, hau euren kanopi edo kanope abestia, eta beste hau ere eurena da, Nana. Polo Anpan bikoa zuzenan ikusteko aukera izango dugu, eta eurako beto ezagutzen ari gara, edo batzuk agian lehendabizikoz ezagutzen, eta izen honen berri lehendabizikoz izaten. Gaur ze ikusiko dugu, oso estetika futurista dauken bikote bat taula gainean, bai bisualetan eta guzti, erabiltzen dituzte... Eta estetika ere oso etorkizuneko da futurista. Bai, oso, bueno... Biko Neutrex edo hola? Ez dakit zer da nori. Vengo del futuro. Neutrex, iragarkia, neska. Ezakit nola azaldu baino bai, oso iruditegi futurista daukie, baino soinu aldetik sintetizadore analogikoak erabiltzen dituzte, orduan. Zozea arraro da, ikustezuna da oso aurra beidako etorkizuneko zerbait, baino soinuk die instrumentu analogikotatik ateratako. Bueno, bukatzeko jarriko den kanta da Disco Nap izeneko kanta, zatikan eurentzat amets bat izan da metronomi taldeko Josep Montekin lanin alizatea. Pandemi garaian izan zen eta haiek bestia hau nabarmentzen dute beste abestien gainetik, orduan, hoxe jarriko dugu amaitzeko. Bueno, beraien kanta ezagunena Anikuni da, lehen entzun dugun hori, baina beste honekin bukatu nahi zuen Andreak, hau ere, espero dugu gaur taula gainean jotzea, eta hementxe jarriko dizuegu aurrerapen gisa. Bilbao de Kalaifera baldin bazatozte gaur, eta bidetik harrapatzen bazaituztegu, begira, motorrak berotzen joateko, eta ez bazatozte, gutxienez festivalaren edo jaialdiaren kutsu horrekin geratzeko baita, ez dagoelako bat ere, gaizki. Hauxe da, Disco Nap Polo Anpan gaur izango ditugu San Miguel eszenatokian 12:00 pasatxo direnean. My lover's got nobody, my love is out tonight. My lover's got nobody, that's right. She's gonna cut a rug up, she's making the next move. She's looking for somebody new.
Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean, irratian eta YouTubeen. Bueno, ez dakik ondo ze pasa den hor, baina nabaritu duzue gure jingela azkar doala, ez? Ukalonduakin jodotzazu igual. Ez dakit biderbido, zer jarri dute lekuren batean. Gaztea BBK Live jaialdia. Bueno, hemen dena badakizu oso azkar doala eta gure jingelak ere bai. 6:20 minutu dira, zuzenean gaude hemen Kobetamenditik, Bilbao BBK Liveen 2. eguna da gaurkoa. Eta kao, hasi dugu saioa, topera, super emozionatuta gauza pila batekin, gaurko agendarekin, baina ez dugu aipatu gaur, ekaitz elektriko bat espero dugula. Hau da, ez dakit oso ondo ze ordutan, ze atzo zen arratsaldeko 4etan. Gero atzeratu dute, ez dakit ze ordutara. Momentuz esan barra daukagu gu hemen Bilbon gaudela, eta hemen eguraldia eta ikusi eta nabaritu dezakegula. Lainotuta dago, fresko ere egiten hasi da. Bai, aize fina da biz. Nabaritzen da, baino momentuz ekaitz elektrikorik ez dugu izan. Bueno, zuek eositxuzu xira batzuk. Bai, esan barra daukagu guk xira erosi dugula. Bai, tutuki esplazeko xira erosi dugu. Bazar batetik, eta erosi dugu 1,85 euro balio zen xira bat. Ferminen bezala. Eta esan barra daukagu ez dugula merkeena erosi, ze Andrea tani pasagara bazarretik eta euro batekoa zeon. Bai ala. Esan diota lain, hombre, maitei euro batekoa ez erosi. Baina hori impermeablia da, seguro? Bueno, ez dakigu zer den. Zerbaitetarako balioko du eta zerbait egingo du. Beraz, gu bazpare, etorri gara, xira batekin prest, gaurko ekaitz elektriko posible horri aurre egiteko. Bueno, hori esan da, eta jakinda momentu zeuririk ez duela ari hemen Kobetamendin, Maite Garmendiarekin goaz, Maite Garmendia ekarri diguzu, zuk esan da, jolas moduko bat, ea jakingo dugu honekin, Andrea Aramburu eta ni, Alain Perez, kompatiblea garen horrelako jaialdi baterako. Bueno, igual bai. Alain, esan dozu moduan gaurkuan jolas batekin ator kompatibilidade testa ingo dotzuetelako, ze Andrea eta Alain. Zuen lehenengo alditxetakoa da jaialdi batera, elkarrekin etortzen zaretena. Lanean bai, lehen da biziko aldia Andrea Aramburu eta nik batera lan egiten duguna. Badakit oso eskertuta zaudela, baina bueno... Oso eskertuta nago, espero zure bai. Promozan. Baina, esan bierra dakau, Goierri Team. Goierri Team, egia da. Lehen da bizikoz Goierri Team batera lanean. Hora Goierri fagota. Bakizu bare kaza jaten nola, Alain. Bueno, hori... El que no botes un limaco debe ser. Hau, da broma interno bat gau. Goierri tarrek bakarrik ulertuko dutena, ze Andrea da behasaindarra, ni ordiziarra, eta bueno... Herri arteko pika. Hori da, herri arteko pike asko daude, alboko herriko pike asko ez. Bueno, behitxu, oin igual, kompatibilidade testo honekin bebai pikauta amaintxuko dozu. Agian, adizkidetasuna daiteke behasaindarren eta ordiziarren artean kompatibilidade test honi esker, edo ez. Bueno, behitxu, hamen ekarri ditut Gazteako webgunetik edo YouTubeetikan ikusten baldin mazabizte, etxian edo ez dakinun harrapatzen zaitxustekun, baina dazkau hamen makiltxo batzuk alako esku batzuekin, hola gorut seinalatzen duten atz batzuekin, eta dakau alde batetikan kolore gorrixa, izango zala nik galderia botatzen notenian, eta ez eskua baldin bada gorrixa. Ez da gorria. Atretzon ez neban topau berde kolorekuak, baina hori kolorekuak zaren, orduan hori zango da... Ez erreparatu koloren simbologiari... Hori da. Hau pentsatu duzu bakarrik YouTubeen eta gaztea.eusen ikusten dabil... Baina zuek esango dozue, bai. Bale, guk esango dugu. Ez bai gatoz bai. Bale, gorria da ez, horia da bai. Hori da. Berderik ez zegoelako, ulertzen dugu, ez? Ez que desmantelatzen dare dana. Bueno, igual da. Apuntatzen joango naiz bebai, zuek esaten dituzuen gero puntuak itxeko. Koreko test bat ingo dugu. Hori da, kore, superpop, bravoko test bat. Bueno, esan bian eban, amen aurrian jendetza mordua da biela pasatzen bai, eta berek bai parte hartzean nahi baldin bazeben, guai egongo zan, porque amenak hau gazteako mertxa bai, emoteko. Euskaldunen bat baldin badagoz, esan barra dago, nazioarteko pertsona asko ditugula. Venga, azkar. Bueno, azkara goiaz, lehenengo puntua izango zan. Naiz eta festivaletik berandu bajatu, goizian alarma jartzen dut gozaldu al izateko. 3, 2, 1, bai. Bida, gaur jarri dut alarma, bida, atzo iritsi nintzen hotelera ordu batak eta 20 minutu zirenean. Gaur, esan dut. Bueno, atzo esan nuen. 8 ordu logingo ditut. 9 eta 20etan jarriko dut alarma. Eta esnatu naiz justo alarmarekin ze loseko nengoen, beraz hori albiste positiboan eretzako. Bai, ni ordu bete behan dugu iritsi nintzen eta bajatu geha, eta earki gozaldu. Earki gozaldu dugu. Bazkaltzeko eta gozaltzeko kontuekin jarraituz, bigarren puntua izango zan, afaldu denbora galdu. 3, 2, 1...
Bai, nik bai. Atzo zen una faldu alain. Atzo zen una faldu. Baina horrek ez du esan nahi, afaldu denbora galduren aldekoa naizenik, ze nik uste dut zerbait jatea garrantzitsua dela, gero, kontzertuak klase ikusteko, parrana jarraitzeko. Zure ekonomik, uste balmaizu. Hori bai, ze esan barra dago, horrelako jaialdietan, merke ez dela, jatea, baina bai. Bueno, ba, hemen, desadostasunak apuntatzena, Hirugarrena, festivalian jantziko ditudan lukak egun batzuk lehenago pentsatzen ditut. 3, 2, 1. Baita, bai. Bai, batez lavadora jartzeko eta... Andrea, 3, 2, 1 esatu denean, altxa egin behar da, ez du balio gero pentsatzen, ikusi duzuni jarri duela. Ez ditxu baina lavadorak taula itxitxut, ba, gero momentun, arropa garbi eukializateko. Zune duzuna da... Elbiba dabil, ja pikatzen zauz. Zune duzuna da, Goierri team hau adiskidetzea, Beasain eta Ordizi adiskidetzea, hori da zure helburua. Bueno, ez daketolako necesidadi, baino. Venga, laugarrena, nire maleta motxilan konpit ampollas pakete bat sartzen dut beti. 3, 2, 1. Ez. Eta ze pasau da, Andrea? Bai, hankak minuta dauzketela. BBK Lifeko lurrek oso ezagite, regularra die eta menditsua da, eta gainera bai, batxe desente daude hor belarretan. Botazarra hauekin, baina bueno. Hori da, botekin ez etorri. Eta gainera, badakigu esgintze asko eta horrelakoak izan direla horrelako jaialdietan, eta batez ere Bilbao BBK Lifean. Venga, aurrera ingo dau, aurpegian brillantina gometxak jartzeak gustatzen zait. 3, 2, 1. Ez. 0. Hemen, enakan dudarik. 0,0. Beda, enaiko kompatible, Andrea eta ni. Azken aurrekua, Euskal Herrian ospatzen den festivala denez, beti eramaten dut aterki txiki bat nirekin. 3, 2, 1. Ez. Inoiz ez. Xira, aurten xira eta prebizio pixkatekin, aurrikuspen pixkatekin, egin dugulako erosketa hori, ze bestela hori ere ez, baino... Ni baneon prest, Andrea Aramburu prest. Bai, hau da nere riñonera, hemen kabitzen dela ure, eta hemen mitiko epotxikon gordetzen dan... Samarroitako bat. Baina oso erabilgarria eta gainera begira ze txiki eta ze eramangarri geratzen den. Beti prest. Bueno, eta azkenengoakin joango gara. Momentuz nola goaz, errepasoa. Errepasoa soia Afaldu denbora galdu ninde eukale, baina beste guztiko ondo. Beste guzti momentuz kompatible. Hori da. Eta azkena. Eta musikalki badago zerbait? Ez, musikalki ez. Porque badakit ez alain ez hor ezagutzen zaitxu ustet eta ez. Gaua heltzen denerako ez dut sekula jertxe bat hartzen eta gero kejatu egiten naiz. 3, 2, 1. Ez. Osea, ni ez. A ber, ez dut sekula hartzen, nik beti hartzen dut. Nik ez dut hartzen da gero kejatzen naiz. Hori da. Bale, horrez ez du bat egiten. Txaketa hartu, ez dut eraman txaketa egun guztin zehar, eta ia izepine da bile mengoran, aseke. Bueno, babaitu, esan aldou, zazpitxik bost, adosa hostela, beraz, superkompatible garela, eta batera pasadezakegula baita jaialdi hau, primeran. Hombre, bestek ez daukeu alain. Bueno, garrantzitsua hori bai, norekin zatozten horrelako jaialdi batera, ze konpainia oso garrantzitsua da, ze azkenean, egia da, festival batera bakarrik etor daitekela pertsona bat, hori egia da. Baino, konpainia honarekin baldin bat zatoz, disfrutatzeko askoz ere errazagoa eta politiagoa da, ez? Bueno, badakigu, Andrea eta ni kompatibleak garela. Musika gehiagorekin goaz, ze gaur amarretan, San Miguel eszenatokia zapalduko du, asko miresten dugun artista batek. Iruñeatik Bilbora, baina bera Bartzelonan bizi da, ez dakit nola egingo zuen krokis hori, baina gaur Bilbon izango dugu Amaia horrelako kantekin, hau bere MAPS. No busques Amaya en internet, es peor. Ese porro no me lo fumé, créetelo. No me llames cuando me veas en fotos de fiesta. Tú serías igual si tuvieras la vida esta. Si nos encontráramos con 24 años, nos confesaríamos en la cola del baño. Me harías una peca, te pondría pintalabios. MAPS. No busques Amaya en internet. Otra vez. Aunque no te escriba, estoy bien. Fíjate. Si nos encontráramos
besamos con 24 años. Nos confesaríamos en la cola del baño. Me harías una peca, te pondría pintalabios. M-A-P-S. M-A-P-S. Esos años no volverán nunca más. Date cuenta, mamá, que no vas a cambiarme. Sabes que ya tengo una edad, no lo hago tan mal. Estoy harta de justificarme. Esos años no volverán nunca más. Date cuenta, mamá, que no vas a cambiarme. Sabes que ya tengo una edad, no lo hago tan mal. Estoy harta de justificarme. Esos años no volverán nunca más. Date cuenta, mamá, que no vas a cambiarme. Sabes que ya tengo una edad, no lo hago tan mal. Estoy harta de justificarme. Esos años no volverán nunca más. Date cuenta, mamá, que no vas a cambiarme. Sabes que ya tengo una edad, no lo hago tan mal. Estoy harta de justificarme. No busques a Maya en internet. No busques a Maya en internet. No busques a Maya en internet. Gaztearen saio bereziak, egunero, Bilbao BBK Live jaialditik. Baina bueno. Hementxe gaude, eta ikuste duzu gure jingelak azkar jarraitze dutela. Andreak esan dit, konpontuta zegoela gure ordenagailuan azkartasun hori, baino ikusten dugu ezetz. Hemen atoda metxa goazela saio honetan, Bilbao BBK Liveen saio berezia, bigarren eguna, eta hementxe gabiltza gaurko artistekin gora eta bera, eta justu saio hasi aurretik izan gara gu estenatoki nagusian, berak zabaltzen zuelako aurten ez, gaurko egun honetan, estenatoki nagusia 5:30 hasita, eta bukatu du kontzertua, bukatu du emanaldia, eta hementxe da gurekin Xabi Ixasakara, arratsaldeon. Au, amen. Kaixo, zer moduz? Ondo. Asimileten dana apurtzu edo bai, no? Ja. Asimilaten zer? Gertatu dan dana. Ze gertatu da? Azken 3 egunek, basikamente esango nahuen. Atzo Baionan, ez da? Atzo Baionan eta asteazkenan San Ferminetan. Wow. San Ferminetan izan zinen baita, Osea, que hemen ez duzu txik egiten, denak txek eginda. Bai. Eta zer moduz joan da? Exito eta exito gaur bai. Gaur bai, exito. Nik jakin jot bebai gaur zelako... Estenatoki gainean, nik esango nuke oso ondo ikusi zaitugula. Egia da, ez dela ordu onena, jendea sartzen da bilelako ordu horretan, pixkanaka. Esan dezu Gabon eta atxaldeko 5:30 dizien da nire artean, bueno, hau da Iarriaren semea... Baina guz, nahi eta esan dut, bai. Bai, klaro. Zu gaueko azarelako. Bai, klaro. Esan dozu bai, siestaren ordua zala. Ez que siestan ordua da. Ni etxako ez. Hanentzako. Hane pentsako. Hane zure neskalagunarentzako. Bueno, ez dakitzu, gehiagotan izan dako azaren jaialdi honetan, publiko bezala etorri zaren askotan, lehen da biziko aldia, hemen jaialdian? Lehen da bizikoa, eta ez dakitze sentsazio jaialdi honek, zegia da, lekua ere berezia dela, ez da edozein jaialditan ikusten dugun leku bat, Kobeta mendi berezia da, mendi bezala. Ez que mendi bat da, no? Ez que ez, benetan, oza... Bai, mendi bat da. Ez ez zu ikusi jaialdie? Ez, benetan, oza... Salduko diago zer da hon, gutxi gora bera? Ba, ez dakit, oza, benetan, ez dakit, rollo, ez interesante, ez dakit ezer. Ezer, baina guneak eta ez dituzu kontrolatzen, edo informatu zara zerbait, ez? Ikusi otor, iruki gigante bat, eta zaot, atxotata egon da hor, eta zauzti, ez, eta hortik dani, bale, Ez, hori da sarrera, iruki hori da sarrera. Hori da sarrera. Eta hor da segurtasun balangilek eta guzti hori sartzea hemendik, eta hor da Repsol izeneko estenatoki bat. Rusowski gero handa. Gero hemen daude postutxok hor jateko ere bai, eta gero zuibilizan nagusian. San Miguel eszenario dau, justo menditxo honen atzen. Horre aritxuko da gaur, adibidez, Amaia, ez? Amaia, San Miguelen, Polo Anpan baita ere. Hoi dago horra anatzean. En plan, mendizekin bizuz pasa. Mendi txikitxo, bai, aldapaketa. Aldapa daude gehiago hemen, han justu laua da, zonalde hori, beraz ez dago arazori. Eta gero basoa bebai dakau, basoa dau super guai, gabian joateko. Gero dau, baita lasai estenatoki dela, basoa bezala baino lasaiagoa, eta karpa bat ere Euskaldunek atzoa itxuzien karpan. Adibidez, Eider, Reonzain karpan, eta baita Jofe. Tata denso. Tata ez, bai. Jofe. Jofe gontzen ere, baina tata etzen egon karpan. Baitere.
o ez, o nagusian zan. Bueno. Lanian genden, gu lanian genden, ez gu lanian genden, hemen, hori. A ber, gauza esango dizuet, hainbeste kontzertu daude, eta leku ezberdinetan denak ezin ditugula kontrolatu, hemen ez gara adituak ez da, hori garbi. Bueno, Xabi, itxi zenuen zure ilargiaren semea aro hori, sartu zara pixkat beste etapa batean, eta egia da, gu geratu garela zertxo bai flipatuta zure kanta berriarekin, ze, bueno, gaude nahiko engantzatuta ontara, Jepa izeneko kanta ontara. Kaixo, berandoan nago iristen, oraindik erdilotan naiz hasi mugitzen, ohitura onak ez dira inoiz hiltzen, amatxera deika eta nikaka egiten. Nik aitortuko egin zut, Xabi, entzun nuen lehendabiziko aldian, arraro egin zitzaidala esan nuen. Hau, isa sakara da, batean hola ze pasazio, ze egia da, badaukala, honi bintzat hartzen diot, el príncipe de Bel-Air kutsu bat. Badauka. Badakizu abestien? El príncipe de Bel-Air. A la oeste en Filadelfia crecía y vivía sin hacer mucho caso a la policía. Al barrio sin ganar ha sido porque por las noches me sacaba el graduado, cierto día. Bueno, o sea, influencia puntu bat izan ezake baita, ez? Bai. Bueno, egia da baita, ostra, egin duzun, orain arte egin duzun hortatik ezberdina dela, eta nik ez dakit, hau naita egindako zerbait den, bapaten atera zaizun zerbait den, edo zergatik estilo aldaketa hau. Ez que nik beti itxeotazik gauzek benetan natural, eta holan urten daz. Egiz edan haupe, hau abestizeko iztuten eta dana esan hauela, hau oso arraru esango da, eta gainera hau publikatzen gune egunien jentik esango da, what the fuck? Osan, hau se sabi ziten edo. Egiz edan bai, hori abestizeko izten ginen momentuen, esan hauela, igual hip-hop apurtzu edu tein buelta eta sustraitara, eta zu eta sakora desan nahi, ez da broma, ze 2019 zue jarri zuen nieleoko abestia en plan gaztean 2019, ni hasi nintzen 2016, datorren urtien 10 urte dut iteo. Osa, nau rollo Fermin Muguruza, fuerte, ja, amargarren urte hurrena, no sé. Hori ospatu beharko duzu, baita. Miratxo bati, nahitzaki horrekin, gutxiokin beste batzuk itxeue, badoa zela, ez doa zela, horrekin. Bueno, bai, nik esan hor joan hona zela, bai. Baina, egisa da, abesti honekin, naiz eta estilo aldaketa bat, nabarixa dan, gero ikusi zaitxugu oso aktiboa zarala, TikTok eta zure sare sozialetan, eta esan aldugu abesti hau bai pixka viralizau dala, ze Euskal Herriko gazte askok eta Euskal Herrikoak ez diranak hasi dira zure abesti hau erabiltzen. Zuretzako ze izan da hori ikustia? Ez bai, ez nahuen espero, oza, justo abesti honegaz nik, eta benetan dinot, hasi gara dizan, honek ez dako estrategiarik, ez marketingik, ez promorik, ze rapada hau nokingo dau trend viral bat TikToken honena. Eta nik ingo nauen tontoa nahitzen, ze tontoa nahitzen eta asko zaretan batez, ze holakoa nahi. Eta derpende ikusienan jentia zizala TikTokak itzen eta batez bai, ze komentarioatan... Hortan indoian gero. Claro, horre, fatxak sartuten diez, en plan, viva España, viva Franco, eta holako mobidak idazten, eta Euskaldunez sartuten diez, en plan de, no sé qué, eta... Horrek sortzen du baita movida pixkat. Berrize, abesti ondara hueltatuz, nik hartu nion Violadores del Verson kutsue, rollo sojaiek batzutan nola luzatzen dituen estribillok, edo nola maten dion beste entonazioa, nola jolasten don hori, gure, ezakit, itzen fonetikakin esaten da, horren kutsua hartu nion. Oso politxe, zorionak. Hau sartu zara eta funtzionatzen do, así que super guai. Gaur abesti hau jodezu, eske jun behar izanea, hasiera bakarrik ikusi, bai. Bueno, eta bideoklipa ere, ikaragarriaz, bapatean ikusi zaitugu, hor, uste dut, Bermeoko portuan dela, jende pila batekin hortze egontzen, deialdi bat jendea joateko, edo nola lortu zen duen publiko hori zure bideokliperako? Kriminala da hori. Nik eukinaban arazo bat, nire amakitzen daulan Bermeoko eskola baten. Eta bertako umiek eta entzuritze dozti asko, ez gara beti horako beti. Eta emin hauen Instagramen. Zein da asuntu, Instagramen umiek ez dago Instagram, berangura zuek bai. Orduan nik emin jauen Instagramen, bideoklipa, no seke, zuek etorri grabatzen, no seke, eta hartu zien hor, ez dut exageraten, 200 ume. Eta okizan duen, Katerin bet, 20 pertsonantzako, 30 gradu, maiatzan, umiek... Eta nien plan, eta gurasuek... Gaina begira lanak egiten baita hor, ez? Claro, hor, ane lagunduten, kamera, no seke, jende guztize, gurasuebe, venga, que mi creo se tiene que ir, eta nien, parkatu. Parkatu ekarri ezun, Ja, responsabilidade, movida matxuta, no seke, eta nien, bueno, chaval, bai. Eta, aparte, herrixan bebai, zelako harrera auki dau, hori, Bermioko portuan grabatze horrek? Ez que ni Bermiok... Kaka, ni itxago Bermioko. Bermioko gentia etxarto beti. Bai? Bai. Bai? Bai. Ni Bermioko beti txarto.
Broma da do, serio? Ez. Bai? Bai, ze Bermeon gente txarra dau, oso txarra, eta niri azikeran kaina asko sartu doztie, punkizek eta holan, bai. Nik beti ezagot, leku danatan ezagot beti bardine. Eze, karo, ni lehen ezagotena, ni 2000 hasi zen, 2000 nor zauen itzen musika urbanoa euskaraz autotuneakin. Ni beti burrukan hor, peleak, mobidek, osea, bai, benetan. Baina ez da aldatu herritarren pertzepzioa, zentzu hortan. Joder, guain punki horiek aitzen dute baita ere autotunea. Bai, oso arroati ez, orain, eta orain ez tozti esan nahi, erretute egon gara, ez. Ez dutzu ebarkamena eskatu ez ez. Gizonkeri asko badakizu. Testosteron alfaio. Bai. Hori gertatzen da. Bueno, eta kanta honekin orduan, eta estilo aldaketa honekin bide berri bat zabaldu nahi duzu, zein da zure intentzioa urrengo hilabetetarako edo? Ez que ni gudotatara album bet datorren urtien, ze 10. urte urrena eta horan gudot saldu, ze super guapo da, 10. urte urrena. Bai, esateko, ikusi duz azken 4-5 urtietan, COVID eta gero batez be, asako artiste sartu izela honek estilu jorratzen eta horan. Eta, ni 2000 nahu, eta guotein apurtzu bet rollo OG apurtzeten plan de esan, nik ja 10 urte daro eta zauitzen, egize da, azken 2 urtiek dizela igual geizen entzundazte zenak, eta igual estenan geizen oinarritu nahiela eta holan. Bai, osatakote iraia kama bidien nire zorizonak, hortik atakote epe txiki bet, lau abestina, dana hip-hop. Dana hip-hop, Bai, dana hip-hop. Bat movidero izango doz, en plan kaina sartu do jente askori, plan kritika apurtzat, eta beste bat bastante introspektibo eta katarsis. Eta kainero zatoz. Bai. Kainero dator Xabi Ixa Sakara, eta uda nola dator? Zure uda, esan nahi dute kontzertuan eman baituzu, lan egin behar duzu, oporrak, lasai, chill, zein da zure plana? Igual erretu izan nahien oin dela urte betez, esan nauen Datorren urtien ez totaz nahi hartun oporrak, pasa urtien juntzan nahien 3 aste balire, superondo, bale, cool, full turisteo, superondo dana, bai, klaro, uda guretzako, artistontzako, eta bada prime time. Momentu hona, bai. Hori gainera bebai, TikTokera hueltauta, ikusi neban, igotako bidixua, zuedan osagoste hor kalian edo porretan, eta ni artista moduan... Hori ikusi zue bai. Hombre, dana ikusi Maite da sareko arratoi bat, eta dena ikusten dut. Eta esaten, ni hemen nao nire musika ekoizten... Hori ikusi zue dizue. Hombre, ikusi dutela. Nire ondo tortzen zait Maite Garmendia, berak txibatzei dalako eta bidaltzizki dalako jakin beharreko gauza guztiak. Eta nik uste bai... Guenteratuta gaude horrela, Xabi. No, baina garrantzitsua dela bebai artista batek beran lana erakustia, sare sozialetan edo zein tokitzan esateko enabila ni hemen haciendo el longi, osea, lana itzen hau ala. Ez ez bukatu. Orduan, erratu zinen balia juten edo ez, edo aurtengo oporretako plana zein da? Ez dauzela oporrak, orduan kontzertu gehiago dauz, bai overbooking. Bueno, urrin edo, dana merkego dago, eta leku batzuetan guendik anona itzen da, así que... Ez que niri gustatzea, eta ondartza holan, eta Berlinera. Bueno, a ver, Berlinera ondo, bai, behitu hor... klubak ezagutzen. Edo, badaude herrialde batzuk, hemen hotz egiten duenean, han beroa egiten duena. Argentina eta holan. Argentina, Argentina ezin nahi juen. Bueno, baina hainbeste kontzertu inda, diru pixkate lortuko zu, ala? Ez gazartuko hor, jarri abesti. Ez gazartuko hor, bueno, Xabi Ixa Sakara, gozatu zure lehendabiziko esperientzia ontaz Bilbao BBK Liven, eskarrik asko gure negoteagatik eta gero ikusiko gara hortik, egongo garela gure bai. Fijo bai. Behatze, irratia entzuten zaudetenok, ez duzu ikusten, baina Xabi dauka irrifarre bat. Me irrifarre hola bihurri bat ikaragarria. Hombre, 2 egunta gero, tokaten daz ni, no? Tokatzen da. Gente wiki, zaperroita wiki, eta ni holan, moko pa. Gaurzu wiki. Xabi, disfrutatu. Eskerrik asko zeueri. Eskerrik asko. Eta Xabi Ixa Sakararen bakanta udatiarrenetariko bat honekin aurrera goaz eta gustora gaudegu berarekin eta zuekin baita ere. Berandu egin zait gaur ere, ez dakit ez da ze ordu den, baina dozertarako nago prest, berdin dio lekuak ordua edo egunak niretarrekin banago beste behin, gozatzea pekatu bat bada, preso joan beharko nintzateke jada. Egun batez aztu dramak, ta kontaizkida txiste txarrak, begi gorriekin noa beti, mundua konpontzen dut sofatik, rabak txokolatea bakardi, pozik nagorrekin bakarrik. Hau da gure sarma, bizitzartu patxadas, lainoekin gaude dantzan, hola ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko izea lagunen artean pare bat trago, hola ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko izea lagunen artean pare bat trago, errepidean kurba amaik gabeak,
Ta musika topera kotxean, burua leiotik ateratzean, sentitzen dut bizirik nagoela. Randame tikoekin, pasau gabetxetik, diru barik, baina pozik, gaude hain gutxirek. Elu txiki biltzean da konplazer txikia, biegunetan jarraian jartzen galtzerdi berdinak. Loretxo bat, belarrian, ta bizera atzerantz jarrita. Hau da gure sarma, bizitzartu patxadaz, lainoekin gaude dantzan. Hau da gure sarma, bizitzartu patxadaz, lainoekin gaude dantzan. Hola, ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itzazoko aizea lakunen artean pare bat trago. Hola, ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itzazoko aizea lakunen artean pare bat trago. Hola, ze gustora nago, gustora, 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 gustora nago. Original izazakara, jarriaren semea. Hementxe gaude, 6ak eta 56 minutu. Zuzenean Bilbao BBK Live jaialditik egon gara Ixa Sakararekin. Ze jatorra, ze tipo ona, eta bere gustora kanta entzun dugu. Eta zuzenean publiko arteragoaz. Guri gustatzen zaigulako baita, Bilbao BBK Liveen Kobetamendin publiko artean dugun jendea ikustea, ze look eramaten dituzten, ze ikustera datozen. Ia beren lehengo eguna dan, jadan bigarren eguna, ia ez gintzarik inditxusten edo ez, bebai? Bueno, espero ez, hori, ez dut esango hitza, baino... Ia xirarik ekarri duten bebai, ekizuen moduan, ekaitza iragarrita dau, eta jakare igartzen pixkat aizia. Ez dakigu iritsiko den edo ez, baina dakiguna da, lainoak gerturatzen ari direla, eta nabaritzen da, geroz eta grisago dugula zerua hemen Kobetamendin Bilbao BBK Liveen bigarren egun honetan. Bueno, publiko arteragoaz, zehortxe daukagu gure Andrea Aramburu lankidea, nabaritzen da ja, jendea sartu dela. Alde batetik bestera doia jendea, Kobetamendira. Eta Andrea hortxe daukagu publiko artean. Andrea Aramburu, arratsaldeon. Zer moduz? Primeran entzuten zaizu, zuk baita, gu. Indeu gauzatxo bat, saio hasi baino lehen, indeu errepaso txiki bat gaurko eskaletana, eta pentsatu deu, publikoa ateratzeko garaien, hau da, sekzio txiki hau itxako garaien, ez genula, famaturik edo elkarrizketatu nahi, eta atzo, gauza eren genuen da, famatu besteik ez genitxu topau. Operación Triunfo guztia. Bueno, gaur ere, kaixo, bikote. Nundi zatozte? Donostitik. Donostiatik? Andoaindik. Andoaindik, bai. Andoain eta Donostiatik. Ez que igual, batemati, entzuleren bati hau txau ezagunen gozaio, kaixo isia. Kaixo, txaldon. Nolatan zuek hemendik BBK Liveen, atzo ere torri zinela isiar? Bai, iruna pasatzea torriga, eta... Pozik, ni bereziki espreski atzoko eguna zanatzako oso kiuanuka zalea naiz, eta ura ikusi nahi nuen bai edo bai, eta gero plana genuen lagunok, 3 egunetarako etortzeko, eta tala etorri gara. Ze ondo, Isiar oreja dela, eta bere laguna edo berekin batera datorrena... Abizena bebai bota nahi gozu, Nahi duzuna. Izena gure da. Gure, ongi etorri hemen gazteara, gure saio bereziontara. Ondo ari zarete pasatzen, disfrutatzen, gaur ze ikusteko gogoz? Nik gaur, ne atzok aska hor neon kiuanukakin gaur, beraiek ze bio gaude, baina hor beste batzuk iesi egin dute, arrazoi guztiakin, eta gaur eraman nazaten utziko dut, gaur ez daukat nik galako... Egin dugu gaur kompatibilidade test bat jakiteko, ze oso garrantzitsua da norekin zatozen, eta ea pertsona hori kompatiblea den zurekin horrelako jaialdi baterako. Hori da, kontzertuak ikusteko orduan edo. Aurre ikusita daukazue, Gure, zuk ustezu Isiarrekin kompatiblea zehala? Guk errez konpondu genuen hori. Berak ostirala aukeratu zuen, nik igandea, batira, bonoa oso hartu eta gaur beste lagunek nahi zuten ikusteko. Eta dantzan egiteko, gaur dantza egiteko eguna. Bat jal zaleak zarete Isiar? Ni ez bereziki. Nire alabari gehiago gustatuko litzaioke agian, baina ni ez. Bueno, nik proposatuko dizuet ikusi ezakezuela adibidez Amaia. Amaia Iruñekoa da. Agertu zen Operación Triunfoko edizio batean ezagutzen duzu, ezta? Ona da.
Gustatzen zaizu bere musika? Iruditzen zait musiko moduan pasada badela, baina bere musika bereziki ez zait gehiegi gustatzen. Aiba. Bueno, hemen justu guztietarako. Bai, bueno. Zio ikaragarriak egiten ditu hori bai, onartzen diot, eta jo, ez gara joango bere kontzertura, goazelako, Obon Jaiar. Obon Jaiar. Eta dantza egitera. Eta ze orduk arte gehitzeko asmoa aukezue, gero basoatik pasako zeate? Ez aitortu. Ez daukagu inorri kontuik eman beharrik, orduan gogoak ematen digun guztia ingo dugu. Oso ondo esan da, karo baietz. Bai. Zuek hemendik ibiliko zarete? Gu ibiliko gara hemendik, bai. Baina baita pixkatatatzeko asma daukeu, bueno, eskerrik asko, gurekin bat itxagatik, eta oso ondo pasa, oso pozgarria da zuekin hemen topatzea, eta espero dut, gaurko gaue atzokoa bezain ona izatea. Kostako zaio, atzoko baitzela izan zelako, baina, bueno, saiatuko gara guk aukera guztiak zabalik. Gaur Second Round, topera, ondo pasa, bale? Agurko. Agur, Andrea. Eskerrik asko neskak, disfrutatu, agur. Be, Andrea hortxe dago, beraiekin izketan, despeditzen agurtzen, gau, eske hemen zuzenean ari gara, hau nabaritu egin behar da. Atzaldeko 6 eta 50 Ia maika minutu, bueno, hementxe gaude eta entzuten dira baita, ez dakit soinu probak ez dira izango, hau izango da zuzeneko musika momentu honetan. Jessica Pratt, astear da. Julieta Amaitxu da, San Miguel ez, Julieta astear da, bai. Den astear dago edo, ze? Edo ez dut ikusten piperrik bez. Bueno, hementxe gaudela, egitarauarekin, zuei ere pasako zaizue, bati baino gehiagori, etzaretela aklaratzen oraintzen dago, beste hau dago Nagusian, beste hau dago Repsolen, beste hau dago San Miguelen, bueno, besterik gabe. Musika garrantzitsua eta gaueko, edo beto esan da, goizeko ordubiak laurden gutxiagoan, Baiuka artista galiziarra izango da bertan, eta horrelako kanta espero dugu hau entzutea. Eta espero dugu, bera bebai etortzen da nolta gainera. Izaro euskalduna da, eta berarekin egin du Xorieri izeneko kanta hau, ea Izaro ere hurbiltzen den Kobetamendira, Bilbao Bebeka Laifera, horrelako pieza zuzenean eskaintzera. Guk eskertuko genuke, hori ordubiak laurden gutxiagoan Repsolen Baiuka izango dugulako entzungai. Xorieri mintzo zen errekari, Xorieri mintzo zen errekari, Xorieri mintzo zen xoro bat entzat zaukaten, Xorieri mintzo zen errekari, Xorieri mintzo zen errekari, Xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri eta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro bat entzat zaukaten. Ez dakigu Izaro ere
bertan izango dugun, estenatoki gainera igoko den Baiukaren kontzerturako goizeko ordubiak laurden gutxiagoan Repsol estenatokian. Eta oraintxe, ez dakite bukatu duen edo hortxe dabilen, baina 6 eta laurdenetan San Miguelen Julieta artista espero genuen. Kataluniatik datorren artista da bera eta gainera esan digute zerbait oso bitxia egin duela Maite Garmendia ez da, ala? Bai, ala da, gure lankide eta lagundan Julen Idigoraz, kontau dozku Julietan kontzertuan egondala, eta itxuria eszenatoki gainean zuaitz bat, ez dakit benetako zuaitz bazan. A ber, bestera konta ezala beak, emetxe hola. Nola ez izango benetako zuaitz bat, hementxe 20.000 zuaitz baldin baditu gutu eta mendin. A ber, Idigoraz. Julen Idigoraz, berak argitu dezala hau, hementxe daukagulako. Julen Idigoraz, ze gertatu da? A ber, segundutxo bat, hemen falta zegoela. A ber, arraparan sartu nahi zela bizka. Bai, lasai, hementxe gaude. Zer pasau da Julietan kontzertuan? Zuk ikusi duzu? Zuaitz bat zegoen, bueno, a ber, uste eta tretzoa dela, ez da benetako zuaitz bat. Zanet, ez da sustraiak dituen zuaitz bat. Bale. Kriston zuaitzarra eraman du, eta atera hor dantzariekin, kriston volumena oso ondo, zanet, aurrean gonden, eta batean gero zuaitzera ego da eta hor kanta bat egin du. Produkzio pila bat, zanet, giro pila bat, gero... Arnesakin igo da? Ez da arnesakin igo, baina... Tipa guai dago orduan. Bai, oso, eta gaina oso jatorra, esan du superpozik zegoen, eta oso naturala. Eta esan du gero, bueno, geldituko dela, zerbeza batzuk egiten, esan du. Hori da oso katalana. Claro, esatea, femunes birras. Femunes birras. Alain, eta zura. Ni Barcelonan ikasi nuen, universidadean. Bueno, Julen, eskerrik asko hori argitzea gatik. Maite, Julieta gaur izan dugula hemen. Bai, estilo pop elektronikua, reggaeton, house eta urbanu elementuekin naztuta, Frantziako zein Kataluniako impactuak aukiritzu beran musika, ze beran erreferente nagusiak Rosalia eta Angel, Bruselaseko pegatzen dio gustatze Angel, ze badauka, kutsua badauka. Angel da, Brussels jeten. Me encanta. Bueno, jakin bebai, Julietak ustaiaren 19 aurten Aitanaren telonera izango dela Barcelonako Estadio Olimpik aretuan, 78.000 pertsona baino gehiago espero dirazen kontzertu horretan, eta azkenean Julietak berak bebai esaten dau, nazio mailan presentzia sendotzeko aukera ezin hobia dala Aitanan telonera moduan ibiltzia. Bueno, telonera moduan ikusiko dugu Aitanaren kontzertuetan Julieta horrelako kanten egile hau bere lokura. Eta gaur izan dugu hemen Bilbao Liven San Miguel estenatokian horrelako kantak zuzenean taularatzen, eta badauka kanta bat oso ona Julietak, ze katalan ez da, Julieta, dala Full Romance, ezagutzen duzue kanta? Zazpietara bidean hementxe jarriko dizuegu. Ikaragarria bere Full Romance, Julieta fitxatu beharreko artista horietako bat, eta gaur batzuk aukera izan dute hemen ikusteko San Miguel estenatokian horrelako doinuak zuzenean egiten. Julieta gaurko artistetako bat Kobeta Mendin. Los labios se tocan y vuelvo a recordar que cuando te echo de menos
arratsaldeko 7 dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Kobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Hementxe gaude, 7 puntuan eta hementxe jarritzen dugu 2. egun honetan Bilbao BBK Live jaialdian Kobetamendin eta zuzenean gabiltza, hemen gertatzen den guztia zuei kontatzen. Gaur egitarau potoloa, ze artista ditugun, eta hementxe gabiltza ni Alain Perez, baita Maite Garmendia eta Andrea Aramburu. Aupa, Atxaldeon, aldatu da asko egualdie, Aldatzen ari da eta nabaritzen da, fresko. Bueno, hemen egia da, bunker batean gaudela gusartuta eta nahiko bero mantentzen dela hau, fokoak ditugu baita ere, baina hor kanpoan nabaritzen da haize gehiago dagoela eta laino gehiago. Baina, bueno, ez dakigu ekaitz elektriko hori, esan manun tropikala, ekaitz elektriko hori helduko den edo ez, esan digute aukerak daudela, baina, bera, esango dut. Ibon Fernandez eta uste dut Julen Idigora segon direla Arnaitzekin, Arnaitz da, Arnaitz Fernandez, eguraldia ematen duena teleberrin da. Naparra, argaltxu edana. Eta berak esan omen du, udako ekaitzekin gertatzen dela iritsi daitekela, hau da, emanda baldin badago, iritsi daitekela ekaitz elektriko hori, baina gertalitekela baita ez errez pasatzea. Osea, esan du ez errez. Bueno, ez, baina igual, negu partean ekaitz elektriko bat emanda baldin badago hori gertatzen da. Bale, hori genekien. Udan, aukerak daudela gertatzeko edo ez gehiago, ez? Ni igual txugetzen baina bueno. Gu ez garela eguraldi adituak, baina bueno, gaur interesatzen zaigu bereziki eguraldia, kontzertuak daudelako eta hemen geratu nahi dugulako, gero. Bueno, 7 eta 2 minutu dira eta lehen egin dugu errepaso txiki bat, gaurko kartelaren errepaso txiki bat, baina horrelako artistak entzun eta ikusiko ditugu gaur taula gainean. Rusowski gaur egungo musika espainiarraren figura garrantzitsuenetarikoa da. Madrildarrak zerezan asko emongo du gaur gabeko 11:30 Repsol eszenatokian. Eszenatokian aldiz, gaueko 10:04 Afrobeat, soul eta elektronikaz gozatzeko aukera emango digu Obon Yayar, artista nigeriarrak. Polo Anpan bikoteak elektropopak gurera ekarriko du gauerdiko ordu batak 25 gutxitan San Miguel Oltzara gerturatu erritmo tropikal eta melodia nostalgikoen bila basabiltza. Hasiko dira San Migueleko Oltza gainean Belfasteko irukua Nikap Europako hip-hop eszenako proposamen ausartenetako bat. Eta bukatzeko Kataluniako erregina gurian lur hartu dau bat Gial gaur gaueko ordubiako gehi gutxitan eszenatoki nagusian bere zain egongo gara. Ei!
Bueno, ikusi duzue, entzun duzue, gaur, egitarau potoloa ze artistak dauden. Egia da, nikap Irlandarrak uste dut direla, hau ikusteko gogoz nagoela, 8:00 da justu saioa bukatzen dugunen, agian ematen digu denbora, ez? Bai, ikusiko dugu. Ikusteko gutxinez abestitxo batzuk, edo nola egiten duten. Ikusteko zer rollo duten, bai, ze uste dut indar asko duten hirukotia da. Oso artista politiko die, ikus dezagun, gaur ze pasatzen den hemen BBK Lifeen. Bueno, hau entzun dezakezue Gazte irratian, hau da, betiko irrati klasikoan FM-en entzun dezakezue baita online, baina garrantzitsua hau ikusi daitekela baita, YouTubeen, Gazteako YouTubeko kanalean, baita gaztea.eus atarian ere, super guapo etorri garelako gaur, bai Maite, bai Andrea eta baita ni ere, eta hori ikusteko, sartu sarean, gaur ere. Lukak ja pentsatuta dauzkagu 3 egunetarako, beraz, zuek lasai. Bueno, eta esan dugu, gaur Rusowski izango dela Repsol estenatokian, ze gaur Repsolen esaten dugu. Ja, emoten dago gasolineran dagoela. Gasolindegi batean pentsatuko dute dela. Ez, Repsol estenatokian, justu sarreran, sartu eta eskubitara Rusowski 11:00 eta niretzako udako kanta hau da, jakin dezazuela. Bere Malibu izenekoa da, Temardo Galanta. Hementxe daukazue entzun gai ikastean.
lo egiteko lekua. Ze, claro, hemen xoxak baldin badituzu eta aurre ikuspen desenterekin hartu baldin baduzu hotelen bat edo ez dakit ostaturen bat, bagian lo egitea erresa da zuretzat, baina oso ohikoa da baita musika jaialdi batean kanpinean lo egin behar izatea. Kanpinean pasatzea gau batez, askotan 3 gauak izaten dira. Eta hortan aditua, askotan lo egin duelako kanpin batean, hori da Andrea Aramburu. Kaixo. Andrea, kanpinen erregina esango dugu zarela. Bueno, a ver, zuekin alderatuta bai, baina bestela, bueno, bai, kanpinen erregina naiz. Eta horregatik ekarrizkizuet, kanpin baten bizirauteko 5 aholku. Oso ondo. Vale, oso, kanpin batean pasatzen... da biziraun. Ja, bai, ez da besteik. Gauza dan bezala, kanpin bat ez da munduko gauzarik erosoena, hori hola da. Kriston, zela da, euskixa itxen baldin badotzu, hori da efekto invernadero, almeniako invernaderoa, baina bero gehiago itxen dau. Eta euritxa itxen baldin badotzu... Dena dira desabantaiak. Bueno, edo ez. Baina oso ondo pasatzen da. Ze garrantzitsua da baita, kanpin batean jende gazte asko egoten dela eta hor roito dagoela. Bueno, Andrea, kanpin batean bizirauteko gomendiotxo batzuk. Vale, 5 aholku ekarriko izkizue. Lehena biziko nizena da ikuspegia zabaldu. Jazta, bia puntu hori da. Ezen ez oaztu, kanpin baten zaude eta hor pasar dituzu gutxienez 3 gau. Ez da besteik, honen beste ez beda, oinarrizko gauzak soili dituzu eta izango itxuzu. Zera, superriketa ez da izaten kanpinetan, igo dezuna daukezu. Garrantzitsua da, dena ondo aurre ikustea eta bai jan behar duzuna, gainean eraman behar duzuna, hori dena aurretik ondo txekeatzea. Gero, behin igota ez daukazulako aukerarik. Ja bertan zaudela, lehen bailen oitxu, zure baliabide eskasoita, zera hoi joki behazu. Eta pizka superviventes, lehen da biziko momentutik ez jarri mutur luze, zeratik amestela jai dezu. Eta garrantzitsua da baita, kanpinera doan jende askok, normalean, xoxe asko ez dituela izaten, xautzeko jaialdian, ordu... Bueno, hori ez dakizu. Bueno, hori ez dakigu. Hola gehiago esperientzia. Baina esan nahi dudana da, zu kanpinera baldin bazoaz, eta janariaz baduzu ondo aurre ikusten, eta gero, jaialdiko postuetan jan behar baldin baduzu, hori ja sekulako dirutza dela, hori da, hori esan dut. Hori ez jartzeko mutur luze eta, bueno, saiatu, positibismoz hartzen erronka berri hori, Irrifarre batekin joan kanpinera. Eta horren ordez saiatu, gauza positibo pentsatzen, jendea alde dezula, mundu guzti egundala horta festaz gozatzea, bertara jundala festaz gozatzea, igual ligatuko ezu, igual ez aukezu ligatzeko nahirik edo behar, lagunek egingo dituzu, eta helburu danana dala ondo pasatzea. Listo, bigarren nahi otxin diot, itzalguneak gure lagunak dira. Ostra. Baina ematen du, Andrea, zure izenburuak dira Eusko Jaurlaritzako testuen izenburuak, neska? Osea, ze izenburu dira hauek? Bestu nere tartea, itzen egin almazate, zatik hau da zerbitzu publikoa. Ordu nahi izena? Itzalguneak gure lagunak dira. Eguzki oso goiz ateratzen da urteko sasoi hontan, orduan, azkar ibili behar raukezu, atera kanpinen dati besteik ez dezu, beste alternatibaik ez dezu izango. Esnatu gozateko zu, atako zea, hartu toaia bat eta jun zuaitz baten itzalpea. Eta saiatu loitzen, goizeko 8-tatik, 11 eta errezatu haize pixkat egoteko ordu hortan. Azti, hemengo kanpinen kaparrak daudelako. Kaparrak taldea? Kaparrak, vale. Bai. Bueno. Letrerotan da jartzeu, kaparrak daudela, eta kontuz belar luzekin eta guzti hori, baina, bueno. Ematen du bromatan esan du bala, baina serio esan dut, Osea, galera serio da zen. DJ-a dare, hori oso divertigarria da, bai, unen zehar, DJ-a dare, esnatzen juteko, eitzen dute yoga. Osea, orduan, lo elegitea erresa ez da. Ez da erresa, baina... Ezin duzu lo egin gauez. Gero, egunean zehar, bilatu behar duzu itzal bat, baina gero dauzkazu DJ-ak. Kaparrak bai. Lotzi ordutan egiten da kanpinean. Bueno, a ber, hirugarren nahi, deitxu diot, silla eta oskailua 2 puntu, dupla perfektua. Vale. Hoi behar da, hoi ezinbestekoa da benetan, igual koltsoi baino garrantzitsuagoa da silla. Bakizu zenbat ordu pase barra itxuzun hor, jende asnatu bitarte, gozaldu bitarten denboa egin barra aukezu, zatekan jaialdi ez da atxaldeko 5 arte zabaltzen. Ordu, nuna marza eseita. Lurren, getxuko zaizu ipurdie, pixka gorra esango du. Karpeta baten moduan. Esan biharra dakat, atzo lagun batzuekin elkartu nintzala, eta autobusetik bajatzerakuan,
konturatu zan beretako bat, batemateke autobusian esterila lapurtu zotzala. Orduan mesedez, zuen gauzak bebai pixkat begitxakin euki eta lapurretak hemen ez ditugu nahi, Ez lapurtzeko. Gainera esterila, osea, pasaubia da bela 3 gaba. Hori oso kutrea da, esterila bat lapurtzea oso gauza kutrea da, gauza dian bezala. Laugarren nahi deitzu diot, linterna edo argiren bat eraman, hau ez da instituzionala, ez? Andrea, pentsatzen egon errima guapo bat egon Segurazki mugikorreko baterik gabe gelditzuko zea eta etxea egun argiz izan aurretik. Bueltatzea almazea danangoa oso ilun. Orduan behar dezu linterna bat, zeatekan kanpin da keltzen die belarretan hiltzen moduko batzuk. Eta orduan getxeia sokapila bat hor, eta zujute zea, pixka... Andrea, eta hori da arriskutsua. Andrea, jarria zotzazu punto neri frontala buruan eta ibili munduan. Ai, ze politxe guantxe jarriko jo. Frontala buruan eta ibili munduan, politxa da. Frontala, bueno, jarriko dut. Vale. Eta azkenekoi, txain diot, toaita guztik eraman. Dutxak izateie, baina batzutan... Txinez eguneko bat, Andrea. Bai, osa, bai broma da, eraman toaita... Txinez eguneko bat, Andrea. Bai, osa, bai broma da, eraman toaita batzuk oso praktikoi, benetan. Eskuzik itzaituzula garbitzitzuzu, aurpegi, zerdi, ezak izer. Eta listo, hankak...
hementxe jarraitzen dugu Bilbao BBK Live jaialdiaren bigarren eguna eta 6etan hasi gara gusaio egiten, 8ak arte egongo gara, gero 8etatik aurrera hemen gertatzen den guztia kontatuko dizute baita Ibon Fernandez, Sara Alonso eta Julen Idigolasek, beraz ez galdu egun hauetan gaztea dago topera musikarekin eta hemen Bilbao BBK Liveen gertatzen den guztiarekin. Gu ez gara superadituak horrelako jaialdi baten, etorri gara behin baino gehiagotan, baina hemen dago jendea urtero utxik egiten ez duena eta gainera urtero ikusten duguna lukazo batzuekin. Hoiek ere hemen nahi ditugu gure setean kontatzeko ze asmo duten, nola etorri diren, ze ikusiko duten, hori dena kontatzera etorri dira eta hementxe dauzkagu gure setean Beñaturi Betxebarria Euskoboi eta Jone Arriola, arratsaldeon bikote. Arratsaldeon! Bueno, izan da, ia milagro bat, Jone hona iristea, izan da apur bat, ume bat lehenabiziko aldiz jostaioen da baten, hemen Anila Orfanita, eramaten zu jostaioen da lehenabiziko aldiz, eta hor galduta dabil marabillada demora guztien. Baina, zure lehendabiziko aldia da hemen? Lehengo aldixa, gainera esan beharra daukat, gaur gaizkin dutela lo, udalekuetara jute, umetan, udalekuetara jun baino aurreko gabian zaudela denbora osoa como tensa, nerviosa, nere gaua hola izan da. Eta atzo zinen etorri? Ez, gaur lehengo guna. Beraz ara, esango dugu, hasi berria olako jaialdi batean, primeriza, Bilbao BBK Live. Naritzen da, oain langabezion dagoela, Onkide zenbat ordu bueltak emateko. Egisa da, naiz barra jubilada, barra langabezian. Eta beti divorciada. Egin dut super salmenta honez esan dut. Honak hartzen ditugu urtero etortzen diren pertsonak, eta justu Jone ez da sekula hemen egon, lehen da biziko aldia, baino Beñat zurea, bai. Hau dela nire laugarren urtea, uste. Beñat, kontatu jozu, Joneiz. Galdera bat, Beñaten dako, aurretik, nun dau zure cowboy sombreroa? Nun dau? Galdera superrona. Kontua da ikusi dela euria egin behar duela. Eta beste guztia berdintzai mis camiseta mojado, berdintzai guztia, baino sombreroa ez dut busti. Intocable. Ja, ze materialekoa da? Ui, del bueno, hace galdera. Ona, garestia. Zagan republikano eta guzti. Kendu beharko duzu Euskoboi izen artistiko hori? Bale, gaurzuek eman izena, zein da gaur izena. Zera, el internado Laguna Negra. Gaur da, bastante... Pizka bai, soy la chica de la escuela. Komunetako fantasma, mamua. Pizka da banda del patio. Beñat, esan barrizun, Jonei kontatzeko, zertan nolako dan BBK Live jaialdi, osea, zertan datzan, segune ditxun edo zerbait. Ze kontatuko zenioke inoiz honestan bati? Venga, kontau. Jo, nik uste nire gauza favoritoa beti da jutea ikustea como artista batzuk munduan zehar ezagunagoa diela, dibez, iaz nik Shaigel ikusi nuen, maite du Shaigel, baina karo hemen, ez daka publiko berbera. Horren aprobetxoratu behar dezu artistauek ikusteko, porque zedate, 4 pertsona eta ventiladore bat. Eta horrekin ja egiten zu kontzertu osoa, eta bida nire favoritoa. Baina, ala ere, estenatoki asko, giro asko, eta jende asko, hau ere mentalizatu behartzea, porque ilusia okatzu jende asko ikusteko, zuek, maite zaituzte dela, baina gero beste batzuk ere topo ingo duzu haiekin, eta, bueno, pues eman beharko besarka bat. Baina politia da, baina aldi berean batzuetan, ez da zertxo baita gobiantea esan dut. Ez da iristen puntu bat nun nazkatzen zaren, ja, jende ezaguna ikustez nahi duzulako pixkat zure rolora joan eta ez dakit, musikaz disfrutatu edo beste rollo baten egon? Batez ere taldetan zoazenean, eta gero bakoitza dauzkala egunak eta separatzen zarete eta honak. Nik uste dut hori dela okerrena, jendeari edo bintzat zure lagunei itxoitea, hitz egiten dabiltzan bitartean beste batzu. Edo bate pixaura daukela, beste barran eskatu nahi dola, beste batek agurtu dola ezakin hor, guau. Eta genitzen tiesa atzia, nola? Nik oso no galdetu, ze hitzen duzue ez galtzeko zeni iritsi gera, eta esan dut, eskatuko de zerbeza bat eta txixa ingo dut, junez txixa itxera eta jagaldu naiz. Porque jende hau, Beñat oso altua da, baina abandona bin naute. Eta nila nintzen umia galduta, supermerkauan bezala galduta. Atzo gabian, esan ginuan, batzuk nahi zutela joatia Pako eta Katriel Amoroso ikustera eta beste batzuk Jofera. Jarri ginuan checkpoint moduan edo, bueno, punto de encuentro, Johnny Walkerren figura zan. Bueno, monigote bat zauan hor, eta esan ginuan galtza maldin bagara, 10-15 minututan amen elkartzen gara. Garai batean gazteak izaten zuen midpoint bat, eta jende asko batzen zen gaztearen midpointean, baina hori kendu zuten oso gaizki, Mikel Unamuno gure nagusia, gure jefe ordi baldin badabil, Mikel Unamuno datorren urterako nahi dugu gaztean midpoint bat jendea elkartzeko beste. Gaur, ze ikusi nahi zuen gaur? Zegu hain lagun bat hemen Galiziako folklore
folkloriko batekin, Ahorentxe bertan. Bai, Carlos Areces. Carlos Ares. Carlos Ares. Carlos Ares. Menos divertida, Carlos Areces baino. Baina, gaur adibidez, ezkia izango arraroak eta zenbaigu Amaia ikusiko dugula. Badial. Bai. Ez que nire egisa zan da, festivaletan naiz orokorrian primeriza. Zen ibu mugitzen naiz EHZ, Atortxu, herrikoak. Oso etxekoak. Oso etxekoak. Eta karo, ni, nahu pixkaz marabillada, de repente gaur Badial ikusiko dut, Amaia ikusiko dut, Bixar, Kylie Minogue. Bueno, es que en plan, es que claro. Claro, es muy fuerte. Behar dudana da, Jone Arriola, Kylie Minogue dantzatzen. Ze gaina badakit, abesti guztiekin sorpresara emango duela, eta horrek etatzen da Kylie Minoguekin, ze abesti asko ditu formatua, baina oain etzea gora. Dantza. It's in your eyes. Aizu, barkando ez que nilotzea baten dira. Ez que baita jarri dugu hemen, erronka bat, Jone Arriola bapatean. Claro, ez que nilotzea baten dira, bai. Bueno, orduan, egia da, gaueko edo behintzat izen nagusiak izango direla Batgial, Amaia, hauek ikusiko dituzue, izen txikiagoak edo zerbait bereziagoak ere badituzue, Beñaturi Betxebarria ari da edalontzia ikusten. Dakat lehorra. Berezak daukat Rusowski, nik daukat gogo pila bat Rusowski ikusteko. Rusowski ikusi soinu probetan. Bueno, txikiagoa. Bai. Julieta baino dakalako besti bat Julieta. Pelena Pasada, Cariz. Eta isa zakara, ez que Hori bai, pasada baita. Eta urten erbekatu mirua, eta atzezin nintzen atorrita. Nik eman duzuetan bat. Posterita noinik, estoy de siesta, bai. Bederatzea boskutxitan, estenatoke handin, Emil and the Sniffers. Hori zautzen. Kriston, kaina oketipak. Gitarrita, baina gitarrita, punk. De la Fuente. Ez da gitarrita. Da punkie. Da punkian txarrak dira. Eta gero, emakume dionak. festivaletan bai, musikaz aparte bai ikusten dugu jendia beran outfitak eta erakusteko toki ona dala. Bueno. Fitxau dituzue outfit batzuk, ja. Ondik ez. Este krisia bizi izan dugun gaur. Bizi izan dugu. Ja, iritsi da puntu bat konfiantzazkoa, egon gala biak como arropa kentzen eta jartzen aliberen gaina. Ez, oain nahi begiratu. Biluztu gera, bat abestian aurrian, eta... Bai, banetik, kanpotik, dena fuera. Bai. Garrantzitsuagoa zan hori, zuen intimidadea baino. Gaina pentsatu dugu, gaur jarri behar da esfortzu guztia, ze gaur ingo duzu topo gure kasuan, gaur dagoen eleziko eguna. Claro, gaur izan behar da impactua, ez? Gaur da, lehengo aliz zapalduko, bueno, nire kaso lehengo aliz literal, zapalduko dugu hau, orduan jendeak ikusiko gaitxu gaur lehengo aliz, orduan da impresioa. Lehengo impresioa garrantzitsuena. Claro, Bixar berriz bueltauko gera, Bixar jendeak ja ikusi gaitxu. Baina, igual da, baina gaur... Nik gaur ikusi eta atzo ikusi genuen jende asko, osea, pertsona identifikatu ditut, atzo ura zeon, beste are bai. Nik ikusi zure lagun berri hau nola ditzen da, Martin. Martin, oain ikusi berri dugu zagon folkloriko hau ikusten. Atzo gotzen Andrea gure lankidea, Martin Urrutiarekin eta deitu zion Martin denbora guztian, eta berak garbi utzi zuen Martin zela aspalditik, baina bueno. Txanklak ez, txanklak bukau da, txanklak padaz fetitxistas. Baina hori da oso fuertiako betamendira etortzia txankletetan. Oso trata, Ez gaur txop-txop asko gongo da, Gaur txop-txop. Ekarri dut zuen xira, edo aterri nik bai. Haizue, eta bikote, badakizue dagoela gero, egoten direla postu asko merchandising-a dutenak. Eta ez dakit daukazuen nola mertxeen bat, edo behintzat zerbait, jaialdi batean nahiko zenutena izan. Hau da, badibidez gazteak aurten atera ditu, hemen justu ez dauzkagu, behar ditugunean ez dauzkagu galtzerdi batzuk. Eta dauzkagu baita belarrietako kapoi batzuk. Belarrietako dira. Wow! Ekarri hona mentxe. Ez que esan dut tapatu. Erakusteko. Planoan sartu. Zeruziak. Wow, increíble. Distirakin. Vale, ikusten dira horre. Planoan. Eta tapoiek. Ba, oso honak. Tapoiek bere kutsatxokin. Oso honak dira, Bai, eta ez zarete konturatu, ez dakizue, jaialdi batean, kontzertu bat dagoen bitartean, hitz egiten duzunean, zure ahotsaren tonu bikoitza jartze duzula, volumen bikoitza, eta bukatze duzula estarriarekin erabat urratuta eta gaizki. Orduan, oso ondo etortzen dira tapoiak ze hitz egiten duzu zure volumen normalean. Vale, baina entzuten zaituzte? Bai. Bai, entzuten da. Bai, entzuten da, seguro. Bai, nik askotan guri esan digute. Hotxa urratzen dut aldiro. Eta esango, kontzertu baten erdien, maitiz, esan beharra dakazuna ez dain interesantea. Atzo pasau jakon Jude Lainen. Txisme ez daino izan ona. Jude Lainen jendea zebien itzaiten
Pila bat, esan haitzen. Ondo dago hitz egitea, baina kontzertu baten lehendabiziko lerroetara joaten baldin bazara, ostra, ez pasa kontzertu guztia izketan, ze ezin dugu ez errentzun, orduan, hitz egiteko, joan pixka bat, atzerago, eta hitz egin justu Kobeta Mendin belardiak daude barra. Beraz, ostra, mesedez hori egintzazue. Jun lasai txokora, Oida, nik pasana etorti. Lasai txokora. Bueno, gero beste abisu bat. Jatekoa, merke ez dago. Bueno, es que ojo. Etorri gea superpresos, gea dibortziada batzuk. Etorri gea tortilla bokatarekin. Oso ondo. Eta Andreari idatzi diot, bialioto diot, esan ez, Andrea, zuk eukiko duzu bip pasea zeo zer kentzen badigute bokata, sartu alezakegu zure, eta ziteran zu. Es que beñaten amak bere esfortzu eta, karo, maitasun guztisakin indigu tortilla patata bokadilua. Karo, imaginau sarreran botatzia itxen bagen baziguten. Eta zein dezu, izkuta hau. Lagadegute pasatzen. Ireki diate potxa eta esan diate, zenbat pertsonatza dia. Tani, lau eta esan dit, baurrera. Baina zuen ordan, da, hilaran eskumana dagoenan, eskuman. Hori importantia da, bebai, zeku pentsatzen iguan, bueno, ez dakita aladan edo ez, edo BBK Lifeko paginan jartzen daben, janarixa sartu aldanik edo ez. Ze hori oso garrantzitsua enteratu gara, edo behintzat daukagun informazioa da, aurten sartu daitekela janaria Kobeta Mendira. Beraz, nahi zaezkero, tortilla patata bokata osonan nire makina, 5 euro bokata. Bai. 5 euro. Eta argituko dugu Maite Garmendia, Andrea Aramburu eta Alain Perezek hartu dutela supermerkatu bateko serranito bokata ezaguna. Nik ez zetin ez probatu garrafalduko dut. Andi dibortziak eta zuek huerfanaz, Total, egia da. Bueno, hementxe gaude, Bilbao Kalaifen Kobeta Mendin, Beñat eta Jonerekin. Joneren lehendabiziko aldia jaialdian, gaur, Amaia, Ray, Bat Gial, artista askoz gozatzeko aukera, bikote, disfrutatu eskarrik asko gure zedetik pasatzeagatik. Eta gaur, Bat Gial ikustera zoazentenez, biok. Bere kanta berria jarriko dugu, ze gaude topera engantzatuta Da Me izeneko kantonetara. Bat Gial gaur izango delako nagusian, ordu biak 20 gutxiagoan. Él usa el arma con intención, me cambia de posición. Le gusta que me ponga violenta. Mételo preso en esta prisión, que yo aguanto la presión. Vamos a otro que el primero no cuenta. A mí me gusta lo que inventa. Propietario, tú no pagas renta. No, cualquier tigre no entra, pero tú rompiste, quitaste el seguro a la puerta. El baby que tengo en el sexo es especialista. Me lo entra, lo siento, pa' ese tamaño estoy lista. Dame el ritmo de la pista. Dame el ritmo de la pista. Te dio, coronó, con la boca el tanguita me quitó. Más artista que yo, me puso a cantar, el micro a agarrar y ahora estoy envuelta. Reina, no, princesita, escúpeme en la boquita. Qué linda carita, más linda tiene la. Ya, a mí me gusta lo que inventa. Propietario, tú no pagas renta. No, cualquier tigre no entra, pero tú rompiste, quitaste el seguro a la puerta. El baby que tengo en el sexo es especialista. Me lo entra, lo siento, pa' ese tamaño estoy lista. Dame el ritmo de la pista. Dame el ritmo de la pista. Gaztean, zure musika guztia. Hemen aurkituko duzu musikan berriena. Entzun nahi duzuna. Galtzaileen irribarra
ez duzuna. Nahi duzun garaikoa. Eta momentuko kanturik handiena. Gaztean, nahi duzun musika guztia. Gaztearen saio bereziak egunero Bilbao BBK Live jaialditik. Ba, hementxe gaude, 7:36 minutu, Bilbao BBK Liveen bigarren eguna, hau irratian entzun daiteke, ikusi daiteke baita YouTubeen, ikusi daiteke gaztea.eusen, hementxe gaudelako, baino streaming bidez emititzen ari gara, hementxe gaude gure Akomediako lankideak, eta gu, topera, zenbat gonbidatu, zenbat gauza, zenbat informazioari garen ematen, Andrea, hemen gertatzen ari den guztiaren inguruan. Bai, segituan izango ditugu beste artista batzuk, baino, bien bitarten ja Maite junda, jendaren gana arrantzanean horra animatzen da hemen irratin hitzeitea, eta beti pasatzen da gauza bera, mikrofonoa erakutsi eta danak usatu. Usatu hitzen da, baina bueno, Zornotzako Malen, hemen dakau, arratzaldeon, Malen, ze moduz? Arratzaldeon, oso pozik hemen egotegaitik. Lehenengo urtia da zuriako betamendira Bilbao BBK Livera etortzen zarena, edo aurreko urte batzuetan bai etorri izan zara? Bigarren urtea da, oindala 2 urte etorri nintzen, da, bueno, errepikatu behar gendun, orduen hemen gauz berriro. Bueno, esan bierra dago Malenen lagunak bebai hor darela, lotzatuta dare. Egia da, gazteako mikroak, ez dakit, bere koloreagatik edo zer, beldurre ematen duela, ze jendea usatu egiten du, egia da, Baina Malen amen dau. Malen, ausarta. Gaurkoan ze kontzertu ikustia espero dozu, osea, zein da esaten dozuna, ona jumbia naiz bai edo bai? Ba, bueno, gu gatoz, bi artista do ikusten, lehenengo Amaia, 10:00 hasiko dala, da gero batia ikusiko dugu. Hombre! Ordubieko egitzutan. Eta gogoratzen zara Malen duela 2 urte ze kontzertu ikusi zenun? Bai, etorri nien bai bi artista ikusten, da ikusi gendu zen Love of Lesbian, justo ni lagunik honenan artistarik dago gokoena, eta gero ikusi genduen Arctic Monkeys, da oso ondo. Ona, aizu, gero beste kontu bat, asko aipatzen da, festivaletan asko ligatzen dela, jende guapo asko egoten dela, hori guk egiaztatu dugu baita ere. Bai, guapo asko eta guapa asko dabila aurten, bai. Guaintxe ez, eskarrik asko, baino hemen gaude zuzenean. Bueno, eske hemen hau zuzeneko kontuak dira, hemen ez dakizu ez jendetza dagoen, ea sartu ziteke, baina hemen pixkanaka joan behar gara. Maite, jarri duzu mikroa, lagun, Malen, itxoen, barkatu. Sartzeko nahi bau kaso egitera. Nahi dozu sartu? Karo, sartu. Bueno, animatzen bada. Animatzen baldin bada. Eskerrik asko, Malen. Malen, kamaran, zure kamaria da. Bueno, ondarrutara gagu, Markel etorri. Markel etorri, Markel. Bai. Ez itxi. Eta algo ibartarra. Ni elgerkoa, bai. Bueno, aurreko... Eta amenga, ez? Ni etorrena Julieta ikustea, Julieta katalana. Beran elkarrizketia. Berez pitxaka. Superfanana. Ai, para! Argitxu bire. Gu, berando aiana. Ez da lortuko estan, berando aiana, ze junga eratea ondu, beiko taberna, ze auzo bata ontmentxon duen eratea junga, eta horren berando aiana, baina atzan irukantak goza osoi. Gaina no bakarren eguan zerek eguazen kanpun eraten, eta nino bakarrik olantxe sentiuten benetan. Eta hoxe, Julieta zure fananala. Oso, ez tegoatxik etorri na. Ba, ea Julietak entzuten du nau. Nire bihotzeko, vamos, azukero koskorra, Reie. Raie! Gure bagoa, zan ikusiko gara, ze Rei da artista totala. TikTok bat egin eban. Inberriz. Ai, que estai kanti. Korrikan etxeku. Baby, what you go here, what you cry. Bueno, hoxe. Mai, egiozu galdera, baina hartu jozu mikroa, zekao, kendu dizu. Pasada, Segundu bat, galdera bat doa.
Aurreko publikoko pertsona horri nahi nioen galdera egin, baino zuei egingo dizuet. Jaialdietan esaten da asko ligatzen dela, jende guapo asko dagoela, guapa asko daudela, guape asko daudela. Zuei tokatu zaizue jende interesgarria ezagutzea? Alainek esaten dau jaialdixetan, aukera oso ona dela bebai ligatzeko, pertsona guapo asko egoten dirala, zuek ligatzen atortzen zaride edo ez? A ber, nik nire bizitzan ez liga, punto koma, nik ez ligaten. Ni farra nu, despelukatea, behan gainin bota, ez txiribueltak emon behan gainin, tipo... Ez que nire lagunak identifikata zentuko dizi, barakixe nik zehetxen duten farran. Ta nik ena ligatea. Nola itxezu? A ber. Nola itxezu? Venga. Aiziber, jazeko ondarruku atxik, ze klasik emotezkun jazekuk. Vale. Venga, txiribueltia imia dago. Klip, mendik klipa. Hau guztia YouTubeen ikusi dezakezue. Txalo! Eman da txiribuelta datatzak eta gero perreatu do peskalurren. Oso ondo, bueno. Listo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Julentzea o nola da izena? Julen zinan? Amez, teseaz. Amets. Amezatos. Zondo bestezun? Ni gana. Maite, zaiezu superjatorra direla eta eskerrik asko gurekin egotea. Eskerrik asko alaine, superjatorra zariela, osea, lo más, eta eskerrik asko. Ta ondo pasatzeko. A ber, ojo. Beste... Irratibidez flipatzen, Marko. Irratibidez ez dakit zerbait ulertzen den momentu enten. Abre, jala. Jarri oso mikroa, jala, zer da? Ez da jara okupatako hori etxen dau, tipo homik egarten da ondarrure. Eta hoxe, eta txirrimo arrazki odelete ondarruko denbora libre taldea, asialdi taldea, merchandising eta saltzen den tal. Nahi bazi ondarrun da. Redito guztiko. Eskerrik asko. Arrain guztia salduta geratzen da, eskerrik asko, bikote, ondo pasa, disfrutatu. Hau patzuek, mila esker. Bueno, ikusten duzu, ez dakit ikusi duzu, baina hau ikustekoa zen, Maite Garmendia. Aterako dugu, ez? A ber, meme biakatu behar da. Karo, hau ikustekoa da. Bueno, hemen gaudela, Bilbao Bebeka Lifeen, hau zuzenean, hau momentuan harrapatu dugun pertsona bat, eta jende divertigarria behintzat badaukagu aurtengo edizio honetan. Bueno, aurrera goaz, gaur gauean, 12:00 pasatxo direnean, Karpan, Johnny Walkerren artista hau izango da. Eta niri asko gustatu zait. Bere izena da Abir, apuntatu A-B-H-I-R, eta hau bere Sa Manolo. No teníamos nada que hacer y me puse pa'l trabajo. A mami le prometí que yo vería al revés y nunca perdí la fe, ni tampoco cogí atajos, solo Dios me señaló, lo entendí y me pegué. Cuando vuelvo a la isla todos hacen reverencia, saben que papá está en casa porque se nota mi ausencia. Y cuando no estoy es para hacer mis diligencias, me siento el dueño de esto, no toques mi pertenencia. Los menores quieren ser cantantes, ya no traficantes. LPS, ciudad de maleantes, nací con el don y con Dios siempre por delante. En los bloques hay esperanza y solo hay un causante. Cuando salí no existía uno haciendo lo que nosotros hacemos. Ahora rico y con 21 fumo de copiloto en el mercho. Mi hermanito se la busca, huele a verde y nunca dinero. Pero estoy haciendo inversiones para ver a mis niños de Versace entero. Papi, estoy casado, no me chapean cuero, la banda de negro y de cuero. Yo estoy en trabajo minero, nunca hay nada en el maletero. Desde los tiempos de Buda los planes nunca se torcieron. Desde los tiempos los presos los niños nunca se torcieron. Ahora siempre que los veo todos tienen Jordan. Nuevas cadenas, chapeadoras de todo tipo, rubias, morenas. La cuenta sold out como el Gran Canaria Arena. El éxito es una bendición y una condena. Y me puse pa'l trabajo, a mami le prometí que yo vería al revés. Y nunca perdí la fe, ni tampoco cogí atajos, solo Dios me señaló, lo entendí y me pegué. Sin temple que te damos y no sabes de dónde vino. Entran las regalías mientras le quito el dominico. Se les nota en la cara de mierda si es que están saladitos. Inventando todo el día buscando likes en el pajarito. Pájaro que se va con murciélago, acaba durmiendo boca abajo. Tú siempre diciendo y no te doblas. Todo lo que yo toco va a doblarlo. Todos los bandos son el otro bando. Tengo a todos los míos encantados. Hablo poco, soy más de trabajo. ¿Dónde está mi nieto? Trabajando. LPGC, you know, cambiaron los objetivos. Bajaron el tarjetazo y sacaron tarjetas y micro. Antes con los pedidos en la scooter el channel roto. Y salían más pollos que del scooter y el camanolo. Un saludo pa'l negro y pa' la pantera, dice los parces. Estaba pa'l
canario está pa'l hijo de inmigrante. Todos quieren ser duros y lo más duro es ser noble. Ahora vamos pa'l oro, pero ¿y cuando estuvimos en cobre? Antes de todos los sobres, antes de todas las marcas, antes de ser los fieros que más representan las palmas, antes de sprintar se trota y antes de luchar se estira. Sé que voy en cholas, puto, siempre puedo usar la rodilla. Siempre hay opciones, pero no siempre hay atajos. Y sufles de canciones antes de poder ganar algo. Ahora entro al estudio, algo me dice vas a matarlo. Ahora llego a la isla, algo me dice te lo guardado. No teníamos nada que hacer y me puse pa'l trabajo. A mami le prometí que yo vería al revés. Y nunca perdí la fe, ni tampoco cogí atajos. Solo Dios me señaló, lo entendí y me pegué. Como el gran canario arena en el beach. Como el gran canario arena en el beach. No me vamos, no todo. Bera da Abir eta gaur gauean Repsol estenatokian ikusiko dugu ordubiak laurden gutxiagoan. Bueno, pixkanaka amaitzen goaz, gonbidatu batzuk espero ditugu, espero sartzea baita 8etara bitarte, baina aurretik gaur Andreak esan zidan duela egun batzuk. Aurtengo edizioan bai ala bai nahi dut hitz egin talde honen inguruan dalako nire talde gustokoena. Eta hori da, hauxe, Amil and the Sniffers. Andreari ikaragarri gustatzen zaion proposamen horietako bat da. Eta konte guztu hauek nortzu diren, Andrea? A ber, Amil and the Sniffers, izena nundi datorren azalduko izuet. A ver, bota. Amil da amilo poperra. Osea, izen zientifikoa ez egitzen da, baina Amil izena dator poperretik. Osea, poperran izen zientifikoa. Baina poperra droga bezala hartzen dana, Amil nitrioti, horti datorren zaki. Osea, ez da naber izen izen zientifikoa. Orduan bera da poperre izen hartu du. Zeratik, nahi ez diote eure musika dela poperre hortza bezala. Entzutezula, aukezula, 50 segundoko subidoi bat, eta gero juten zela relajatzen. Gaur ze ikusiko deu, bueno, tipa bat dana ematen dona. Dena? Zenatoki gainen oso ondo moitzen dana. Gauda hori bat, super tipa guaia da, Ikusgarria da. Bai. Eta izan die Weezer, Foo Fighters eta bestelako izena hondin telonero. RuPaul's Drag Race. RuPaul's Drag Race. Hori da, horre agertu zen, eta, bueno, oso feminista da, oso punkie da, hautazko abortu azken aldekoa da, Palestinaren aurkako genozia zelatzen du, oso politikoa da, baina oso kainera da. Ezan aldo gaur gabian ezenatoki gainean reibindikauko da bela, eta gauza potxolo asko ikusiko ditugula bertan. Amil and the Sniffers nagusian, bederatziak bost gutxiagoan, eta hau da euren kantarik ez dagoenena, You Should Not Be Doing That. Shoes in me socks, 'cause I gotta get out of here. Another person saying I'm
bederatziak gutxiagoan Emil and the Sniffers horrelako doinuekin, eta baditugu hemen gure gaurko azken gonbidatuak, ze 8 aurrera izango dituzu Ibon Fernandez, Sara Alonso eta Julen Irigoras, tarte berri batekin beste 2 orduz hemen gertatzen den guztia kontatuko dizuete, beraiek, baina guk hementxe ditugu gure setean gaur Johnny Walker estenatokian justu karpan 6 eta 20an kontzertu eskaini duen Sal del Coche taldea, eta Sal del Cocheko Jangitz eta Lizardi hementxe dira setean. Arratsaldeon bikote. Arratsalde bai. Zer modu zabete? Ondo. Ondo gustora? Ondo bakarrik? Oin templauta ja, hostian. Bai, baina ondo pasa dezu ondo juna kontzertue, ezin izan du ikusi hemen geren, konta iguzue, nolakoa izan da? Zeo ziko zera? Ondo. Osa, oso bizkorra, luga... Guain ez bezala, zaudetela pixka bote. Bueno, Lizardik esan dozku, antenan sartu aurretikan, lanetikan etorri dala, gozarala holtza gainera, eta oine mondotzula alako ja... Alberto kanpoan dago. Bai, Alberto bai kanpoan dago, hirugarren taldekidea. Eta hori, baina salakotan askotan gertatzen da, ez da nahi joala oso bizkor, orduan heldu, pinpan, frogain, kontura borduko ja sartzeko ordua da, baina gaur egin dugu pizkat espres, oso jo dugu pipa. 40 minutuko zeta daukagun, normalean ia ordu bat jotza dugu, eta de repente besti edo horrela zeteko kendu ditugu. Bai, ondo, ondo. Hor, oin templauta, oin ja bukatuta. Nere galdera da, dana oso lotutara ematen zuen beti, edo uste jozue lekue pixkat improvisazioari, edo, atera daitekenari, irakurtzen zuen publikoa ze mudetan da hon, moldatu, edo jadana doa oso itxita? Ez dugu inbeste irakurtzen, ez dugu irakurtzen inbeste publikoa bai daukagu zerrenda momentuz behintzat, ez dara magu, jotzitu, kasi ditugun kantu guztik, ez dara magu esako denbora. Baina bai egia askotan, azten gara la improvisatzen bat batian, da esate guzti, hostia. Zabaltzen ditugu abestiak, azten gara jotzen, eta, de repente, motivata zaude, edo batean jotzen zuzakit zer dutan, eta jende dago hor a tope, pues a tope zure. Pizkadako gatzeko, Sal del Coche proiektua zuek, taldekide batzuk, egontzarete baita beste talde batzuetan aurretik, zergatik erabakitzen duzue beste proiektu berri bat sortzea, hau da, zer nahi zenuten egin, oraindik egin ez zenutena hau sortzeko? Eta prozesuan gaude, baina pixka dantzatzeko musika, eta, dantzatzeko musika, egia, bai. Bai, danetaik eitxegu, baina bai, eukin genula ziren, pixka martxosua gauza batzuk, mugimendua. Eta naturala izan zazin, bulketik eratorrita parte baten batzuk behintzat, eta, oso ondo eruten ginen gure artian, oso ondo lertzen ginen musikalki, da izan zen jarraitzean saiatzen, eta, besta gauza bat eitia. Eta asko musika parte katzen nun, elkarren, entonces era como, venga, pues... Jangitz, bai, barkatu, aurten zure bigarren gaue izan da, atzo Joferekin igo zinen taula gaina, nekauta ongo zea ez da? Bai, baina nik gaur ez dut lanik eukin, sin más. Bihar besteren batekin urtengo zara bai taula gaina? Nahikoa. Biagunekin nahiko, ez? Atzo Jofekin oso ondo, gaur ezin izan dugu zuen kontzertu ikusi, baina atzoka ikusi genuen eta super, oso ondo juntzan. Zure sensazioa zin izan zen taula gaina? Nik izan nien, antologikoan etzako. Visualak ere oso guai. Hau, Lizardi igozan, ikustera da, gaur esnatu behar zango izoko zeiretan, guztetan ez dakit, eta tipo igozan bebai, pina. No sé qué, es que jotzen eta hori, irribarrez eta no sé, como... Tío, qué guay. Gaur indezu irribarre baitare jotzarakoan? Beste batzutan erdi lokartutan egon, es como, hostia, cagadón, baina bueno, ondo. Baina ondo pasau dugu, pipa, Amatxete guan zerretan. Bai, eta hori egin batian da, netzako da, ez dakit, tematu zirrar askotan jutia hor, venga. Eta festivalari erreparatuz, ze beste artistakin gustauko jatzuen, festivalian jotzen duten, ze artistakin gustauko jatzuen kolaboratzia? Nik ez du kartela iguzi. Jofegaz. Betu. Irakur dezakezu bason igual. Horrein hasi behar badin badira. Atzi ikusi nuen English teacher izan zala oso guapo, bai, gure estenatu giberdina. Kriston honak. Zunorekin. Pulpegaz betu. Pulpen abestia. Bueno, festivalak aipatuta. Bai, observatorio jaialdi nontzate, oso guai da hola esan digute, ez gara sekula egon, zemuzkoa da jaialdia, ondo pasatzen duten bertan. Hori izan zara pisto kontzertu. Herriko jaixak bezala, como ez egun gente mordoka hemen bezala,
baina, hostia, giro oso zona, bai. Bai, igual petit komite... Bai, petit komite, baina 1000 pertsonen... 1200. Hostia, baina hori kontzertu bai zozela guapo, bai. Bai. Gure esan digute jaialdi hori oso ondo daula, eta gero abuztun zazte Kanelara. Bai. Kanela partida. Kanela party. Mozorra pentsatu ezue, porque mundu guztiak juten amena. Bai, baina ez dago esan behar oindikan. Baina ya pentsatu ezue? Bai, ez dago esan behar, porque bestela zestoako lagunak esango digute, os hemos oído, irratian, no sé qué, no sé cuántos. Ikusiko du egor. Vale. Sorpresak batzutan hobeak dira, Andrea. Ja, baina nun espero ja hori pentsauta ukitzea egizan. Aizu, eta zuen, esango dugu, zerbait deigarria da, saxoa ere txertatze duzuela zuen musikan, ez? Nik entzun zuen musika, eta badauka hori da zuen, puntu bereizgarrietako bat, zergatik erabaki zenuten saxoa sartzea? Nire, eske ni instrumento principala zan. Kizunik klarineta jotzen nula. Eta oso zai da, Bai, oso interesgarria be. Ez da musika asko egiten, ez dakit, onalako ambientetan klarinetagaz edo saxoagaz, baina, saxoagaz pizka gehiago egiten. Pero, bueno, ez dakit, nire instrumento principala zan, txikitatik asko maiten un saxo boia, así que... Lortu duzu horre sartzea eta txertatzea eta gainera zentzu bate izatea baita horrek, ez? Eta gehiago sartu behar dago indik, Bai, metele politxe dela. Bueno, bikote, eta planik badaukezue jaialdirako? Osea, esan dute geratuko zarete, gero kontzertuak ikusten, edo ja hau bukatuta ja ospa? Ba, ez dakit, depende, ez dakit. Harrapatu zaituztegu baita, kontzertua bukatu berri. Baina planak ez daude egin da berez. Zu bihar esatoz adibidez, ez? Ni bihar ez. Ni bihar adibidez banator, jotzeulako Julen gure lagun Julen lehen jotzezula bulken gurekin hori jotzeu Carolina Duranten gitarra. Eta... Bera ikusten zatoz. Desfaz bada tipua. Baina desfaz bada benetan, así que hori. Bueno, bukatzen gabiltzaia saioa, ze beste lankideak datoz guri lekuko hartzera, eskerrik asko bikote hemen izatea gurekin. Eta jarriko dugu bukatzeko zuen kanta bat, Sal del Kotxeren año 2000 kanta. Plazer bat izan dela, mila esker. Eta agurtuko gara, eskerrik asko, Paul gure teknikariari, Ako Mediako lagunei baita ere. Bueno, hemen jarrituko dutela bereiek lanean baita ere, baina gu bagoaz. Andrea, Maite, Alain, eskerrik asko gurekin egoteagatik entzuleok. Eta jarraitzen du Bilbao BBK Live-ek baita hemen Ibon Fernandez, Sara Alonso eta Julen Idigorazekin. Hemen 3 egunetan non-stop 4 orduz kontu guztiak kontatuko dizkizugulako. Kobeta menditik, eskerrik asko aio. Este no es sitio para mí, no, pero tampoco para ti. Año 2000, año cero del imperio. Vas a vivir en la escena post créditos, a trabajar sin ningún tipo de crédito. Méritos. ¿Qué es eso? ¿Piensan por qué? Tiempos nuevos no nacen. Y es como que tiempos viejos no mueren. Bebe de aquí hasta que te envenenes. Tiembla de estrés, tiembla de estrés.
8 dira. Gaztea. Jarraitu Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Aurtengoan ere Kobetamendin izango da Gaztea. Jaialdiak irauten dituen 3 egunetan. Saioak irratian eta sareetan. Elkarrizketak, informazio praktikoa eta festivalean arnasten den guztia kontatuko dizugu. Adi Gaztea irratiari eta gure sare sozialei. Bilbao BBK Live jaialdia Gaztean. Oraintxe bertan 8 puntuan, iluntzeon, arratsaldeon denoi, Gaztean jarraitzen duzue, Gaztea irratian, eta irratiko seinalaz aparte, YouTubeen ere, hemen gertatzen den guztia kontatzen jarraituko dugu. Gaztea, Bilbao BBK Liveen 19. edizio honetan. Atzotik gaurra, ja sumatzen da ahotsean kuskatxo bat beruntz egin dugula. Ea, bilakaera hau nora bidean joaten den urrengo ordu hauetan biharko egunera begira ere. Julen Idigora, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ibon. Sara Alonso, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemendik agur bat, Alaini, Maiteri eta Andreari azken 2 ordu hauetan hemen izan direlako, eta gu jarraituko dugu ibilbide honekin gaueko 10 arte. Lagunok, ostiralean gaude, atzokoa deluxe joan zen, eta gaurko ere deluxeagoa izango dela aurre ikus genezake, igual, ez da, Sara? Patatak deluxak moduan, onak. Normalak nahiago ditut, bakit inork ez ditula nahiago, baina nik nahiago ditut normalak. Deluxak, beti. Ni klasikoa naiz horre. Ni ere bai. Patatekin beti klasikoa. Asko pegatze jatu. Saltxapillo batekin hori bai. Patata horrek. Bueno, patatak ondo, baina musika ere fenomeno BBK Liveen gaur kartelburu nagusia Ray artista da. Bueno. Nik uste bateron batek zalantza baldin badauko, ze kontzertu ikusi zeinez, hau ezin jau galdu, dalako momentu honetan Britanian diko ahots ederrenetariko bat. Bere izango da kartelburu eta gero hitz egingo dugu bere inguruan Ray artista ezagutzeko eta sakonki ezagutzeko deseatzen gaudelako. Datu asko ditugu eta hori guztia partekatuko dugu urrengo minutu hauetan. Eta Julen, gure setean gu bagaude, baina beste 2 aulkioetan jendea ere espero dugu urrengo 2 ordu hauetan. Jendea etorriko da, jende pila bat etorriko da. Egia datzu ez digula ia inork utz egin, beraz gaur espero dugu bolada horrekin jarraitzea eta laster izango ditugu lehenengo gonbidatuak, laster, beraz irrikitan gutxien. Atzo zer moduz, ze atzo elkarrekin izan ginen saioa amaitzean, jarraitu genuen festivalean, ikusle bezala gauzak ikusten, kontzertak ikusten, eta zapore oso ona utzi zigun atzoko osteguneko edizioak, nire ustez gutxienez. Bai, gainera, gero junginen Judeline ikustera, egia da lepo zegoela, joaten ari zen jendea areak eta berez estenatoki txikiena da, eta ari ginen esaten ez dakabitzen hain beste jende, eta gero zegoen atzeraino beteta, baina Andreak truko bat dauka, ez esango dut hemen, baina atzetik joan, eta beste eskinatik xorro hor sartzen joan, eta sartu ginen barruraino, egia, komunetan gaundela, eta hor zalaparta bizkat bat zegoela, baina ikusi genuen kontzertua palko batetik bezala. Albotik sartzea da trukoa. Hori da. Hori, BBK Liveen edo dozen jaialditan edo kontzertu jendetsutan sartu alboetatik eta hor ziur agertokia gertuago izango duzuela xorro bertaratuta, ba? Interesgarria da hori. Eta gero joan ginen karpara eta jofe ikusi genuen, eta, egia hor, banandu egin ginela, Sara. Bai, karo, batzuk jofe ikusi zauen, beste batzuk Catriel eta Paco Amoroso, oso interesgarria esango dute, izugarrizko kontzertua, izugarrizko banda eramaten dauelako zuzenean, eta bateron batek tainiteska ikusi baldin badau, jakin zuzenean exactamente iguala izen zala. Wow. Gaur saioa horretik egin dugu alako hausnarketa moduko bat gure artean, ze BBK Live jaialdiak badu bere nortasuna, bere identitatea, baina aldi berean edizio bakoitzak, egun bakoitzean bere izaera propioa ere badu. Eta atzotik gaurra, jende motari dagokionez ere aldea sumatu dugu. Atzo, esango genuke Pulp banda zenez, kartelburu, indiaren erreferente garrantzitsua, Britpoparen erakusle handia Pulp taldea, igual publikoa helduxeagoa zen, baina gaur beste ikusentzule batzuk topatu ditugu gure artean edo arreta piztu digu horre. Bai, eta gainean ikusteri igertzen dala, bai, ostirala dala, atzo osteguna izanik, azkenean jendeak lanak eukiko dau eta gauzak, baina gaur igertzen da, jende gazte gehiago dauela, eta... Zergatik ote? Bueno, hor, anepek esan dau, gehi asko ikusten dela. Baina zergatik ote? Bihar gehiago ongo dira. Nik uste bat gial engatu dela. Gaur bat gial izango dugu. Berak erakartzen dugu perfil konkretu bat, eta hori nabari da, Lukazo gehiago dago, ez? Eta perfekta gehiago, esan nuken. Niri asko gustatzen jat gaur dauen girua, Sano nabari da girua, ez dakit. Eta giro hori hementxe sumatuko duzue urrengo minutu hauetan gure saio berezian, 10 arte zuzenean izango garelako BBK Liveko dena kontatzen, eta
gure musika proposamenak ere zabaltzen, ze esan dugun bezalaxe, atzo esan genuen bezalaxe, naizta zuek Bilbao BBK Lifera ez etorri, ez dago arazorik, hemen asuntoa musika hitz egitea da, eta hemen kartelan dauden artistak ezagutarazten saiatuko gara urrengo minutu hauetan, zuen gana ere hori helarazteko. Bai, ez esan minauen, perfiletaz hitz egiten egon garela, ibili gane komentatzen be bai, elbarritu da, anistasun funtzionaleko jente asko dauela. Badauela lekua oso prest silla de ruedasien etorteko, eta jende pila bat ikusi dugu. Bai, albiste polita, irisgarritasun aldetik jaialdia prestatua dagoela, eta hori mendian gaudela. Mendia leku konplexua da hori antolatzeko, baina BBK Lifen gertaliteke. Hori gauza hona da. Bide batez, atzo esan genuen saio berezian, eguraldiaren aurreikuspena etzela bat ere aproposa gaurko egunera begira, eta ja hasi dira lehendabiziko euritantak atzo AM-ten mezua jaso genuelako telefonoan, eta mezu horrek zioen gaur ekaitz elektrikoa biziko genuela Bilbon Kobetamendin. Momentuz, ekaitzik ez, baina euria bai Julen. Zamarro ni baikorra naizela, enaiz baikorra oroar, baina orain baikorra izango naizela, ze hor atzekaldean ikusten ari naiz, eguzki pixkat badagoela, eguzkia, azken argi hori dago. Sunseta ikusten dela, hor skyline bat egongo dela oraindik, baina egia tanta batzuk erori direla, baina esan dut ere bai, atzoa, emetek esan zuen 4 etorriko zela, gero 6 eta ja 8 dira, orduan... Zuri mezu bat iritsi jatzu gainera telefonora, baina nahiko beldurgarria, ez? Gaur berriz, alerta ez dakitze. Ba, ez dakit zergatik iristen zain, nik ez dut ezer aktibatu. Zuri bakarrik. Bai, iristen zain deri gobernutik. Kontaktu da dauzkazu. Bai, ez dakit, baina esaten zuen 4 izango zela dana antzeko hau edo ekaitz hau, momentuz ez dago ekaitzik. Esan duzu 8etako ordua. Bai. Guk iturri ofizialak bildu ditugu, eguraldiari dagokionez, ez da Sara, eta gainera etxeko iturriak dira hauek. Bai. Egon gara Arnaitz Fernandezekin EITBko redakzioan egon garenean, justo jetxi gara kafea hartzen, eta esan duguan behitu hor da Arnaitz. Galdetuko dotzeu, aber mesedez benetan esateko zer gertatu behar dan gaur, eta hementxe audio baten bildu dizkigu xehetasun guztiak. Adi entzun, Ez da egia esan Bilbo zonalderik, esango nuke non probableagoa den ekaitzak ikustea, baina ematekotan, badirudi ekaitzuek neko gogorrak zen daitezkela, hau da, txingorra eraman dezakete, baita izebola da garrantzitsuak, eta prezipitazioa, badirudi denbora tarte txikian, ondia izan daitekela, beraz, ekaitz arriskoa badago, baina ekaitzak dakizu nolakoak diren. Zai, jakiteko justo non eroriko diren edo ez, eta ze momentutan, ez? Dirudi gaur 8, 9, 10 aldera izan ditzakegula, baina, ikusiko dugu eta radarari begira gongo gara arratsalde osoan zehar. Ba hori da, esan da. Kubritzen du bere burua, 8, 9, 10, faltazio 11, 12, eta ordu batak esatea, Bera gero, nahiko orduratua zegoen, esan diogu, justu audio jarriko genuela 8etan, eta karo, esan du, igual, esposeatuko nauzue, edo utzeko nauzue denen biztan, eta hanka sartzen badut, ja nire sinesgarritasunera galduko dut, lasai Arnaitz, sinisten zaitugu, eta ez dago arazorik zentzu honetan. Gainera, meteorologokin nahiko zorrotzak izaten gara, beti, ez baldin badute noiz baita asmatzen, ez dute inoiz asmatzen ez dakize, baina, Arnaitz errespetatuko dugu, baina espero dugu utxegitea gaurkoan gutxienez. Hori da, eguraldi ona dugun alboan, eta musika hori bai izango dela ona gaurko edizioan epatu ditugu kartelburuak Ray, Bat Gial, eta izen txikiago batean, baina ez horregatik kaskarrago, artista hau ere nabarmendu nahi genuke gaurko edo aurtengo edizionetan. Gaur ikusiko dugulako, edo ikusi dugu ja uste dut kontua galdu duela, ja pasada ez da? Jessica Pratt artistak eskaini du kontzertua, agertokia utzi du, baina hala ere aitzakia polita da, berari buruz labur hitz egiteko. Jessica Pratt, estatu batuarra, atzeko kantoren egilea da, Life is kantaren egilea, eta bere generoa nahi baduzu ezagutu berak egiten duena da, nik hau erona ezagutzen, freak folka. Folk. Eta freak folka, folk poetiko moduko bat da, eta folk psikodeliko eta minimalista freak folk modura saltzen omen da. Hola gaudeko ukitua dituzten nota musikalak, ritmo intimoak, eta hitzei edo letrei garrantzia ematean oinarritzen omen da Jessica Pratten proposamena. Bera letrista ikaragarria omen da. Bere proposamena estatu batuetatik jaso dugu, gaur hemen izan da Bilbao BBK Lifen, eta bere debuta, hemen txaukagu 2007koa da, zinta analogikoan grabatu zuen, pospori gabe, eta lehendabiziko 500 aleak denbora gutxiren buruan agortu ziren. Eta esan dugu letrista edo hitzetan jaioa dela, adize bere hitz askotan edo letra askotan ametxetan oinarritzen omen da, berak izan dako ametxak eta apuntatzen omen ditu. Ametxelari, libreta bat dauka. Hori da, eta horiek gero kantetara erabaten omen ditu. Ez dakit zuek ametxak apuntatzeko ezereten, Sara Julen? Zu Julen? Oparitu ziaten libreta bat, eta hor jarraitzen duen ere mesanotxean. Baina ez dut sekula ireki, eske esan dut, iruditzen zait gestio handia dela, ez?
jeiki eta apuntatzen hasten zarenerako nire gutxien zametxa aztu egiten zait. Irauten dit segundu batzuk horrek. Nik garai batean apuntatzen itxun, gainera batez be, gaiztuak zienak, oza, txarrak zienak. Eta gero, altuan be kontatzia laguntzen zauen pixkate ordenatzeko ideia. Ez que, bada... Bada gauza, bada. Hemen tema badago, hemen gai potoloa dago. Zenbat eduk emango dutza Jessicari? Hori da, Jessica Praten zungai, bitxikeria modura MySpace, belaunaldiko artista horietako bada bera, aplikazio, sare horretan egin zelako ezagun, eta bere, zereal gustokoenak, Special K zerealak dira. Zaspergarria. Datu modua. Special K zereala jaten duen pertsonak, alako musika egiten duen. Zongo dugu Jessica Prat, jarriko gara testu inguruan, eta gure gaurko lehendabiziko gonbidatuak segituan, gure setean Bilbao BBK Live. The chances of a lifetime might be hiding their tricks up my sleeve. Used to be the greatest I've seen. Time, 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 time again. Time, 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 time again. 'Cause I can feel my love is turning all around. And when you're falling off, keep both feet on the ground. 'Cause you keep on falling down. And so I try to be myself. It's the same as always. I get tripped up and each and every time it takes me away. I'm often been on just to be outside these walls again. It's the age of what's to come, and baby you're on. Time is time, time, time again. Time is time, time, time again. Jessica Prat entzungai, Life is bere emaitza jarri dugu gaurko saioa zabaltzeko, xobe hasteko. Gero jarriko ditugu beste estilo batzutako proposamenak ere, baina elegantza pixka nahi genuen gaurko irekitzeko eta horrexegatik Jessica Praten proposamena. Gainera gaurko artistekin kolaboratzen duen izarroietako bada, bera? Bai, gainera, tardatu dut konturatzen ez, izena irakurtzen, bueno, nik nuen ezagutzen artista, zuk orain aurkeztu duzun arte, baina A$AP Rockyren itzulela kanta, Hijack izeneko kanta atera zuen duela, abuztuan urtebete egingo du, disko atera behar du, oraindik zai jarraitzen dugu, baina berak abesten du, kolaborazio bezala atera zuen, eta uste dut bertan nahiko klasikoa dela abeslaria, estatu batuetan, esan dut, baduela kontestu dut ostu inguru bat. Ni oraintxe bertan entzule bezala gongo banitzetxean, dena apuntatzen egongo nintzateke, gero asteburuan lasai entzuteko, A$AP Rockyren kanta hau Jessica Pratekin ez dakize, ze festivala biziri dago, baina festivalaz aparte zuek apuntatu dena, ez? Hemen musika ona da nagusi jaialdi honetan, eta hori zabaltzaren nahi dugu, ezta? Eta gaineran ikuste, gabizela jartzen saio hauetan, artista batzuk normalean gaztean entzuten ez direnak. Agian behaldean edo bitanen bai, gehiago, estilo aldetik edo. Baina bagabiz gomentatzen gauza batzuk, nahiko golosoak diez. Interesgarriak, Oraintxe bertan 8:13 minutu gaztean gaude, betiko seinalean, baita YouTubeen ere, gaztearen YouTube kanalean, eta gure gaurko lehendabiziko gonbidatuak setean, ze musika ona non, biraiek han daude beti. Ikusiko dituzue pantailan, super ezagunak dira, guretzat etxekoak dira, eta hauek dira Aritz Mendiola eta Ane Perez, arratsaldeo. Aixo, arratsaldeo. Superezagunak guretzean. Eta guretzat ere, bai. Superezagunak eta punto. Zer modu zaudete? Ondo, oso ondo gaude, elegante, bai. Bueno, zuek zarete jaialdeko ikusentzuleak. Hori da. Ze momentu agertokia ez duzu zapaldu. Disfrutonaz. Ikusentzule bezala, atzoz geroztik, zure kasuan aritzez, baina ane zu atzo hemen zinen, ja, fitxatzen. Bai. Festival zala amoratu bezala, zer moduz atzo? Oso ondo, gainera esan behar dut, dala lehengo urtean atorrena, badakit pekau, ezil. Baina ez benetan, eta flipau ote, osea, benetan, gainera gustatzen jata asko, deskubritzea artista berriak. Ze, gehienak
denak ezagutzen nabazen, baina esan dut, aber hau, eta enkantada. Ba, niretzat da Domeketako Eliza bezala. Bebeka laifa da, urtero etorri behar naizen gauza bat. Gainera zuen minagona zaude, Aritz, xeto honetan beste leku batean, baina egina daukagu tartea zurekin. Zezan minagoen, Aritz, zu izan zinen oindala pare bat urte, STR-ekin Igez izan zen kolaboratzen igo zinela. Hor egon zirela, azkenengo kanti egoten, kantako nintzen. Piskat badakitzu zer arnazten dan hemen. Eta ikusen zule bezala, ze bibra ematen dizue jaialdiak, zuretzat Aritz gauza ja ezaguna da, Anepe zuretzat berria da, hemen mendiaren puntan gaude, Kobeta mendin, fresko, gaur ekaitza iritsiko ote den ez dakigu, baina gustora egoten da. Jaialdi bezala zuek festival zaleak izan da, nola bizi duzue esperientzia alako testu inguruan? Ba, oso polita, ze gainera beste festivalak edo niegona zenetan die muy desérticos, eta hemen Euskal Herrian tropikala, dana berdea, basoa, increíble, Bistak, Bilbon, ba, oso guai. Eta esan behar dut, jende oso guapa. Hori zaztelen. Garrantzitsua. Gaur berentziki, atzo ez zegoen nahi beste. Bai, gaur gehiago nabaritzen da. Ez zelako Aritz etorri. Bai, fijo. Ez, bai, niretzat bai iguala, nik uste dut dala oso festival polita alde hortatik baso bat dalako, ez dakit zer, eta gero nik beti ukiot BBK Live ezagutzeko artista berriak. Eta aurten, bueno, ez dakit ezagutu, baina nahiko nituzke, pare bat artista, DJ, ze daude orain jotzen eskandalo, deitzen diren bi neba arreba, Berlinen basatuta, based in Berlin zelan da? Oinarrituta daude, eurak latinoa direla, baina oso onak dira, eta gero dago okta ere bai, dela una batch, en plan, increíble, hori ikusi behar dela, eta gero, bueno, Richie Houghton, que es klasiko, bai, klaro bai. Aipatu duzu hor, parte hori ez da, elektronikaren parte hori, oraindik gure saioan ez dugu aipatu gero, alai izango dugu, bera DJa da, eta zentratuko gara gai horretan, baina ze garrantzitsua den, zukan esan duzun basoa gune hori, lasai izeneko txoko hori ere, egia da, karteloiek beste plano batean garatzen direla, baina presentzia hori ezinbesteko da, ez da, dantzarako musikak bere pixua baduelako. Bai, eta... Bai, ez dakit nik... Zortzen ambientea horre, Nik ez dakit bigarren plano baten geratzen ari den, ze urtero ikusten da, gero ez da jente gehiago, eta amaitzen da festivala, amaitzen dira kontzertuak esango duguna, eta gero jente guztia basoara hurbiltzen da. Egia da, guk esaten dugula gure kuadrillatxoan, gero ez da gehiago gentrifikatzen ari direla basoa, igual larregi, esklusibitatea gustatzen jatzen bakizu alkondara hauek de florecitas, eta igual apurtxu bat larregi, tropikalak horreik biosenak, eta igez egon ginen lasaien askoz begeiago, eta oso leku lasaia, oso leku, bueno, pues izenak esaten duen bezala. Literal queen. Baina oso polita eta gainera hori daun tempo egiten duten. Oso polita ere ondo karri duzu, Lasturekin lotuta. Aritz poeta bat zara. Ez que lasturrekitz guzti horiek hartu ditu, baina ez dira gelditzen. Automatikoki dena. Bueno, aipatu dugu dantzarako musika, hanezu dantzaria zara. Alako txoko batean, basoa bezalako gune batean, musika elektronikoa entzungai dagoen gune batean, alakoetan zure dantzarako doai erakustekoa zara, ala gehiago mozten zara dantzatzeko. Ze, nik alakoetan pentsatzen du, dantzari batek hemen zer egiten du? Nola defendatzen du bere rola momentu horretan? Claro, hori da karaoketan ondo kantatzen duten abeslariak bezala. Claro, zorionak zuru. Aztena suave, baina gero egia da, ez izteko besteak gaizki ez, broma da. Baina, aztena suave eta gero egia da beti daula momenturen bat, ez dakiz zelan pasatzen dan, naizta ez gure, de repente dau zirkulo bat, eta beti bukatzen dut hor dantza egiten eta demostrando. Gaur bai. Por supuesto. Gaur ikusi dut hori. Anepe on fire. Bueno, igual eskatuen bikotzezu, ane oindasune momentua. Ontsazu momentua, oin. Ez, eta esan behar doz, gero galdetzen dozti asko, eta tekno dantza egiteko zelan, porque reggaetoia edo perreo eta hori ja, askoz, ez dakite normalizagoa dau, eta teknoa zelan dantzatzen da, baina da, erritmoa jarraitza eta ja, bakoitza bere erara, eta listo hor, adarko todo. Como samba, no? Edo ezker eskuin, bada ezker eskuin mugimendua baita ere, ez da? Bai. Edo belaunak flexionatzea, hola, Eta depende ze teknomota eta erritmo dekon. Ze lasaian, igual zeuz maz ekstasis hor, chill, libre, living, eta gero bestean, hor erritmai, pa. Ni gauza datu nahi zutane, badakizuk esperientzia duzula hemen. Tip bezala badakit, gainera, naizta zure lehengo urte izan BBK Liven,
Mugikorrak lapurtzen dira hemen. Bakitzuk esperientziak azula hor, derrepente ze gai aldaketa egin dira. Plot twist. Zer egin behar dugu mugikorra ez lapurtzeko, eta batez ere, zer egin behar dugu mugikorra lapurtzen badigute. Vale, lehenengo eta behin, aktiba gondozue, danok, baina guia, el buscador. Osa, da, deskargatzea aplikazioa, buscador, eta konpartidu hemen, dekozuezen lagunekin, edo hori lankideekin. Hori da, eta bidaltzen dutze zure ubikazioa, denbora guztian dauela aktibauta, eta esaten bazu, ez dakot internet, berdin da, osea, ez da behar. Orduan hor, dakizu zen momentutan, eta nun dauen, eta benetan da oso zehatza. Orduan hori bat. Eta bi, nik esaten dut ez lapurtzeko, eska hau da igual ja armatroste, baina badakizu ezela antzosnako basoak eramateko sokatzo bat beta. Hori bai, ondo gira, ez da txarra, porque hori gainera ikusten da, ezin ezkutatu hain errez. Eta nahi baduzu eraman poltsikoan, ez da beharrezko eramatea lepoan edo, mosketoi batekin eta zinturoian edo prakako rebilan, hor, eta ja, poltsikora eta listo. Jendiak eramaten dau gainera telefonua, poltso bat izango balitz moduen. Bai. A ver, mosketoia estaría purtsu belarriz, un poco traumatizada. Mosketoia kontraseinarekin. Eta, claro, un baúl, cerrojo, kandado doble. Eta gero berreskuratzeko lapurtzen baldin badotzu, Ba hori hor, buskadorrean sartzen za, eta eramaten dutzu lekura. Baina hori pixka desesperantia izen leike denporakin, ez? Bueno, sigue lo consigue. Baina, zer joango, lapurtu zaituen horren etxera, kosko, xatea, jota, txiki, emango jazu nire telefonoa web? Por supuesto. Atea bera. Bai. Gainera kontu ze ilegala da, baina, a ber, ilegala bebai da lapurtzea, eta hemen... Dena ilegala hemen. Hemen ilegalia de asko daude, hemen inguruan. Así, bueno, kontuz. Orduan kontuz. Bueno, zonarteko kimika nabaria da, ez dago, oso erraz ikusten da. Kalaska, saioka aurkezleak izan zarete, elkarrekin. Hori amaitu daia, makusiko saioa? Bai, renovarnos? ETV mesedez? Ingo da, baina ingauz de paron. Hori da, horrenik ez dakigu noiz hasiko den berriro, baina, a ber, deitzen diguten berriro, makusi. Hori utziko dugu. Bai, baina oso ondo, anepekin lanean izan da, nik uste deskurrimendu bai, batera hasieran, hori ezagutzen bata bestea, baina gero egia da, kimika hori sortu dugula bion artean, eta nik uste nahiko nos divertimos. Bai, apur bat el perro y el gato, baina bueno, ondo. Esaten dut dala, nire alias eta oker, ni naiz oker eta bera da nire alias. Total, eta hemendik daube bai gure zuzendaria, bainat pasau daela ja hemendik. Oso ekipo hona daukagu, bai. Eta guaia da ezagutzea inbeste artista, ze pasatzen die astero artista berriak, eta oso guai, ezagutzea. Bai. Gauza bat esan bitzu hau. Guk daukogu hementxe, Julen dabilataratzen. Urnie! Kaja bat, galderez beteta. Galdera hauek, gazteako entzuliek indituzte, bale, guk ez dakigu zer dauen hor barruan, eta mendik pasatzen da biltzan, gonbidatuei, eginarazten gabiz, hauek, galdera bat hartzia, eta tokatzen dana irakurri eta erantzun. Nik uste bi hartu behar dituzuela, ze bizarete. Ondo pentsauta. Baina, ez zututi igual ez da. Dantzaria zara, hortarako gai zara. Dantzari da, baina gaur ez dago lan, ez dago altan emanda. Esan du portan dagoela, japuzi dago. A ver, zu lehengo. A ver, lehengo, ze nahiago zu notifizio bat iristia, bueno, euskalkia haue, notifikazio bat, a ver, lagungo dut. Iristia zure gurasoei sexua daukazun bakoitzan, edo zuri iristea notifikazioa beraiek sexua daukaten bakoitzan. Nik usteot, eurek daukienian, niri iristea zei izango da nik baino gutxiago. Gutxiago iritsiko. Oso ondo! Ona! Maten du prestatu da zeneuka. Qué fuerte. Entzule hori izakite nungo ez. Baina ondo dau, ez hartzeko etxera ez, esaten bat, notifikazioa, bueno, itzoingot pizkat etxera joateko. Normalean gauzak imaginatzeko gaitasuna daukaztu, nahi gabe, esan nahi dut, bale, orduan, ez dakit, bueno, oituko zinateke, notifikazio hortara. Eta aritzen galdera? Bale, osa nik ez dut hori erantzu bier, ez da? Claro, hori da zuzera. Bai, nahi badimazu. Zer guragozu, 10 urtez guztetan ez jatzun musika itea, edo betirako musikarik ez itea? 10 urtegaz guztea bate musiki eiti, eze oinoko iten dut? Bueno, aipatu dugu musika aritz, eta oraindik ezin da gauza handirik esan, baina egia da gauza batzuk ari zarela prestatzen, musika arloan, eta bakarkako bidean gainera, ea zer konta dezakegun. Hornoa, ez dakit asko kontatu aldezakegun, baina badauzkat horre abesti batzuk, de hecho, Anepek badauzka, osea, ontxe bertan Anepek alko zauen, zean da filtratu, likeatu, baina hor ditut, pare bat abesti, 4-5 abesti, eta urria inguruan, bueno, dituko zaituztet. Hemen txekaztean jarriko dugu, entzungo dugu primizian, aritzen
zuen proposamena. Ba, listo, Ane Perez, Aritz Mendiola eskerrik asko tortzegatik ondo pasa gaur gauean, eta bihar, eta uda osoan zehar. Gero zuen behortik ibiltzen zari. Eskerrik asko bikote. Tengo un pensamiento que no me deja sola. A veces no siento que está ahí, pero me acompaña a dormir. Y cuando me despierto, suelo analizarlo. Aunque no sea bueno que decir, siempre formará parte de mí. Tengo un sentimiento que no me deja sola, pero desde que te conocí y me dejaste entrar en el jardín de todo tu cerebro, este pensamiento se hizo muy pequeño y explotó y se transformó en toda esta canción. Y hoy siento que está pasando el día en que me doy cuenta de que me apetece estar toda la vida contigo y quiero hasta gritarlo. Y no quiero dártelo todo y así te sigan sobrando las ganas y nunca te canses de estar conmigo. Ahora que te tengo, sé lo que es el miedo, pensando en que algún día acabará todo este nuevo mundo que me das, pero no es el momento de pensar en esto, porque te dedico esta canción y quiero que sea grande y que hable de algo mejor. Y hoy siento que está pasando el día en que me doy cuenta de que me apetece estar toda la vida contigo y quiero hasta gritarlo. Y no quiero dártelo todo y así te sigan sobrando las ganas y nunca te canses de estar conmigo. Oraintxe bertan 8:27 minutu Amaia entzun dugu, nor izango da, Amaia, bere kamioia ikusi dugu, Ikusi dugu bere kamioia, ze Amaiak bira martxan jarri du, eta bere bira horretan bere kamioi propioa du, bere aurpegia hola zapalduta agertzen den trailer moduko bat, iritsi da Bilbora, ikusi dugu, eta horrek esan nahi du ja Amaia hemen dela, eta gaueko 10:00 gure saioa amaitzean hasiko da bere kontzertua Bilbao BBK Live jaialdian, 19. edizioan gaude, eta hemen gertatzen den guztia kontatzen jarraituko dugu, gaueko 10:00 bitarte, bai gaur eta baita bihar ere saio berezia, 6:00 10:00 irratian eta baita Gaztearen YouTubeen ere. Amaia super ezaguna, denok ezagutzen dugu ja. Bai. Baina kartelean badira izen batzuk aurtengo edizioan guretzat oso ezagunak ez direnak eta gure hori biltzen gara arakatzen eta pixkat informatzen. Bai, badauzelako, guk oingo gunetan injogu selekzio bat, ez? Eta esan dugu, kartel hauetatik zein ez dugu ezagutzen. Guirok batera iritziak bateratuta, ze izen ez du ezagutzen, hori zen gure erronka propioa, ez da? Eta begira beti gaudela artistak entzuten, gure lana dela, baina beti gertatzen da urtero, badaudela izen batzuk, basoak eta lasaiak ez dute kontatzen gero alairekin aipatuko dugu. Esan, ez ezagunagoak direlako bertako artistak guretzat gutxienez, klub kulturatik pixkat agian kanpoago gaudelago edo baina beste artisten artean ere bai gertatzen da batean ez dugula ezagutzen. Gaurkoan ekarri zuena ez dugu ez Zibonek, ez Sarak, ez Zirurok ezagutzen. Eta bera da Sophie Royer. Sophie Royer kanpotarra, estranjera esan barrun. Kanpotarra da. Atzerritarra edo. Atzerritarra, baina gainera bada oso mixtoa, esan dut. Nahiko sofistikatua. Palo Alton jaiotzen, 81an, estatu batuetan, baina ama austriarra da eta aita iraniarra. Beraz sustrai mixtoa dazka eta 12 urterekin bera Bienara mugitu zen.
ama austriara zelako, eta gaur egun artista europear bezala konsidera daiteke, nahiz eta estatu batuetan jaio zen. Gero, instrumentu pila bat gotzen ditu, bueno, biola, biolina, pianoa, gitarra, sintetizadoreak, gero DJ-a ere bai, DJ residentea izan da emisora desberdinetan, eta Boiler Roomeko zuzendari artistiko izan dakoa da, eta sortzaietakoa da, bueno, Boiler Room ezagutzen zuen antzat da sesio, bueno, festantzeko bat, DJ sesio bat da, bueno, klub kultural marruan egiten den festa bat, nahiko popularra, nahiko ezaguna egin dena aurten edo, bueno, azken urteetan, eta YouTubeen ikusten dira hor sesioak osorik, jendea hor DJ-a inguratzen. Hori da irudia, ez da, DJ-a hor dago setean, eta atzean, DJ horren atzean, dantzariak daude, dantzariak esan edut, ez dantzari profesionalak baizik eta set horrekin dantzan dagoen jendea, Anepe eta konpainia, edo Aritz Mendiola eta, atzean daude dantzan, eta planon agertzen dira, beraz, nik uste nahiko ikonikoa dela irudi hori Boiler Roomak eskaintzen duena. Marka horren sortzaietako bat da Sophie Royer, eta gaur BBK Liven ikusi halko dugu, bueno, tipa gainera ikasi du psikologia, filosofia eta artea. Hiru karrerak ikasi du, eta abesten du ingelesez, frantsesez eta alemanez. Una perfecta. Hau da bere musika, Sophie Royer. Le clown de café, je retourne à l'endroit. Qui peut vraiment le dire? Elle ne montre aucune émotion. Elle regarde dans le vide comme une poupée de porcelaine morte. I wanna be an ordinary guy like Jamie Wild, singing Heaven is in you. The tears I cry, coming off the borderline. I'll smile an empty smile. Guess I'll be hanging out for a while. So tell me, baby doll, do I make you lose control? Tell me, baby girl, do I make you very happy when we collide? Think I'm gonna lose my mind. Ze polita Baby Doll kantonekin Sophie Royer ikaragarrik gustatu zait. Esan dugu, ez gara eskutatzen kartelan badira izen batzuk ezagutzen ez ditugunak, horrexegatik gure bakoitzaren informazioa partekatu dugu, eta artista honetan bat egin dugu. Hau ez dugu ezagutzen, beraz pilak jarri ditugu, eta Julenek lan egin du Sophie Royer aurkezteko. Txamarra daukat hasiera baten, hasi nintzen, bueno, bere musika entzuten hasi nintzen, baina iaia lehenago egin nuena informazioa irakurri eta jaso. Eta pixkat urduri jartzen horrelako jendeak, ez? Da imperfektoan jendeak, dana ondo egiten du, kreatiboa da, gero artista askotan gero margotzen dute hauek, abesten dute, ekoizten dute, baina gero bere musika entzun da, fusio handia egiten du, pop experimental bezala beti etiketatzen dute, baina geaneko aksesiblea dela bere musika eta nahiko entzungarria dela, esango nuke. Jazz ere bai egiten du, jazz egiten du ere bai, hori ere egiten du, baina, bueno, egia da gero, irudiak ikusituanean, askoz gehiago gustatu zaidala, ze oso make-up edo makillaje deigarriak eramaten ditu, agertzen da estenatokian, bueno, horrela, musugorriekin eta azal zuriarekin, bueno, claro, berak badu kutsu bat ere bai, razializatua, bueno, iraniarra da aurpegiz, badu kutsu bat horrela persa esango nuke, eta, bueno, aurpegia txuriz margotzen du, eta estetika barok opera klaunesko bat eramaten horrela. Hori ez da pixka Chapel Roan, bai? Bai, begira, roi horretan. Deskribatzen zabizen eta Chapel Roan etortzen jaten. Bai, arrazoi. Bueno, roi horretan doa estenatokira eta nahiko performerra da, esan dut, bere showa nahiko performatiboa da. 8 hasi da, gurekin batera hasi da bere kontzertua, Karpan Johnny Walkerren, beraz, batematari baldin badago entzuten eta kobetamendin baldin badago, segi orain, Sophie Royer ikustera benetan merezi duelako atmosfera, bueno, nahiko berezi bat sortuko duelako edo sortzen ari delako. Bere hobetu ezagutzeko, bere kantua jarriko dugu segidan Sophie Royer artista, hortxe zuentzat opari, eta interesa baldin baduzu, apuntatuta, gero hurrengo egun hauetan, entzun lasai etxean, eta sakondu artistonen proposamenean. Sophie Royer entzungai, Bilbao BBK Liveetik zuzenan egiten gabiltzan saio honetan, eta hemen izango gara gaueko 10 arte segituen erronken momentua zabalduko dugu. Erronka batzuk planteatzera datorrelako Berezi Fernandez, baina lehenago Sophie Royer zuentzat. Young forever, but I'm also dying. While I sleep, the toy in my hand ages me. This curtain calls, so what if it all fades to black? And everything I've ever known, I forget so easily. I forget so
Ona, zoragarria Sophie Roger ezagutu dugu. 23 minutu bederatziak izateko Gaztea Bilbao BBK Liveen 19. ediziotik. Ari du naintxe bertan, jendeari da horrela txubaskero merkediekin soinean, baina horrela jarritzen badu, gaitzerdi. Hala ere, ausartu gara, konexio bat egiten publiko artean, euripean ere, gure doaiak erakusteko gai garelako. Eta hortxe dugu, ikusentzule artean Bilbao BBK Liveen kobeta hemen Sara Alonso, hortik zabitza Sara. Kaixo, bai, bustitzen abilapur bat, esango dutzuet, Bai, zazida fuertia guentxe eurisa Aterkia ez daukagu, Sara. Pues, bueno, pontxo bat erosi bikot, igual, nun baiten, baina, bueno. Hemen onduen dauke pertsona bat, etorri dala nigana atzo nahi zauen hemen izketalditxo bat eukitzia, eta gaur momentu honien harrapatu dut, emuten dau. Zein da zure izena? Eneko. Eneko nondik zatoz? Behasen dio. Bale. Behasain dio, Gipuzkoarra, baina euker espaldin manau, hemen Almeriako lagunen bat edo, injozu, Espaini eta Espainitik kanpore, bai. Italiana badago, mundu guztiko jendea dago hemen. Bale, eta urtero etortzen zara zu, be... Urtero, bai, urtero. Noiztik? 2008 uste. Hau da urrezko ikusle horreitako bat, Bai. Ala naiz. Sara, esaiozu ze irratiko ahotsa duen, ez? Ze ahots radiofonikoa duen. Bai, badakit. Itzegin nahi zuen, esan du itzegin nahi zuela, atzoz geroztik, ze nahi duzu kontatu, ba? Ez daki, BBK zoragarri dela eta etortzeko mundu guztie... Bueno, mundu guztie ez da. Hori, ez pasa. Zein ez da. BBKan egiten dozu lan edo, osondo zabizaltzen, hau? Akziok, BBKan. Bale, broma da. Zesan minutzun, zer ikusi behar dozu orain? Emil, Amaia, Rusowski, eta gero... Eta ikusiko dugu. Eta gero basoa. Eta gero basoan amaituko dozu. Hoi beti. Mila esker. Zuri. Ondo pasau, eta bihar nahi badozu hemendik gerturatu, beste konexio bat egiteko, eta kontatzen guzkuzu zer moduz pasau dozun gau. Bai, eskerrik asko. Eta zen lukazoa daraman, txapel urdin hori ere, oso, bai. Nola deskribatzen ezake zure lukak, zuk zeuk, ze estilo izango litzateke zure itxura, ze festivaletan garantzitsua da ondo jantzea. Hau da festivaleko, gaur egungo festivaleko luke, hau da. Ona. Egia da badaukola kutsu, esploratzaile kutsua badauko, pixka. Pitin bat, bai. Baina gero pelutxe bat darama, charm antzeko bat darama. Estilok nazten, hori da trukoa. Ez ara, labubu da hori, ez? Ez hori da, ez dakit zein den, baina labubu bat ez da. Bueno, jumar dauke ja, Hemendik komentatzen da, apur bat Koronel Tapioka. Apur bat? Koronel Tapioka itxune izan itekela baita ere, Alonso! Bueno, hemen bere lagun batekin elkartu da. Alonso, itzegin bizkatzuk ere. Agur, ondo pasau. Aio. Bueno, Sara, urtziko dugu, bestela guztiko zara, eta amarak arte hemen egon behar dugu. Meletan nabil, bai. Etorri barura babesera, eta jarraituko dugu. Entzungo dugu, arratsaldean zehar, gaurko jardunaldia zabaldu duen artista honen kanta bat, Ixa Sakarak zabaldu delako festivala, oso lan zaila zeukan, arratsaldeko 5 aldera izan da hori, ateak zabaldu berritan, eta agertuekin nagusian zegoen gainera, eta oso zaila da, agertuak hori betetzea, jakinda goiz dela. Bai, baina betetzen zuen eta pantaiak ere, bai, egon gara komentatzen hor, pantaian ze handia ikusten zen Xabi Ixa Sakara, egon gara kontzertua ikusten eta pixkanaka jendea gerturatzen joan da, eta bueno, egia esan oso ondo egin du. Ba, entzungo dugu, Ixa Sakara, berak dio ez gara betirako, baina bera betirako da guretzat, hause bere proposamena, eta segituan, ea ze erronkarekin datorren berezi, bere hurrengo tartea. Oroitzen alzara txikita, nola geundenek osoa jolasten. Eskuak zikin baina gaso barik, iuntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, zuretak poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer ingabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Amak esan zidan moduan, ez galdu berreskuratu ezin duzuna. Naiztakanak agertu buruan, nik beti izango dut ume bat barruan. Pintxo abesten, eta orain goizeko pintxoak ez ditat errezak hau gainetik entzen. Zenbat aldiz erori ginen, baina malmuzu batek dena sendatzen zuen. 10 urtekin astronauta bat izan nahi, eta orain zeroa ikutu gabe izarrez inguratzen naiz. Bekira ze ondo, gauden orain, batzutan egar bizian beste batzutan alai. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, eta naiz geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen.
gara txikita nola geunden egun osoa jolasten. Eskuak zikin baina eraso barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, txuletak poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betiratu ez da denbora nahikoa, denez gelituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon birenak zure ondoan, bizitza bera bat ez da bueltatzen. Betiratu ez da denbora nahikoa, denez gelituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon birenak zure ondoan, bizitza bera bat ez da bueltatzen. Eta zer dio berak? Original Isa Sakara, bera da, Isa Sakara Bermeotik, bere kantantzun dugu, gaur kontzertu eskaini duelako Bilbon Kobetamendin Bilbao BBK Live jaialdian. Ja berotu gara, sartu gara paperean, hemen izango gara Marrak arte gure kontu guztiekin. Laster, artistak ere presente, urrengo ordurako izen oso potoloak espero ditugulako set honetan, garrantzitsuak, ja kontzertu eskaini duten artistak, eta hemen izango ditugu berela. Baina beste artista garrantzitsu bat ja gurekin da, artista de la pista, gure kolaboratzailea delako urtero BBK Liveen eta aurten ere ezin zuen utzik egin. Atzo, saio honen endabiziko txandan izan zen, gaur bigarrengoan tokatzen zaio. Pluriempleada. Gaur du golfoan. Berezi Fernandez, arratsaldeon. Gaur zure oso gustoko den artista batek jotzen du, Bilbon, BBK Liveen. Alba Farelo. Batial lagunetak. Bale. Geratu naz pixkat, zein Alba Farelo. Alfareria? Alba Farelo. Alfareria Batial. Batial. Gainera, aitortu barra haukat, zurekin endabiziko gaua pasat nuenean, gaua parrandan dio. Zuta, ni bere, eta baita zaitut, izan zela Batialen kontzertu baten. Eta hortik aurrera ja, laguntasun bidea zabaldu zen. Hori da. Eta hori Batgial besterik. Gaur dugu Batgialen monografikoa, ez dugu beharra itzakiri, baina gaur justo, perfecto dekogu. Esan behar da lehengo, gure ginulaen gauza bat, zala dame challenge-a. Ez nizan dugu lain, gure ginun hori barra bat lortu eta hortik eskegi eta erronka horin, baina ez deko infrastrukturarik, orduen datorren urterako, edo Batgial datorren urrengorako, hori. Eta ez dago, ez dakit alako asegurorik hau guztia kubritzen zen, baten bat horiko balitzeta hori dena, ezingo genuke hori bestu. Ez, orduen ez ditugu iztripurin nahi, orduan, pues jazta. Baina, zeratu gara, egon gara zuaitzak eta begiratzen ere bai. Ja, me imaginau. Ez da plana. Ondo legoke. Lasai gaude horrela. Vale, orduan ekarri otzuet beste gauza bat. Ekarri otzuet erronka moduko bat, nik ekarri otzuedaz esaldi batzuk, eta zuek esan behar dozue, Batgialek esan dauzen, edo proposatuko otzuedazen beste pertsona batzuk. Vale. Banan goaz? Edo zer egingo du, deno batera erantzun? Pentsa zuen artean, eta konsensua, eta gero bota, bale? Bilerita txiki bat, eta gero... Vale, lehenengoa da. Claro, igual egingo das trampak tono agaz, vale? Zuek ez asmatzeko. Despistatzeko. Lehenengoa da. Propietario, tu no paga renta. Zera manifestazio bat? Jabe, zuk ez duzu errentarik ordaintzen. Hori zesan dau, Batgialek edo etxebizitza sindikatuko ordezkari batek. Vale. Tonoak despistatzen du, Arrapatzera zoaz. Tono horrekin nahi gaituzu despistatu dolako zerbait. Beste esan dezakezu, esaldia. Propietario, tu no paga renta. Jabe, entzun, errenta ordain duzu. Ona. Nik esakon... Garbi daukazue? Nik uste despistatzeko egin duenez Batgial izango dela. Baina gira, esaldi arraro egiten zaiara Batgiala izango. Ados nago zurekin, Julen. Nik esagonuke Batgialena dela. Zer uste du gainera bakitela ze kantarena de, baina... A ber, bota. Ze kanta? Azkenengoa, ez da azkenengoa? Zeran dugu izuna? Dame. Dame oso ondo. Batgial. Vale. Urrengoa. Fue perfecto desde que lo probaste. Y después siempre querías segunda parte. Yo no quiero idealizarte. Wow. Vale, hau zer da. Batgial edo atera dut Brigitte Basaion pensamiento monógamo terror poliamoroso liburutik. A ber, hori Batgialek esan dugu. Bai? Uste Batgial dela. Baina titulu hori liburarena oso mardula da, Baina, berezi oso irakursalie da, dauko hor liburutegia handi bat edozein trampa sartzeko. Bai, gainera luzegia da Batgialek esateko, ez? Esango nuke, berse batean ez dela sartzen, estrofa batean ez dela sartzen. Zer esango dugu? Eta ganean Batgialek betitzen dau hitzak erditi zatitu. Eta hemen ez da, udana, del tirón, ra. Brigitte Basaio esango dugu orduan. Zuk? Nik bea. Nik bai. Begial.
Batial eta Trueno, Angelito. Poesia. Ona, kantari ona. Venga, beste bat. Lo que me atrasa, aprendí que no me gusta. Y ya no pienso sentir que es mi culpa. Lo nuestro quedó atrás, cambié de ruta. Hau esan dau, Batialek, edo hau da GKS-ren sorrerako manifestua. Ojalá bigarrena. Pasado tercero la despistetako, berez euskera zan, euskera jasoan. Bai. Eta entzun geink euskarazkoa? Baina, segundu bat, baina... Karo, Ez dugu esan, ez dugu gure apostu egin orain di. Ez, baina hor, uste dut harrapatu duela berezi. Euskaraz bali mazegon jatorrizkoa, ezin da bat gial izan. Ja, hanka esan duz. Nire apostua... Ni flipatzen nengoen, esan du, batematek esan du apostua edo, baina, karo... Esango nuke GKS dela, gason da. GKS. Eta tokatzen da, ze aurreko guztiak bat gialenak ziren, beraz tokatzen da baten bat gialena ez dena, ni ere GKS-erekin geratzen naiz. Poeta, política, predicadora. Duro de verdad, parte 2. Duro de verdad. Vale. ¿Randa? Y no pienso sentir que es mi culpa, lo nuestro queda atrás, cambia de ruta. Vale, a ver, gaur entzuten dugun. Azkena. Me pesan las cadenas, aunque ya no tenga apenas. Oro blanco en mi collar. ¿Apenas edo penas? Apenas. Oro blanco en mi collar. Batial edo Rosalía. Ezin da bat gial izan, danak ezin da bat gial izan. Ondo jokatu, berezi. Esan berriro. Me pesan las cadenas, aunque ya no tenga apenas oro blanco en mi collar. Retxuria eta hori ez da Rosalía. Batial, Rosalía edo Dolores Ibarru y la pasionaria. Rosalía. Ni Rosalía esango. Rosalía, bai. Osondo, hortxe testa, gaur bat gial dagoela, eta berezik eben harrapatu gaitu horrekin. Euriengo dau, estos kuardureko. Hori da. Eta gero gurotzu eta azkenengo gauza bat. A ver. Komentau. Bakizue bat dialek dekola, bueno, zuek esan dozte zue marka de agua diseinakola horreri, nik hori argazkilaritzan eta banekien, baina nekien musikaren munduen holan diseinakola, dala, zure izena kantetan sartzeko modu bat, ez? Edo, bat dialna da barial, hori da, Obi on the drums. Eta nola da este, Travis Escopena. Edo original izazakaran. Bai. Edo jariaren semea. Vale. Segi, berezi. Zubakarri. Gurotze galdetu zuek, inbeharko bazinuen, erabiliko beharko bazinuen, ze marka dagoa, ze ur marka erabiliko zinuen. Bueno, ur marken erregina mentxa bukagu zatean, ze gazteako jingelena hotxa Sara Alonso da. Gazte! Hori Sara da. Edo da beste bat. Zure musika. Txan, gaztea. Bai, hola da. Bueno, ala ere zuk zure ez daukazu, Sara Alonsoren ez daukazu, zure marka de agua hori. Ez que Sara Alonso pizka zatarra da, Esan barru lehenengo izen artistiko bat izan behar dugu, ez? Zentzu gehiago eukiko zauen, Vale. Bestela... Bai, hasiko naiz ni? Bai, bueno, ni bai naiz artistikoki Ips, adibidez, IBS. Ips, Salogan. Ips... Adibidez, balio ez. Ez lan tonte balio. Bai, noski bai. Los kriston esfortzu hau itxako. Begiak itxita gainera, Dana perfecto. Dana perfecto. Nik zutago egingo, Ni izengo manintz, eske, izen artistikoa... Izen artistikoa zu jarri behar diguzu. Bai, S.A. Sociedad Alkoholika. S.A. Sociedad Anónima. S.A. izingo bazinen zeingo zinun. Nik zrrrr. Epa! Azorte rapper. Vale, zuk ez Eta tozu Julen, ingo? bai, baina zein da nire izen artistikoa? Zuk esan bat, ez dakit. Jules. Horaingo nuko. Bruta. Notifikazio bat izango bai duzela. Igual, Grinderaren tonurekin Jules. Ruketin, horrela. Oso bonita, berez izure hau daukazu? Pekoaz variante posible asko. Baina uste dingo nahuela. Egin honena. Bebebebe. DJ. Gaur bat gial. Ya veo el brillo en tus ojos. Es un placer conocerte. Ya veo el brillo en tus ojos. Es un placer conocerte. Quizás tú me traigas pena, pero no puedo perderte. El número 1, la que más te pega. Es un placer conocerte. Quizás tú me traigas pena, pero no puedo perderte. El número 1, la que más te pega. Escoltar yendo. Hay muchos tipos, pero a ti te ves primero. Camiseta Armani con pantalones negros. Yo solo te bailo a ti y me estaba mirando, estaba temblando. Todo aceleraba, tú
quizá tú me traigas pena, pero no puedo perderte. El número uno, la que más te pega. Es un placer conocerte. Quizá tú me traigas pena, pero no puedo perderte. El número uno, la que más te pega. Camiseta Armani con pantalones negros. Yo solo te bailo a ti. Y me estaba mirando, estaba temblando. Todo aceleraba, tú me seguías dando. Desde ese momento supimos que iba para largo. Yo solo te bailo a ti. Entré en el disco, estaba ardiendo. Había muchos tipos, pero a ti te veo el primero. Camiseta Armani con pantalones negros. Yo solo te bailo a ti. Y me estaba mirando, estaba temblando. Todo aceleraba, tú me seguías dando. Supimos que iba para largo. Yo solo te bailo a ti. Yo solo te bailo a ti. Yo solo te bailo a ti. Hey papi, bad girl. Bad Gyal. Entzun dugu bere urmarka Bad Gyalen proposamena 4 minutu bederatziak izateko, gaztean zaude, gaztean zure irratian eta YouTubeen ere seinale ematen gabiltzalako gaztearen betiko profilian. Aurreko urtean hemen izan ginen, aurrekoan ere bai, baina begira. Aurreko urtean konkretuki hemen izan genuen set honetan bera, ze kontzertu eskaini zuen Bilbao BBK Liveen eta urtebete beranduago hemen dugu beste behin, baina ikusentzule bezala. Gurekin delako Jimena Amarillo. Arratsaldeon. Ole, no tengo ni idea de lo que has dicho. Tu nombre sí, por lo menos, ¿no? Total, sí, ya está. ¿Qué tal, Jimena? Muy bien, me han pillado aquí de por banda, que estaba yo paseando. Muy bien, aún no voy borracha, tranquilita, por el festival, muy divertida, sí. Este año vienes de espectadora. Total. El año pasado actuaste, este año ya a disfrutar al 100%, Total. sin a ver compromisos. Si actúo el año que viene, no sé qué, pero sí, al camping y todo, yo lo doy todo. ¡Hala! ¿Y cómo es eso? ¿Cómo está el camping hoy? Pues va a llover tormenta eléctrica, entonces me cago viva. Pero bien, no sé, muy ¿Habéis cómodo. hecho alguna estrategia para proteger la tienda de campaña? Absolutamente ninguna. Deshinchar el colchón y doblarlo por la mitad. Bueno, suficiente como para dormir, ¿no? Sí. Así que bueno. Jimena, no sé si te has dado cuenta, en los pocos segundos que has llegado, se ha acumulado aquí en un segundo de repente muchísima gente. Es que hay un mazo de gente no sé, que me quiere. Soy claro, casca. no sé si tú cuando paseas por aquí te para mucha gente o... Ahora, este año sí, en plan me he dado cuenta. No sé si será por mi canción nueva con Jofe o Está algo. que te iba a decir que ayer en la carpa ayer en la carpa estuvimos viendo a Jofe y claro, hizo esta canción, tía, iba a fue venir, increíble, fue me iba a pillar increíble. un vuelo como a las 11 de la noche después de tocar, pero dije, no, en plan, no sé, la Beyoncé, tal. Avión privado, aterrizando en joder, Covetamendi. Qué estaría guay, bien. sí, aprendí euskera gracias a él, fue increíble, sí. Y me han dicho que pronuncio las zetas como si fueran no sé qué, pero no lo voy a decir porque no sé qué. Como algo positivo. Como de un pueblo o algo así, yo dije, total. Perfecto. Soy de aquí. Si tenemos que rankear tu euskera nos ha flipado. O sea, da el pego ¿Te ha súper bien. gustado seguro? Mogollón, Es como mogollón. mona, ¿no? Sí, Qué pero además, bien. pero sobre todo como muy costumbrista. O sea, se nota Ya. que no está forzado. Era muy simple, elegimos hacer un tema simple, yo dije que quería cantar en euskera, él me dijo, vale, pues di no sé qué de muñeco en euskera, y yo dije, vale. Bai, kantak izena du panpin bat bezala, Jimena Amarillo Joferekin batera, atzo Jofe hortxe egon zen eserita baita ere, eta esta grabación se ha hecho en un finde, ¿no? Ha sido un finde claro. en un caserío del País Vasco. En un casoplón increíble. Sí, ¿eh? Que me vine yo aquí sola, me pagaron un vuelo y todo me lo pagaron, en una casa increíble, majísimos, y la produjimos ahí en un día, desde las 9 de la mañana hasta las 7 de la tarde. ¿Y no llevabais una idea previa ni nada? ¿Fue todo al momento? Una idea previa, evidentemente, porque yo sin idea previa me rayo, en plan, y más con mi primer hombre que hago una colaboración con el primer chico, pues yo estaba rayada, ¿no? Digo, a ver qué dice a ver si va a decir una horterada y le tengo
tengo que callar la boca. Pues no, pero ¿Ibas con el machete entre los dientes o algo así, el cuchillo entre los dientes? Cagada, tía. No, pero le conocía un poco ya y sabía que era majísimo y fue como, es como una lesbiana, tía, en plan, somos iguales. Bueno, y mucha gente dice que parecéis hermanos también, ¿no? Claro, sí, empezó por la broma de, ay, Jofe o Jimena, pues ya está, Jofe y Jimena. Total. Y con esta colaboración has pensado en repetir, pues no sé, grabando otro tema en euskera, ¿has pensado ya centrarte más en tu público de Euskal Herria? En pasarme a la música vasca. Por ejemplo. ¿Qué me quieres decir? Pandero, de repente. No sé, hacer más canciones en euskera. Igual te has animado, te has venido arriba. Euskera, yo, chicos, yo lo voy a contar y yo me intenté apuntar a clases de euskera. Yo vivo en Madrid, ¿vale? Entonces intenté apuntarme a clases de euskera porque me parece un idioma increíble y que no se sepa de dónde viene, me parece como la cosa más loca del mundo. Entonces yo intenté, pero no me dejaron porque puse unos documentos mal. Pero este año me voy a apuntar. Sí. Me voy a apuntar a euskera, sí. Allí en Madrid, en algún euskaltegi de allí. Sí. Ze guai, gaur esan edo igual, aurrerantzean entzungo ditugula kanta gehiago, Jimenaren kanta gehiago. La siguiente entrevista te la hacemos en euskera. Ya. Cuando venga, tú quieras. Me refiero, un trato, si toco el año que viene, la entrevista es en euskera entera. Wow. Eso queda firmado, Jimena. Aquí grabado. Punto pelota. ¿Qué vas a ver hoy? Pues a la Batlle, si soy maricón. Sí, a la Raye, si no llueve. Acabamos de ver a Nikop o algo así. Los raperos increíbles. Y ya está, y no mucho más. Han debido de comentar muchas cosas sobre Palestina, sobre todo, y eso son los mejores. Sí. Heavy. Eta, uste, okerez pagabiltza, lankide datzuk hortxe gondirako kontzertuan, Euskal Herriaren aldeko aldarriak egin dituzte publikoki, eta mezu politiko asko, aipatu eman dituzte, eta gero egingo dugu guk ere alako repaso bat, Nikapen kontzertua oso esperoa zelako, eta horrek ere bere eman duelako. Pues Jimena, ahí lo dejamos, que te hemos pillado así un poco de stranfis, así que mila esker. En algún sitio. Pues gracias por recogerme en esta radio, que me encanta. Eskerrik asko. Ale, ade. Eta hau da emaitza, Jimena Amarillo eta Jofe elkarrekin panpin bat bezala izeneko honetan. He caído un tobogán y a mi nuca no está colocada por mirarte demasiado tiempo. Unas arpuestas no me llegan así, pero la veo gigante. Yo la veo gigante. Mi llavero personal yo la llevo colgada en un mosquetón. En la cintura de mi pantalón siempre mi colgante de la suerte. Mi colgante de la suerte. No lo elijo porque contigo me sale solo. Y siempre te digo que vale a todo. Solo quiero colgarme de tu cintura, soy tu labú. Es que me encanta que te pongas mi laburo. Está duro. Me tocó la lotería y ni jugué. La suerte pasó por mi lado y la agarré. Me dice que soy su chiquina y se la veré, bebé. Y que se pone loquita cuando me ve en la TV. Maitia, zurekin pasa nahi ditute guztiak. En la funda del móvil siempre lleva una foto mía. Olan beti dauka agertu nere aurpegia. Beti noa jantzita panpin bat bezala. Y por si nos cruzamos piquete de gala. Ai tía, zurekin pasa nahi ditute guztiak. Su cara de muñeco me lo da. Ai tía, zurekin pasa nahi ditute guztiak. En la funda del móvil siempre lleva una foto mía. Olan beti dauka agertu nere aurpegia. Beti noa jantzita panpin bat bezala. Y por si nos cruzamos piquete de gala. Ai tía, zurekin pasa nahi ditute guztiak. Su cara de muñeco me lo da. Jimena Amarillo eta Jofe elkarrekin, atzo Jofe gurean, gaur Jimena, beraz ja match egin dugu, batu ditugu, eta entzun duzue panpin bat bezala oraintxe bertan, 9:03 minutu direnean saio, biziri dago, hemen gauza gertatzen ari dira une oro, eta 10 arte hemen egongo gara gure gaurko maratoi honekin. Atzo, gaur eta bihar, Bilbao BBK Lifeen 19. edizio hau, jarraitzen gabiltzalako Gaztean, irratian, baita YouTube kanalean ere, sartu YouTubeen, eta hemen mugitzen den guztia ikusteko aukera izango duzu beti bezala. Gainera, gauza asko gertatzen dira guk espero gabe, Jimena ezkenuen espero, eseri da maian, hitz egin dugu berarekin, eta oso esperoa zen beste kontu bat izan da, eta hau agertokietan, kontzertuetan,
Nikapen kontzertua izan da, banda honek ja atzetik bizkarrean badituelako, kontzertu asko eman da, eta azken aste hauetan bestak beste Glastonbury jaialdian ikusi dugu Belfasteko Ipar Irlandako hiruko hau, hip-hopa lantzen duen hiruko hau, batez ere mezu politikoak zabaltzen ibiltzen dira, eta oso transgresoreak ere askorentzat, eta euren mugimendu bakoitza albiste bilakatzen da, eta esango dugu beharrezkoak diren albisteak direla, hauen aldarrikapen horietatik abiatzen badira kontu guztiak. Beraz, gaur hemen izan dira, kontzertu amaitu da, eta badugu ja, kontatu digutenez, ezin izan dugu bertan izan kontzertua ikusten, badugu dagoeneko bildu dugu ze komentatu duten bereiek agortokian euren boloan zehar, badugu informazio hori. Gainera, zentsura handia jasaten ari den talde bat da, paiketetan dabiltza, Coachella jaialdian agertokira igo ziren, Hezbollah eta Hamasen banderekin, eta egia da, nahiko movida handia gondela beraiekin, eta Euskal Herria etorri direla, testuinguru horretan ere bai, Palestinaren alde aldarri asko egin dituzte, eta Euskal Herriaren alde ere bai, gero Fuck Franco esan dutela. Gora euskera, gora Euskal Herria, Fuck Franco. Fuck Franco, gustatzen zait hori, ez? Esanet, bada urte batzuk atzera joan dira, kasu. Bai, informatu dira. Bai, informatu dira, hori da, dokumentu. Urte batzuk atzera, segundan nola ikusten dugun hori, Bai, esan nahi dut, oso figura historiko bat. Ez garasiko ez da bai datzen horren inguruan, ez da momentua ez da ere, baina hori, Fuck Franco, gora euskara, gora Euskal Herria, eta lako mezuak zabaltzen Nikap taldea. Gora Palestina ere. 9:05 minutu hemen izango gara 10 arte, segituan basoa gunean sartuko gara, eta basoa guna, eta lasai gunean Alai gure kolaboratzailearekin, eta gure lankidearekin, ze Alai bealdeako kolaboratzailea da, eta Alaik, bera, DJ eta ekoizle izan da, ondo menperatzen du mundu hori, Julen. Alai oso jarria dago elektronikaren esfera horretan. Gainera, beti egiten du lasai, batez ere lasai gunearen alde, nik uste dut basoa ez zaiola inbeste gustatzen, baina galdetuko dio zergatik, baina bera DJ izan da, klub kulturaren alde dabil beti, eta lasai gunea bereziki defendatzen du, eta esango nuke, dela gunerik ez ezagunena, agian jende asko ez dela iritsi, ni bakarrik behin egonez lasai gunean esaterako, eta azkenengo edizio guztietan egonez, orduan, Alaik pixkat hor sartuko gaitu. Segitu amurgilduko gara, testu inguru ilun horietan, elektronika mundua, klub kultura, baina lehenago gaurko kartelburua. Ray artista Britainia handitik, sekulako izena egiten dabil artista hau, bakarlari hau, Sara oso fana da. Eta geroxeago baita sakonduko dugu bere musikan. Hala ere, ordua ondo zabaltzako jarriko dugu bere hit handioetako bat, Escapism izeneko hau. Bueno. Eta ea nola eskaintzen duen gaurkoan Bilbon, bere kanta hau, bere banda zoragarri hori alboan duela. Ray gaur Bilbon dugulako Euskal Herrian. Sleezing and teasing, I'm sitting on him. All of my diamonds are dripping on him. I met him at the bar, I was 12 or something. I ordered 2 more wines, cause tonight I want him. A little context if you care to listen. I find myself in a shit position. The man that I love sat me down last night and he told me that it's over, done decision. And I don't wanna feel how my heart is ripping. In fact, I don't wanna feel, so I stick to sipping. And I'm out on the town with a simple mission. In my little black dress and the shit is sitting. Just a heartbroken bitch, high heels, 6-inch in the back of the nightclub, sipping champagne. I don't trust any of these bitches I'm with. In the back of the taxi, sniffing cocaine. Drunk calls, drunk texts, drunk tears, drunk sex. I was looking for a man who was on the same page. Back to the intro, back to the bar, to the Bentley, to the hotel, to my old way. Cause I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did last night. Doctor, anything please. Doctor, have mercy on me. Take this pain away. Just give me my symptoms, doctor. I don't wanna feel. Toke this joint, how I'm blowing this steam. Back to my ways like 2019. No, 24 hours since my ex did dead. I got a new man on me, it's about to get sweaty. Last night really was the cherry on the cake. Been some dark days lately and I'm finding it crippling. Excuse my state, I'm as high as your hopes that you'll make it to my bed. Get me hot and sizzling. If I take a step back to see the glass half full, at least it's the Prada 2-piece that I'm tripping in. And I'm already acting like a dick, know me, so you might as well stick it. Just a heartbroken bitch, high heels, 6-inch in the back of the nightclub, sipping champagne. I don't trust any of these bitches I'm with. In the back of the taxi, sniffing cocaine. Drunk calls, drunk texts, drunk tears, drunk sex. I was looking for a man who was on the same page. Back to the intro, back to the bar, to the Bentley, to the hotel, to my old way. Cause I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did last
symptoms, doctor, I don't wanna feel. Yes, I don't wanna feel like I felt last night. I don't wanna feel like I felt last night. Yeah, peace with the things you can't change. I was naked when I leave and I was naked when I came. Out of reach, out of touch, too numb, I don't feel no way. So stuck, so what? Street small, but it go both ways. So, you're wrong, yeah, you never escape. Sunset in the way. Give me my symptoms, doctor, I don't wanna feel. I don't wanna feel how I did last night. I don't wanna feel how I did last night. Oh, doctor, anything please, doctor, have mercy on me. Yes, give me my symptoms, doctor, I don't wanna feel. Lipstick smudged like Modena. I don't know where the fuck I am or who's driving the fucking car. Speeding down the highway, sipping, mixing pills at the liquor car. Fuck these fins. I left everyone I love on red. Spilling secrets to the stranger in my bed. I remember nothing, so there's nothing to regret. Other than this 4/4 kick drum pounding in my head. Escapism izeneko kanta honekin Ray artista, Ray da, Raie, euskaraz esan da Raie izango litzateke, R-A-Y-E, eta sekulako izena egin du azken urte hauetan. Hasitzen bere garaian, okerez banaiz, dance musikan ahotsa jartzen beste DJ batzuentzat. Bai. Horrentxe kontatuko dugu dena, baina gaur egun ja bere izen propioarekin bidea egina dauka. Sara oso fana da, beraz, gaurko azure eguna da, Sara, gaur, Ray kartelburu BBK Live. Tan hau hain pozik artista hau aurkeztiagatik, benetan uste dotelako merezi dauela, bale? Gaur konkretuki agertoken nagusian egongo da, gaueko 11:20 hasiko da, eta zuk esan dozun moduan, Ibon, bere egunien hasi zen pixkat DJ eta ekoizleen kantetan kolaboratzen, ez? Ahotsa jartzen. Adibidez hori. Horreko oso fuerte josauen gaztean, Eta gaztean egia da, bere kanta asko jarri, bera kolaboratzen ditun kanta asko jarri izan ditugula, eta jende askorentzat orain izan da. Baina hori Ray zen, orain konturatu die, ez? Eta ontsentzun dugu O7 O-Shakeekin egindako haue bai, Jack Jonesekin bebai indako beste elkarlan bat, Calvin Harrisekin bebai indau, David Guettakin bebai. Baina esango dut, kolaboratziaz gain, beste DJ eta ekoizlekin kolaboratziaz gain, idazlea bebai dala, eta beste artistentzako asko idatzi dauela tartean, izen potente badau, Beyoncérentzako kantak egin ditxulako. Eta akortan zarien Little Mixena. Zein? Little Mix... Taldea. Bai, hori desegin inzan, ez? Desegin zen. Little Mixentzako ere kantak sortu zituen. Shout out to my ex! Ez dakit hori konkretuki, baina izan alda, bai. Bueno, esango dut, gainera, Ray dala Brit Schooleko ustatik atera den artista horreitako bat. Badakitu Brit School dala eskola bat oso prestigiotsua Britania handikoa, bertatik urten diezelako Adele, Amy Winehouse, Olivia Dean bai. Eta esango dut, 16 urtekin itxin zauela, hau da konservatorio moduko bat. Eta konservatorioak badakitu daukila fama nahiko txarra askotan, ez? Estutzen dutenaren fama. Estutzen dute eta jende askori eragiten dutza pixkat musika gorrotatzea. Osa, kontrako efektua sortzen daue. Maitatzen dauzu musika pilo bat, bertara sartzen zara ikastera, eta gero batzutan kontrakoa sortzen da. Bueno, zer gehixau, berez holan album potentea pasaren urtean, parkatu, 2021 batean kaleratu zauen My First Century Blues izeneko album potentea, horrek eraman doza 6 Brit sari irabaztera pasaden urtean. 6 izan dira, Bera izan zen irabazte garaile nagusia pasaden urtean, gauza oso potentea izan zen. De hecho, esango dut, jendea pikau inzala bai, horren beste sari irabazteagatik.
urtero gertatzen da, ez? Artista batek irabatzen dituenean lau baino gehiago ja, jendeatzen da tongo esaten. Bai, epe desente bai kaleratu ditu, baina egia da lan honek eraman dotzela agertuki oso potentetara, bale? Zer gehiago, esango dut, artista hau zuzenien ikusi nahuela oindala 3 urte. Ikusi duzu. Bai. Bale, eta nire nintzen esaten, jo, Sara, ze ilusio egingo izun ikustea. Ja, lehenengo aldiz, ezala. Eta ikusi duzu, ja. Ja, gaian jarria zaude. Ikusi dut, baina enintzen hain fana, eta oso guai... Bai, ama, eta oso ez delako sustoa. Ez dakien entzat, etorri da tipo bat eta karrazioa dut. Entzun gozen, zeriz bat entzun. Vale, segi, Sara. Inoiz gertatu jatzue ezagutzen dozuela artista bat festival baten eta esaten dozu. Pila bat gustatu jat eta ze pena oinarte ez izetia hain fana. Claro. Bai, bueno, baina gira sorpresa puntu hori duela horrek ere, bai. Claro. Usteak baduela bere xarma. Bai, gero engantzatzen zara askoz ere gehiago bere musikara. Eta, bueno, nabarmenduko nitxun 3 gauza bere zuzenekuena, bale? Alde batetik, rapeatzeko daukon gaitasuna, emakume honek, ez dakit zenbat hitz esartzen ditun 5 segundotan. Bai, ematen du askotan abesteko gai denak ez dakiela rapeatzen edo alderantziz, baina pertsona batzu daude 2 gauzak egiteko gai direnak, eta Ray horietako bada. Bai, eta gero kantatzerako orduan, bai, izugarrizko ahotsa dauko, izugarrizko abilestia dauko. Arran bira jotzen dago asko, eta horrek eragiten dutza, Zolako kriston floriturak eta gauzak itxen ditu, ez? Eta ja, gindatxoa, esango nagoen, gindatxoa jartzeko izugarri elegantea dala eszenatoki gainean, bere presentziagatik, baitxabe, bueno, jartzen dauen dekorazio guztiagatik, musikoengatik, nahiko karakteristikoa dela iruditzen jat. Eta hoi amaitzeko gomendio pertsonal moduen, ointxe bertan Ray izagutzen baldin bazabiz, entzun dituzu, espaldiko kanta batzuk, baina badau disko bat, zuzeneko disko bat, Royal Albert Hallean egindako zuzeneko bat, The Heritage Orkestarekin, benetan, hori entzun eta ikusi behar dozuela. Ray artista. Hemen dugu Lisarekin eta Doja Catekin batera, Born Again kantan kolaborazioetako bat, eta esan barra urte askotan zehar bere sinazgarritasuna auzian egon dela, batez ere gara hartan dance musika egin zuelako DJ hauekin eta abar, eta kosta egin zaio jendeak bere aldeko autua egitea. Nik uste kakasko Eta jandauela. musika industriak ere bizkarra mandio behin baino gehiagotan, baina azkenan iritsi da bere unea, eta gaur Bilbon izango dugu Euskal Herria zapaltzen Ray kartelburu gisa Bilbao BBK live jaialdia. Believer, you pretend from the poop, can't give back. Nice to leave ya, but I won't be a fool not to ask. Do your words and gospel to you now? Keeping me strong, choosing to carry on after one. Too many lies won't be wrong. So set your pop tags on my shopping spree. Stay mad when I show them all the long receipts. They laugh at you, crash out like a comedy. I can't be a sugar mom, get a job for me, said. Well, let go, let me live happily forever after more. I hope you learned something from a little fiasco. You played the game smart, letting little me pass go. If you try just a little more time, so what? I made you a believer. Would it show you what it's like? Every single night, to be born again, baby, to be born again. You stay just another few nights. I could have made you greater, Jesus. Would have sold you to the light. Every single night, to be born again, baby, to be born again. Cinnamon away, I'm getting rid of him. I'm only gonna make you need religion at the minimum, and I'ma do it diligent. I'm looking for a synonym. I'm trying to find a words to tell him I ain't even feeling this. That love I'll never be deficient in. But see, you could wake up and take me like a vitamin. I learned the hard way to let go now and save my soul.
Entzun dugu Ray artistaia ezagutu dugu. Gaurko kartelburu nagusia Bilbao BBK Lifeen ostiraleko jardunaldi honetan. Hau hasi baino ez da egin. 10 kartemen izango gara, jaialdiko dena kontatzen, eta atzo eta gaur artean gauza asko kontatu ditugu. Baina atzoz geroztik aipatzen gabiltza badela gune edo, gune mota bat edo gune kopuru bat, ze bat baino gehiago da. Musika elektronikoa lantzen duena eta hemen aipatu ez duguna oraindik. Horrexegatik aditua behar genuen gurekin eta berak bai menperatzen duela mundu hori, klub kultura, elektronika, horren barruan dauden genero guztiak, eta gainera bera praktikante ere bada, ze bera DJ eta ekoizlea da, eta gurekin dugu zetean, Alai, arratsaldeo. Aupa, kaixo. Esan diguzu, 7 iritsi zarela. Bai. Eta hemen zaude fresko bigarren egunari aurre egiteko. Bueno, goizagori jaun nahi nun, baina ezin izan dut. Asuntoa interesgarri zegoen Barta, edo zein zen aitzakia berandu arte geratzeko? Jo, pentsa baino gehiago, nire puntu fuertea atzok eitrana da zan, ez detela oso kluberoa konsideratzen, pixkat, polemigak. Ez que guretzat bai, kontrolatzen ez dugunentzat bai. Netzako ekoizle bat da, ez da DJ bat. Orduan, beak ekoizteuna jarriteu eta jazta, baina super ondo dago. Ondo dantzatzen dura esan zeniaten. Super divertigarri izan zen. Nei benkanta, baina eske arranbia eta olapia gustazetelako. Eta gero, luzatu intzan gauza, eske eszenatoki berri bat dago, elektronika hori azaldu behar diguzuz, gorria ditzen den hori diozu, ez? Hori ez dakik oso zer den, festa bat den, eszenatoki berri bat den, ze, bada karpan, ez? Bueno, IBBK igaletu berko. Zure POV-a, zure esperientzia. Bai, ber, nik uste, eszenatoki hau pixkanaka sartzen junda, osea, beste urte batzutan azkeneko gauza bezala eszenatoki hortan jaite zuten zerbait oso kluberoa. Lehen urten adibidez Nexo Malito dontzan, ez dakit beste festan bat edo ekarri zuten, hoi klub kulturan pilo bat itala, adibidez festa montatzea eta festa dia pixkat ambulantek, en plan, diskoteka desberdinetan iteia, eta lehen urten adibidez Nexo Malito Bilboko festa egontzan, baina aurten nik uste ja izena jarri jotela, en plan, eszenatoki berri bat bezala, izango balitz bezala, elektronika zona guztiontan. Baina eszenatoki berdina aldatzen dute gunea, edo nola? Da Johnny Walker eszenatoki, osea, karpadan eszenatokia, baina bukaeran gorria deitzu zaio eszenatoki horri. Beraz, musika elektronikoarekin lotuta zenbat agertoki edo gune daude? Badago, basoa, dala nik uste elektronika hola normatibona o elektronika bezala ulertze deuna, osea, pixka generalistagoa, gero da lasai. Jendeak tekno deitzen diona. Bai, horre matizak edo gira, tekno deitzen diona. Claro, hori, total. Gero da lasai, dala, elektronika lasaiagoa, eta dauka 100 BPM-ko topea. Dago polizia del BPM, a tope. Eta hori ze ba? Abiadura, ez? Bai, bai. Ez da volumena baizik eta abiadura batetik ez dira ego. Jendeak pasaiteula, Bai, biurriz. Kutsitxeo atzo la mia mari pixka pasaintzun, eta justo joet bideo bat pasaitez titula 100 BPM eta esan ez despartekatuko. Orduan ez da hain lasaia. Hola ibili barare, ez da? Ez du partekatuko dut. Eta gero gorria da pixkat gehiago Latin Club. Beti, Latin Club deitze duen hoi. Ez, da pixkat reggaetoia eta teknoa nasteitun eszenatoki bat. Zure favoritoa zein da? Zuk zein nahiago? Nei lasai gustatzen zaigena. Lasai egia ezagutzen ez duen entzat, izenagatik izango da edo, bajoia eman dezake izenak, ez? Esan nahi dut, branding aldetik ez da igual egokiena. Baina trampasko dago, esan nahi dut, 80 BPM izateukate baita 160. Esan nahi dut, draman beisa de repente igual jartzei zue, dala erritmoa doblatuta, orduan ja ez da hain motela. Nik imaginatzen dut jendea hori eserita, xixa batzuk erretzen. Pasatzea, atzoi gitarrita. Matutan junginen, irutan junginen, eta pixkat ja erortzen nahi izan, osea, lasai ezen joten da de repente sartuzun draman beisa, beruskak, zorionak eman maizkiotela, porque flipatu inon, eta atope jarri ginen, osea, de lasai nada. Orduan, lasaieko testu ingurua, zu entzule bezala mugitzeko nola da? Dantzan zaude, eserita zaude, edo zein egora izan liteke, de lasaien? Segun DJ-a nik uste, osea, badaude batzuk oso ambient diala, eta ordutegia nik uste nahiko aldakorra dela, osea, estilotan. Gehien bat ambienta ikutze dituzten DJ-ak daude, baina egia da, erritmo aldetik badaudela batzuk, animatu jartzea da, eta beste batzuk. Zuk instan jarrituzu bideo batzuk, lasaieko bideo batzuk atzokoak, eta jendea izketan dago. Alakoetan jendea itzegitaren alde bai ala ez? Nera izpatzo jarri izan pixka tenpalan bibliotekaria. Jendea itxistatzen. Baina, bueno, ez dakit. Nik uste eszenatoki hauek gaina asko masifikatu diala. Osea, nik 8 urte dola damakizkit festival honta etortzen, eta gehien bat basoa esango nuke pilo bat aldatu ala. Osea, lehen ordu bat akarte
hogeio, lasai tokia zeon, eta oain ja jende asko hilo eta direktorrea jutea, eta farra botatzei joa, egun guztia hor sartuta, eta kriston petada sortzea. Aritz Mendiola egon da gurekin lehenengoko orduan, eta esan dau, iguala. Esan dau, gune hau lehen zan, super, pixkate, esklusiboagoa edo, ez? Bai, Eta orain... rarito, ez dakit, ez zitzaion mundu guztia gustatzen. Bai, nik teoria badaukat, ez dakit triplazo badan, baina nik uste COVID eta gero kriston aldaketa ondala, eta nik benetan festival honetan notatuet, en plan, 2019-tik, eta gero ez dakit 2021 bat, 22 nintzen urrengoa, baina kriston aldaketa notatu nun basoan adibidez, nik uste kontzertu eta hola pixkanaka bai bueltatzen asiziala COVID eta gero, baina igual klubak dira azkeneko gauza bueltatu zianak, eta derrepente kriston bomboa eman zitzaion, pixkat galdutako diru guzti rekuperatzeko, eta oso modan jarri elektronika, kriston bombazoa egon da, eta ja masifikatu inda, baina oso bestia, eta estenatokietan pilo notatzea. Osa, lasaiare bai petatu itea, lehen, eske, igual 4 pertsona zeuden. Estenatokietan. Eta, karo, klub mundu hori, normalean areto mundua da, leku itxeak izaten dira, hori nola eramaten da halako jaialdi handi batera, mendian gaude, Kobeta mendin, Bilbon, baliokidea da, batean sentitzen dena, hemengoarekin alderatuta? Bai, netzako gaina bason izatea superberezia da. Osa, daukazu, basoko ambientea superpolitia dela, hola ninfa del bosque, jarri zakezu zure burua. Eta gero daukazu lasaieko estenatokia baita, kriston bizta dauzkala. Johnny Walker, gorria netzako uste dela, okerrena soinu aldetik igual. Pizka rebotatu iteuta, hola. Ez da oso kluberoa, baina bueno. Beraz, atzokoan goizeko 7, gaur iritsi bazara goizeko 7, alaxe joango da zure rutina urrengo bi egun hauetan, gaur eta bihar? Ez dakit, gaur igual bai, gaur nere amak pintxatzeu, literal. Nor da zure ama? Okta. Begira, Aritzek ere ipatu du lehen, Aritzek ere esan du bere izena momentu batean. Nere DJ gustonoko honetako da. Berlingoa da ez da, edo ingurukoa? Estatu batutakoa da. Perfecto. Bai. Asmatu dugu, vale. Uste Chicagoko zonakoa dela, bai, hortikan, ez dakit. Bueno, Alai, zoragarri, laurpen ederra eta ze hausnarketa polita pandemiaren kontu horren egin duzuna, eta horrek zer pentsatu ematen du, beraz, oso interesgarria. Alai, jazta, orain mendik aurrera gozatzera. Ze pasa da autobusekin? Ez dugu komentatu, baina Alai etorri zaigu berandu zetera, autobusekin eta nahiko jaleoa edo nahiko naspila egon delako Bilbon. Gertatuan ez dakit, oso gutxi iristen naizean, eta ordu tapiko engatxo iten ez dakit. Eta gero hemen kanpone bai, kriston botelloi pila dago. Ni gaina uste alde oso handi bat itxin dutela, jendealen aldapan jartzezalako edaten, eta pixkat betetzen nahi da sarrerako aldea eta kristonko laiten nahi da, sartzeko baita. Bueno, pixkanak atorri, guzen izango gara, zuek etortzeko zain, Kobeta mendin gaude, Alai, eskerrik asko bihotz-bihotzez, ondo pasa, eta ikusiko dugu elkar hortik zehar. Bai, seguro. Alai iritsi da berandu, ez dago arazorik, eta hurrengo gonbidatua ere berandu iritsi da, ze bera ere autobusean igo da, Kobeta mendira, eta bere musika entzongo dugu segidan, berari paso eman aurretik, bera da Azuleja, eta Katxondo kanta entzongo dugu, Katxonda hobe esan da barkatu, Katxonda kanta, bera hemen gure setean hartu aurretik. Estaba cachonda, te vi. Estaba cachonda, te escribí. Y ahora estamos cachondos, los dos. Ay, Dios. No me mires, que me pongo colorada. Quiero un polvo de hadas. No me importa que no seamos nada, que acabe mañana, que acabe mañana. Qué calor hace aquí, vámonos.
Hauze, Azulejaren proposamena da, bere kanta entzun dugu Katxonda izeneko kanta, oraintxe bertan segundu batzuk 9 terdiak izateko, Bilbao BBK Liven jarraitzen dugu zuzenean, Kobeta Menditik 19. edizio honetan, eta ostiraleko gaurko jardunaldian gauza asko gertatu da dagoeneko, eta beste asko ere gertatuko dira. Horietako gehiengoa Kobeta Mendin gertatzen da, baina hortik aparte, Bilbo erdigunean ere kontzertu batzuk ospatzen dira, 3 egunetan, bereziak izeneko etiketapean datoz kontzertu horiek, eta han, con la pluma que llevas ahí puesta en tu pelo, ha sido movida complicada, ¿no? ¿O qué? Bueno, me ha ayudado mi estilista en Olmos y esto ha quedado impecable. Tal vez se caiga, pero es también la gracia de esta pluma tan frágil en mi cabeza. Vas genial. ¿Qué tal ha ido el concierto de esta tarde? Oh, ha sido increíble. La gente ha venido, se ha presentado, mucha gente ha hecho el esfuerzo, no solamente pasaban por ahí, sino que hicieron el esfuerzo por venir y estoy muy agradecida de que se hayan quedado y hayan bailado tanto y de que haya sido todo el mundo tan entusiasta conmigo. ¿Eres de quedarte luego, después de los conciertos, a saludar a la gente? Sí, por supuesto, sí. Hay gente, quiero decir, hay gente que le agobia y dice, mira, yo acabo de dar el concierto, necesito asumir todo lo que he hecho. No, tampoco hago tanto, colaboro con el mundo, mi granito de arena, pero vamos, no es ningún esfuerzo titánico. Yo te quería preguntar, claro, como tu rollo es bastante performativo, ¿exiges mucho al público? Me refiero, ¿tiene que participar el público en tu concierto o cómo suelen ser tus shows? Pues mira, muchas veces tengo la suerte de cautivar al público y eso es maravilloso y es una suerte y suele ser un concierto en el que han pagado exclusivamente para verme. Y luego está el milagro de que participen y conecten conmigo y eso no se lo exijo nunca a nadie, pero es una alegría cuando pasa y suele pasarme mucho afortunadamente. O sea, te siguen el rollo. Me siguen el rollo, sí. Como te hemos retado, o tú misma te has retado a hablar en euskera, intentaré decir tu nombre, a ver si lo acierto, Hayar Kaduri Budib. Oh, muy ¿no? bien, sí. Eres nacida en Rabat, Sí. vives en Madrid Ajá. y creas la música en tu casa, tienes tu estudio. ¿Cuál es tu sitio para crear música? Me he dado cuenta de que la llevo conmigo, pero la grabación la llevan mis amigos. Es decir, yo voy a donde están mis amigos y ahí grabo las canciones que tengo en mi cabeza o se hace alguna canción ahí de nuevo. Grabamos en un estudio que está en el Escorial, en Madrid, que se llama El Royal. Y está pues en diferentes formatos, pero siempre es El Royal porque están mis amigos ahí. Qué guay. Bueno, tu disco se llama Cringe, así como acrónimo. Es verdad que es un disco súper variopinto, tienes hasta un dubstep ahí, me refiero, es un disco súper ecléctico. Y te quería preguntar, bueno, es verdad que es un ejercicio, bueno, he leído que es un ejercicio un poco de enfoque hacia el cringe, hacia sentir cringe. Es verdad que ahora estamos en una era, sobre todo en redes, de como defender el anti-cringe, ¿no? Como de no avergonzarse, como pasaba en su día con los guilty pleasures, que dejaron de ser guilty y al final eran cosas que escuchábamos sin escondernos. ¿En qué momento estás tú con el cringe ahora mismo? ¿Sientes mucho cringe? ¿Sentías más antes? ¿Cómo estás ahora? Ahora mismo estoy con muchas ganas de vivir la vida que tuvo la suerte la gente de vivir cuando no crecían autoinspeccionándose constantemente y es el momento en el que estoy con el cringe. Hay cosas en las que no pienso cuando siento que tengo que vivir y no es el pensamiento último el cringe, sino el resultado de ganar una experiencia bonita y de ser yo misma y buscar la autenticidad. Y es quitarte peso de encima, ¿no? Sí, sí. Vivir la vida de esa manera sin cringe y sin autoanalizarte constantemente es ir más ligera por la vida, ¿no? Sí, y después están los pormenores que son una cosa que pesan incluso más. Entonces me he dado cuenta también de que lo brutal y lo grotesco es más aparente y no me avergüenza tanto como mis sutilezas y esas las llevo conmigo y las curo lentamente. Bueno, hay cosas que no se curan, simplemente uno las acepta y ya. También. Además, la gente que siente cringe por otras personas normalmente se cree superior. Hay como un punto de superioridad intelectual y al final es gente que está peor, ¿no? Es gente que sufre más y gente que tiene un hándicap para vivir, ¿no? Que es sentir cringe por todo, porque alguien que siente cringe por alguien o por algo normalmente siente cringe por sí mismo, ¿no? Sí. Lehen justo, hitz egin dugu elkarrizketa prestatzerako garaian bildu gara Julen, Sara eta Iruok, eta hitz egin dugu hor termino baten inguruan hiperperformatiboaren terminoa zuk aipatu duzu ja Julen, performance oso presente dagoela Azulejaren proposamenean. ¿Cómo definiríamos la hiperperformatividad
como concepto, porque sabemos que mezclas eso, pues humor, música, evidentemente, bailas, hay muchas cosas ahí mezcladas en tu proyecto. ¿Te sientes, no sé, cómoda dentro de esa etiqueta de hiperperformer? Qué complicado decir eso. Me siento cómoda con la etiqueta de artista y todo lo que venga después es un bonito complemento y no me molesta ninguna etiqueta. Y ahora mismo es verdad que mi proyecto tiene un montón de complementos y que tal vez merezca ese nombre, pero no me molesta el quita y pon de los nombres que se me pongan. Está bien. De todos esos complementos que dices, ¿cómo los vas ordenando para darle sentido a tu proyecto? ¿Y cuál es a lo mejor tu favorito? Porque entiendo que ahí entran visuales, entra la vestimenta, entra la música, entrarán tus amigos a lo mejor también, el escenario. Pues lo primero de todo es la música y después me gusta mucho también evidentemente el baile y entran ahí mis bailarines y también entra un presente continuo en cosas que me gustan. Por ejemplo, cada vez que viajo a un lugar, antes de empezar a recitar, antes de empezar a cantar, recito un poema. Y eso hago. Si tuvieses todo el presupuesto del mundo, ¿qué tipo de show harías? Así, ¿qué fantasías subirías al escenario? No hay límite de dinero, ni de logística. Sería muy variado y habrían... Oh, Dios mío. Aquí haciendo un brainstorming ahora. Oh, me encantaría hacer todo tipo de paracaidismos y me gustaría como contratar de repente a Penélope Cruz para que aparezca un segundo y mire a cámara y desaparezca. Genial. Y se funda todo el dinero en la mirada de Penélope Cruz. Lo veo, bien invertido, ¿eh? Sí, todo hay que decir. Has hablado mucho de tus amigos a la hora de hacer música y tal, pero también en tu lista de contactos hay gente con nombre muy establecido. Hemos leído, has trabajado con Ralphie Chu, o conoces a Ralphie Chu por lo menos, o has tenido relación. Muy guapo. Bueno, Rosalía te ha mencionado. Guapísima. Estás ahí súper bien rodeada, Azuleja. Yo estoy muy contenta de poder coincidir en el espacio-tiempo con grandes artistas como Rosalía y es para mí un gusto. ¿A día de hoy qué te inspira a ti? ¿O quién te inspira? A día de hoy me inspira toda la generación del 27 que ha pasado por nuestra vida, que ha pasado por nuestro país. Me inspira muy recientemente un coetáneo mío que es Mario Obrero, es un poeta de Getafe. Me inspiran mis amigos profundamente, me inspira The 1975, me inspira Prince, me inspira la vida. Todo es bastante inspirador, me inspira las ganas de juventud que tienen muchas personas y me inspira... lo que no me inspira es el brain rot en el que estamos viviendo rodeados y que no nos impide avanzar como juventud. Eso es una lástima, que se nos paralice así. ¿Te inspira la lluvia? Me inspira mucho. Pues estás en el sitio adecuado. El País Vasco, en eso... Pero te has librado del concierto, por lo menos justo en el concierto, en el tuyo, no ha llovido. No, hacía un sol espléndido. Qué guay. Bueno, entzungo dugu Azulejaren kanta, CRINGE edo Cringe izenekoa osorik jarriko dugu segidan. Eta Azuleja, muchas gracias, mucha suerte. Queremos ya nuevas canciones, nuevos vídeos. Queremos a Penélope Cruz en tu videoclip, en tus movidas. Y a ver si llega todo eso pronto, ¿vale? Yo lo espero, yo también. Espero que pronto pase y mientras tanto ha sido muy agradable hablar con vosotros. Igualmente. Buenísimas noches y disfrutad mucho del día de hoy. Si estáis en el festival, aunque no creo que estuvieseis escuchando, bueno, buenas noches a quien me esté escuchando, a quien nos esté escuchando. Buenas noches, Bilbo. Esperemos que haya alguien ahí al otro lado, ¿eh? Esperemos. Es que ricasco. Es que ricasco. Don't come knocking at my door. Oh my God. Who's this? It has no power over me. Are you talking to me? No, I will not abandon you. Oh my God, the voices again. Oh my God, the voices.
me come. I've got boys. Too many boys. You gotta know they're from. Will I ever fuck anyone? Will anyone wanna fuck me? Will I ever fuck anyone? Will it make me go Cancun? Will I ever fuck anyone? Will anyone wanna fuck me? Will I ever fuck anyone? Will it make me go? Will I ever fuck anyone? Will anyone wanna fuck me? Will I ever fuck anyone? We're over. Gaztea, Bilbao BBK Live jaialdia. Oraintxe bertan 18 minutu gaueko 10 izateko Gaztea ari zara entzuten Gaztea irratia eta YouTubeen Gaztearen profila jartzen baduzu ere, hemen gertatzen den guztia ikusteko aukera izango duzu Kobetamendin. Gure saio berezek ematen gabiltzalako egunero 4 orduko saio, arratsaldeko 6etan hasi eta gaueko 10 arte, atzo hasi ginen, gaur beste hainbeste, eta bihar beste 4 orduko saioa eskainiko dugu 6 lagunez osatu dugun lantalde honen eskutik. Bueno, gure gaurko saioa arematatzeko gonbidaturik onena dugu gurekin zetea. Kontzertu eskaini du, egon gara kontzertu ikusten arratsaldean eta begiak piztu egin zaizkigu, diz jarri dira gure begiak eta batez ere dantzan egiteko gogoa sartu zaigu bere konpainian. Gurekin da gaurko erematerako Julieta, arratsaldeon, bona tarda. Totalmente de acuerdo con todo lo que has dicho. O sea, wow. Todo perfecto. Me ha encantado. Qué lindo, estás? qué lindo. Muy bien, muy contenta de estar aquí, la verdad, estoy en una nube ahora mismo, o sea. Has actuado a la tarde en el segundo escenario, un bolo con bailarinas, con escenografía, la un cosa está muy... árbol. Un árbol y El estás diciendo, árbol. eso es un árbol. o sea, Nos ha llamado la atención ese detalle. Sí. ¿Viene dentro de tu concepto o cómo has casado todo ese mundo? A ver, yo empecé el tour y dije a mi equipo, yo quiero un árbol, o sea, no sé cómo lo tenemos que hacer, pero yo un árbol lo quiero en el escenario. Único requisito. Literalmente, o sea, estaba con eso entre ceja y ceja. Y nada, ¿no? Lo construimos con unas escenógrafas de ahí de Cataluña que son súper guays, se llaman las hermanas Castells. Y súper bonito. Bueno, al final es como una representación del disco de una manera más teatral, ¿no? En el escenario, entonces como era para mí muy importante. Yo quería subirme a un árbol, era como mi Tremendo must. camión que habrás tenido que traer para meter eso. Ni te cuento la liada que me lleva a llevar este árbol. Oye, pero nada, árbol igual. y ventiladores también, 2 ventiladores. Sí, dependencia para esa emocional. melenita. Tengo dependencia emocional a los ventiladores y a los árboles. Esa es mi vida. ¿El árbol se desmonta o no? Es que... Sí, o sea, Vale. llevamos como el tronco Vale. y luego las branquetas, ¿cómo se llama? Las ramitas. Las ramas. Que las vamos enganchando. A veces se enganchan mejor que otras, a veces me ponen las ramas ahí en la cara y es como complicado. Pero bueno, no, que ha quedado muy, muy lindo, estoy súper contenta y muy chulo. Bueno, hoy es 11 de julio, en 8 días estás con Aitana, abriéndole en Sí. Barcelona. No sé, ¿cómo estás con eso? Pues súper contenta, la verdad que estoy intentando vivir bastante el día a día, ¿no? Porque, bueno, llevamos una semana que, no sé, ayer estamos como moviéndonos un montón, mañana vamos a Galicia, tengo muchas cosas, entonces como estoy intentando vivir al día a día al máximo, pero sí que es verdad que eso está ahí, ¿no? O sea, es un reto súper chulo y, bueno, a mí me encantan los retos y creo que será un concierto muy, muy bonito. Yo súper agradecida a Aitana por confiar en mí, ¿no? Y apostar por mi proyecto, que es algo muy, muy, muy lindo. Y pues con muchas ganas, la verdad. Te da mucho la turra por WhatsApp. Oye, Julieta, prepara esto, lo otro, tal. No. Es que no vas al día, ponte las pilas. No, que va, tengo que decir que
que han sido súper lindos conmigo, su equipo, porque es como que me han querido dar como mi espacio súper bien y no ha sido como en plan, mira, telonera y ya, ¿no? Que vas. Y como desde el principio me dijeron, queremos que luzcas tu show, que lo disfrutes, te mereces ese espacio. Y la verdad que sí, bueno, ella también va súper liada con su show, porque bueno, yo he visto alguna cosilla y está spoiler. increíble, o sea, es muy, muy, muy guay. Y la tía es que se lo curra un montón y es una jefa. ¿Y para cuándo la colabo? Bueno, ojalá Porque algún hemos día, leído yo un la mensaje manifiesto. de Catalan Dream, las Sí. camisetas, el merch, es algo que os une. ¿Qué engloba el concepto del sueño catalán? No sé, yo creo que al final es pues hacer, bueno, para mí el sentido que tiene, que para cual yo siempre pienso, ¿no? Cada uno toma el concepto como lo quiere tomar. Para mí personalmente es haber hecho pues eso, ¿no? Como pop, disfrutar de la música en catalán, llegar a más gente haciendo música en catalán, no sé, para mí estar hoy aquí en Bilbo, es que la gente se cantara todo, que estuvieran disfrutando, para mí es algo como súper bonito, ¿no? Cuidar la lengua y que se viva de esa manera, la cultura también. Para mí eso es un sueño, ¿no? Entonces para mí ese es el sueño catalán. Garbi dago urte askotako lana dagoela Julietaren proposamenean, ze esan dugu musika egiten du, dantzan egiten du, hor kontzeptu asko nahazten dira, mundu asko nahazten dira, eta hori gurutzatu eta ondo taularatzea gauza konplexua da. ¿Cuántos años de trabajo tienes a tus espaldas para conseguir un show de este calibre? Porque estaba comentando en euskera que hay mucho trabajo, mucho sudor de hay que cantar, hay que hacer música, hay que bailar, hay que demostrar mucho y son muchos años, supongo. Y eres muy joven. Sí, sí, o sea, es una locura. La gente como que no sabe lo que es, pero realmente es una preparación mental, física, vocal, súper fuerte, súper exigente. El show de este año además es de todos los que... Bueno, yo llevo 3 giras, bueno, más o menos 2, 3 giras y esta es como la más exigente, lo noto mucho, ¿no? Encima del escenario, los tempos que llevas fuera de la gira, ¿no? Porque antes yo quizá pues era más loquita y era como, ay, mira, pues hago un show y el día siguiente tengo otro, pero me da igual, me lío, ¿no? Este año es como, el show requiere muchísima más exigencia, muchos más ensayos, son un montón de horas. Pero bueno, yo realmente he aprendido encima del escenario, o sea, es que yo no tuve tiempo tampoco de reacción, de decir, venga, voy a estar un año ensayando. No, o sea, yo es que en el escenario he aprendido un montón, yo estoy muy atenta siempre a todo lo que hago, mis bailarinas igual, las bailarinas que llevo con ellas desde el principio, ellas han aprendido un montón y yo lo noto un montón en ellas también. Y es algo que aprendes tablas, o sea, tablas. Tú tienes 23 años, ¿no? Si no me equivoco. Bueno, acabo de hacer 24 ya. Acabas de hacer 24. Sí. Claro, pues eres muy joven, ¿no? Pero ¿en qué momento coges y dices a la música a full? Porque quiero decir, pues supongo que 18 terminas bachiller o lo que hayas hecho y ahí hay un periodo que dices... O me meto a estudiar algo y me voy a meter en una oficina o digo, venga, ya está, me cojo con la música a tope. Pues mira, yo cogí el camino de estudiar. Bueno, yo estudié Ingeniería de Sistemas Audiovisuales, a Telecos, que no tiene nada que ver. Yo me metí en la carrera porque bueno, al final, pues mira, me gustaban un montón las mates, la física, siempre lo que me había gustado. Evidentemente la música era algo que estaba ahí en mi vida desde hacía un montón de años. Pero bueno, nunca me había planteado como mi profesión, ¿no? Era algo como muy, muy pasional para mí, que a día de hoy es algo que me encanta mantener y que al final te vas profesionalizando y bueno, es otra manera de relacionarte con la música, ¿no? Pero hay esa relación como súper fuerte con la música desde que soy súper pequeña. Y nada, fue, no sé, como a segundo de carrera, que eso, tenía exámenes, tenía un show ya en la Sala Apolo, que en Barcelona es muy mítica esa sala. Y fue como, bueno, prefiero marcarme un buen show con lo que pueda, apañándome como pueda. Y ahí pues dije, bueno, la carrera de momento aparcada. Luego, yo qué sé, quizá algún día vuelvo, no sé. Ya hemos dicho que hemos seguido tu show de hoy y hay una cosa que haces muy de diva que me encanta y es cuando has salido, miras con la mirada hacia un lado y hacia otro, como, ya sabes, como hacia los diagonales. Desafiante, ¿no? Eso. Claro. ¿Eso de quién has aprendido? Me encanta. ¿O te sale natural? Es que, Referencias. o sea, yo es que cuando me pongo en escenario, ¡pum!, ¿sabes? O sea, de repente se me giran las tuercas. Sí, no sé, es que yo siento como una conexión también muy, muy especial con el público. Soy muy, muy reactiva, ¿no?, al público. Entonces, por ejemplo, hoy era muy guay, era muy lindo el público. Y no sé, como de chula, ¿no? También es divertido. Sí, claro. No, pero es como que... No, me lo paso. Yo es que me río un montón en los shows, me lo paso súper bien y ya te digo, es que es de disfrutona, ¿no? Al final. ¿Vas a ver algo hoy o tienes pensado algún itinerario o tienes algún plan? A ver, me han aquí? puesto toque de queda porque mañana tengo show, entonces no me puedo liar mucho. Pero sí, voy a ir a ver a Maya, evidentemente, Raye también.
Rusowski también quiero intentar ir a verle, pero no, creo como que ya no me da el tiempo. Voy a intentar hacer lo que pueda, puzzle. Y hay otro sueño catalán, hoy Bad Gyal actúa en Bilbao. Ya sé que son horas un poco complicadas para ti. ¿Tienes relación con ella? Bueno, no, con ella directamente no, o sea, la he conocido y tal, pero tampoco, bueno, con su hermana más. Claro, con sí, música tenéis un tema. Sí, con Irma, sí. Y con su madre también, como que hay muy buen rollo y tal. Pero no, ella sí como, sí, no, pero bueno, yo la admiro un montón, yo soy fan de ella desde que tengo como 15 años, o sea, que la amo. Bueno, entzungo dugu Julietaren kanta bat, Lokura izeneko entzungo dugu. Y Julieta, mucha suerte, que vaya bien Muchas el show con gracias. Aitana, de telonera, y a ver si llegan más canciones, te seguiremos muy de cerca y ven más de visita a Euskal Herria, ¿vale? Es que ricasco. Un besazo. Eta hau da Julietaren proposamena gure BBK Lifeko saio berezian, 10 minutu 10 izateko eta hau duzue Lokura izenekoa. Me'n recordo de tu només quan tanco els ulls, ballant sota les llums, els nostres cossos junts. Vull tornar una altra vegada a la nit en què ens vam conèixer. Jo portava una hoodie blava picar l'esquena. Baby, tens una locura, t'ho dic de veritat. Et mira el cor se m'atura i em quedo a la meitat. Jo que anava tan de dura i no sé què m'ha passat. Baby, tens una locura, t'ho dic de veritat. Baixes per amb flors a les mans, torno cap a casa. No sé si ara estàs més feliç ni amb qui vas a dormir, però avui m'has escrit dient que has pensat en mi. No sé si vas saber com em va, si ja t'he oblidat, però jo no t'he oblidat. Per què? Baby, tens una locura, t'ho dic de veritat. Et miro el cor se m'atura i em quedo a la meitat. Jo que anava tan de dura i no sé què m'ha passat. Baby, tens una locura, t'ho dic de veritat. Baixes per amb flors a les mans, torno cap a casa. Crec que n'anàvem, eren tan macos però ara em fan plorar. Bilbao BBK Live jaialdia, Gaztean, irratian eta YouTubeen.
Sal del Kotxe taldeko lagunak dira, lehen izan dira, gure saio berezian aurreko txandan, euren kontzertu ostean, eta hau da Herriko Plaza izeneko kanta. Eta gure Herriko Plaza ontatik, gure Kobetamendiko gure txoko ontatik, agurtuko gara, hementxe ditugu ja 10, eta iritsi da gure saio hau despeditzeko unea. Haze gaua dugun aurretik urrengo ordu hauetan, ze laster amai hasiko da gaueko 10etan saio amaitu orduko kontzertu eskaintzen, eta gaurasiago Ray kartelburua eta segidan Bat Gial ere bai, bere show ikusgarri horrekin. Bueno, besterik ez, bihar arratsaldeko 6etan jarraituko dugu saio bereziarekin, eta hemen izango dira Alain, Maite eta Andrea. Eta ondoren segidan, gu hiruok beste 10 arteko bidea egiteko. Gu hiruok ez? Nik kalengo dut. Pena Jule, Bai, bihar ezin ez etorri. Vale. Gauza garrantzitsu bat egin behar dut Bartzelonan. Hori izango dut. Zure harima izango dugu hemendik bueltaka, pentsatuko dugu nola, baina ea lortzen dugun Julen presente izatea biharko saio berezian. Eskerrik asko Julen Idigoraz. Zue mila esker, oso gustora egon nahi. Ekipazo bat izen gare. Obazu. Bueno, txarto guk esatia, baina bueno. Bai, bihar Sara Alonso bueltan izango da, Sara. Eta bihar Ibon Fernandez ere. Noski, bagoaz ja segidan amaia ikustera eta zoi utzeko zaituztegu beste kanta batekin, azkeneko kanta batekin, eta hemen abiltemura pixkate egiten kanta hau hori jartzeko, eta badakigu hemen playari ematean pareko mundu guztia dantzan hasiko dela, ze hau da lagunok Bat Gialen azken hita Dame izeneko. Hau entzungo dugu eta bihar 6etan Gaztean, hemengo guztia, BBK Live-eko guztia kontatzen jarraituko dugu irratian eta YouTubeen. Muxo handi bat. Aio. Él usa el arma con intención, me cambia de posición. Le gusta que me ponga violenta. Mételo preso en esta prisión, que yo aguanto la presión. Vamos a otro que el primero no cuenta. A mí me gusta lo que inventa. Propietario, tú no pagas renta. No, cualquier tigre no entra. Pero tú rompiste, quitaste el seguro a la puerta. El baby que tengo en el sexo es especialista. Me lo entra, lo siento. Dame el ritmo de la pista, dame el ritmo de la pista. Te dio, coronó, con la boca al tanguita me quitó. Más artista que yo, me puso a cantar, el micro a agarrar y ahora estoy envuelta. Reina, no, princesita, escúpeme en la boquita. Qué linda carita, más linda tiene la... Ya, a mí me gusta lo que inventa. Propietario, tú no pagas renta. No, cualquier tigre no entra. Pero tú rompiste, quitaste el seguro a la puerta. El baby que tengo en el sexo es especialista. Me lo entra, lo siento. Pa' ese tamaño estoy lista. Dame el ritmo de la pista. Dame el ritmo de la pista. Gaueko 10 dira. Gaztea.